Arrasti honen hori, Laurak eta 2 minutu direnean eta denok poliki jasartzen baldin bagera, hasiko gara martxoaren osoko bilkura honekin, eta lehenik eta bin iragarki bat idazkari jauna, Oier Iturralde zinegotzia lan arrazoia direla eta pixkat berandu etorriko dela esan diate, eta justifikatzeko ez dagoela oraintxe bertan, eta etorri arte nolabait. Hausokide gurekin dauden hausokide guztientzako ere iragarki bat, zuen eskutadeko zue, bueno, tienen a su disposición aquellos vecinos. Eskura daukazue, behar baduzue, interpretazio zerbitzua. Euskara gaztelania, gaztelania euskara, eta horretarako dituzue gailuak atetik sartzean eskuinetara. Zerrendarekin 38. puntuarekin hain zuzen. Getxoko udalbatzak 2017ko otsailaren 22an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Inork ez du iradokizunik edo aldaketarik eskatu beraz, eta inork ez baldin badu ezer esaten honetxitzat eman dezakegu, bai? Honetxita beraz, urrengora pasatzen gara, alkatetxaren esparruan 39. puntua, bozeramaileen batzordearen akordiaren berri ematea, martxoaren 21 arraza diskriminazioarekin aurkako nazioarteko eguna. Idazkari jauna. Adierazpen horren adino. Nazio Batuen Batzar Nagusiak martxoaren 21an ospatzen du arrazakeriaren eta xenofobiaren kontrako nazioarteko eguna. Eta estatukidei eskatzen die ekintza planak abiarazi ditzaten arrazakeria eta apartheida ezabatzeko. Martxoaren 21ak gogorarazten digu edonolako arraza diskriminazioa ezabatu beharra dagoela. Eta bereziki garrantzitsua gertatzen da gizarte guztietan oraindik jarraitzen eta irauten duten xenofobia mota sotilez gain beste xenofobia adierazpen kezkagarriak azeleratu direlako gobernuek, gizarte erakundek, alderdi politikoek eta beste hainbat eragilek sustatuta. Horiek xenofobia eredu instituzionalizatuak bihurtu daitezke eta ondorioz diskriminazioa ekarri dezakete. Getxoko udaletik aditzera eman nahi dugu, konpromiso hartu dugula, dauden prozedura eta mekanismo guztiak sustatu eta abian jartzeko xenofobia eta diskriminazio ereduak sotilak eta agerikoak ala esan beste sustatu nahi dituzten proposamen politiko eta diskurtsoak ahultzeko. Adierazpen eta diskurtso horiek ez dira gure izenean egingo. Ez eta erakundeen izenean ere. Ikusirik politika xenofoboek zenbateraino egin duten aurrera Europan eta mundu mailan, berretzi nahi dugu gure konpromisoa. Hotz, impunitate dinamikak galaraztearena baiezko demokratiko eta irmo baten bidez. Ez daitezen gobernura iritzi. Giza eskubideek lehentasuna dute. Eta eskuratu ditugun gobernu moldek barne hartu behar dituzte. Horretarako beharrezkoa da erakundek irmoki uko egin diezaietela xenofobiari eta arrazakeriari. Getxoko udala konpromiso sendo hauek hartu ditu. Arrazakeria eta xenofobia prebenitu eta ezabatzeko politika publikoak naiz gizarte estrategiak bultzatzea. Azpimarratzea zein ekarpen egin dizkieten etorkinek ekonomia, gizarte eta kulturari, eta Euskadiko biztanle guztien sustapen sozial, ekonomiko eta kulturalerako aukerak indartzea. Edapen eta sensibilizazio ekintza naiz estrategiak aktibatzea kulturartekotasunaren aldeko eta arrazakeriaren aurkako jarrerak sustatzeko, estrategiak sendotuta zurrumurren aurkako estrategia esaterako eta hezkuntzari arreta berezi eskainita formalari zein esformalari. Etika publikoa sustatzea zeinak herritarrak kontzientziatuko dituen eta edozein arrazakeria edo xenofobia azterna ezabatuko duen. Migrazio eta asilo politikak garatzearen alde egitea, migratzaileei buruzko ikuspegi instrumentalaz araindiko politikak zeinak asilo eskubideak sustatu, Europan sartzeko bide seguru eta legalak gaitu eta migratzaileen naiz errefuxiatu guztien inklusioa sustatzen duten haien eskubide guztiak aintzat hartuta. Inork ez baldin badu eskatzen urrengora pasatuko ginateke beraz, 40. punturen zuzen, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuaren esparruan, guk udaltaldeko ordezko bozeramailea aldatu dela jakinaraztea. Batzordearen proposamena da, jakitun geratzea Enrique Olaso García jauna, guk udaltaldeko zinegotzia bozeramaile ordezkoa izango dela.
Inork ez baldin badu eskatzen, urrengoa pasatzen gera, 41. puntuan hain zuzen, Puerto Deportivo Labragetxo S.A. enpresako administrazio kontseiluan udala ordezkatuko duten beste 3 udalkide izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, urrengo udalkideak ordezkari izendatzea, jakitera. Álvaro González Pérez jauna, Ivon Rodríguez Larrina jauna eta Teresa Escalante Reina Andrea. Getxo udalaren ordea Puerto Deportivo Labragetxo S.A. enpresako administrazio kontseiluan egin dezaten. Inork ez baldin badu eskatzen, bosketara pasatuko ginateke, bai, Susana Andoio, zurea da hitza. Buenas tardes. Arratsaldeon guztioi. Guk aurka bozkatzearen erabaki hori arrazoitu nahiko genuke. Orain dela denbora gutxi, erabaki behar izan genuen, martxoaren 8ko adierazpena babesten genuen edo ez. Orduan, hemen dauden talde politiko askok erabaki zuten zenbait konpromiso aurkeztu. Baina dirudienez horiek ez dira betearaziko. Lehenengo puntuan, esaten zen, berdina izatea emakume eta gizonezkoen arteko ordezkaritza. Horrela, 140ko ordezkaritza bermatu nahi zen. El Puerto Deportivo Administrazio Kontseiluaren barnean 8 kide zeuden eta orain arte emakume bat baino ez zegoen. Beraz, talde politikoek egiten duten proposamena, sozialistek egindakoa izan ezik, beti izaten da bera eta emakume bakarra egoten da. Ez zaigu egokia iruditzen eta horregatik bozkatuko dugu aurka. Era bosketara pasatuko ginateke, proposamenaren alde, Jeltzaleak EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos kontra, barkatu? Ez duzu zer esan. Kontra, guk getxo, abstentzioak, Ciudadanos. Beraz, honetzita geratzen da proposamena. Ogasuna kontuak ekonomia sustapena gisa baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruaren barruan, 42. puntuan nahi zuzen, 314/2017 zenbakidun dekretuaren berri ematea, udalaren 2016ko aurrekontu orokorraren likidazioa onestea. Ignacio Uriarte, zurea da hitza. Arratsaldeon, arratsaldeon guztioi. 2016 aurrekontuaren 83%a betetzea lortu da. 126,5 milioi euroren baliokia. Betetze maila hori oso egokitzat jotzen dut. Hasierako aurrekontu bateratua 94,2 milioi eurokoa zen eta 75.000ko superabita horrek ikusten zuen. Aurrekontuan jasotako gastu kontsolidatuei dagokienez, aldi berean, udalgastu eta inbertsioetarako emandako zenbatekoa 126 milioi eurotik gorakoa izan zen. Lehenagoko urtetan finantzatutako partidak 2016 ekitaldian erantzi zirenak. Eta iaz, aurrerazpenaren kontura izandako finantzazio berriak batuta. Taletik, diru sarrerei dagokionez, aurrekontuan sartutakoaren eta egindakoaren artean izandako aldea, ustez ia ez da existitu. Eta 189,40 izan baita. 2016 diru sarrerak 94 milioi euro ingurukoak izan dira, eta udalkutxaren 3,6 milioiko doikuntza zurgatu eta gero. Borontzazko diru bilketaren eraginkortasuna 93,83 ia 84 izan da. Eta goranzko joera finkatuz jarretzen du, helburu batekin. Helburu bakar batekin, betearazteko bidera alik eta espediente kopuru txikina helaraztea. Además, durante el 2016, el Ayuntamiento de Getxo... 2016an zehar, Getxoko udalak ez zuen inoren finantzaketarik behar izan, ez eta lursail edo ondasunik saldu behar finantzatzeko. Aldiz, aurre ikusitako amortizazio planarekin jarraitu zuen. Hala, iazko abenduaren 31an amortizatu beharreko kredituen zenbatekoa 18,4 milioi eurokoa zen. Aurre ikusita dago zenbateko hori gutxitzen jongo dela erritmo zerbait handiagoan, urteko 3 milioi batez beste. Inoren finantzaketagatik, udalerriak 930 euro ordaindu ditu interesetan 2016an, urte osoan.
kopuru horri ekartzen zaizkio interesetan sartutako dirua. Hain zuzen ere, 279.700 eta 71. Udal diru zaintzan erabilgarri zeuden funts likidoetako 57,3 milioiek emandako interesak. Kopuru horretatik, 10 milioi baino zertxobait gehiago, erabil daiteke udal inbertsio berriak egiteko. Horiek egin daitezke etxe bizitzan, hiriko zirkulazioa hobeto antolatzeko, ekipamenduak hobetzeko, eta bar. Hau da, egoki jotzen den horretan inbertituko da, eta hori da nik esan nahi nuena. Paula Amieba? Bai, eskerrik asko elkatea. Arratsaldeon guztioi, guken esan nahi genuen, Inaziok aipatu duen hobekuntza horren barruan, hobetzeko aldea dagoela. Izan ere 2016ko handitze horretan ikus daiteke, gobernu taldea soilik dela gai kredituen bi eren kudeatzeko. Ekitaldi honetako datuak, azkenengo 4 urteotako datuen oso antzekoak dira. Kredituak gehitu dira eta zenbait aldaketa egin dira. Gutxi gora bera, 53 milioikoak. Horrez gain, egikaritu gabeko beste zenbateko batzuk ere daude eta horiek beste ekitaldira pasatzen dira. Hori, baliabide ekonomikoei dagokienez, emaitzen inguruan ez daukagu asko esateko. Gobernu taldeak ez dituelako horiek kuantifikatzen. Ezta lortu nahi dituen emaitzak ere. Beraz, ezin ditugu emaitzak egiaztatu. Helburuak betetzearen menpe egongo bagina, udal gobernuak dimititu beharko luke. Beraz, guk egin dezakeguna da zentzuratu. Eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldeon guztioi. Niri beti bezala gustatzen zait errealista izatea eta esatea zertan gastatu dugun dirua bukatu berri den urte horretan. Lehenik eta behin Inazio ahaztu duzu aurrekontu hori EH Bildurekin sinatutako akordioaren emaitza izan zela. Ez dakit zein izan den zehazki EH Bilduren jarrera, baina horrela PNV-ek arnasa hartu ahal izan zuen. Eta hori oso garrantzitsua da orain esango dudanagatik. Ezin dut esan duzuna partekatu. Ez kontuei esan duzun hori. Esan duzu aurrekontuaren 83,5 gastatu dela. Eta bai, hori horrela izan daiteke, apirilean esan nuen bezala, hasierako aurrekontu horretan, 86,6 langiletan eta gastu korronteetan gastatzen zela. Eta hori apirilean izan zen. Beraz, argi dago 85 hori gastatu ahal dela. Soilik gastatzen dela udalak goizero arrankatzeko. Horrez gain, kreditu gehigarri asko ezarri ziren, ematen zuen horrekin berrikuntza lortuko genuela, baina hori ez da bete. Pasaden urtean, 50,5 milioi zenituzten diru zaintzan. Horrela, kreditu gehigarrietarako dirua zenuten, eta horrela udalerria hobetuko zenutela esan zenuten. Eta orain 3,4 milioi euro gutxiago dituzue. Soilik geratzen zaizkizue 57 milioi. Zuk 14 murrizten dituzu, baina pasaden urtean esan zenuen 18 zeudela bakarrik. Pasaden urtean 18 zenituen eta orain 14 dituzu. Beraz, soilik 4 milioi gastatu dira. Hau da, pertsiana igotzeko erabili dira. Hori oso ondo egiazta daiteke. Izan ere, kalera irten gaitezke eta bertan zer den ikus dezakegu. Paseatzen badugu, ikus dezakegu gauza asko ez dituzula kontatzen. Ez duzu esan edo ez duzu esan nahi, aurrekontu hitzarmenean zergak igo zirela. Oroar, 0,75. Horrez gain, egoitzako tasak 4 igo ziren eta 1,33 musikaskolako tasak. Eta hori da herritarrek igertzen dutena zergak ordaintzen dituztenean. Horrez gain, 37.000 euro gehiago bildu dira eta askoz gehiago lortu da zergak eta tasak igotzean. Beraz, galdera da, zergatik igotzen ditugu zergak IPCA orduan basua bazen, esan zenuten, hemengo beharrak ase behar zirela eta zerbitzu eta prestazio berriak eman behar zirela EH Bildurekin batera, esan zenuten, tasak igoko zirela eta horrela diru laguntzak emango zirela
hain zuzen ere 150 milioi eurokoak OHZ ordaintzeko. Ez hori bakarrik, EH Bildurekin hitzartu duzue katastrazoa. Horrela, auzorik 1.000-enak zigortu dituzue, adibidez, Portu Zaharra. Izan ere, bertan 12,8ko igoera egonda. Horrez gain, etxe bizitza utzen errolda egingo zenutela esan zenuten. Eta igogailu bat egingo zenutela Portu Zaharrean. Edo parte hartzeko prozesu bat ezarriko zenutela. Baina hori ere ez da egin. Leihotik begiratzen baduzu, kalera irtetzen bazara, ikus dezakegu, hau ez dela egin. Tasak igotzen dituzten, asko, esan dudan bezala, 0,65, eta hori islatzen da, esan dudan bezala, herritarrengan. Ez dira, zergak igo, behar, zertarako nahi ditugu zergak igo, izan ere, diru zaintzako soberakina daukagu, hain zuzen ere, 57 milioi eurokoa. Ez da, beharrezkoa zergak igotzea. Dirua herritarren poltsikoetan egon behar da, eta ez alkatearen esku banku gizon bezala jokatzeko. Horrela finantzatzen ari da, plastikozko edukiontzien ezarpena. Horiek ez dira irisgarriak, zikinak dira, eta gainera aparkalekuko lursail asko okupatzen dituzte. Horrez gain, ateko sistema bat ezartzen ari zarete. Oso zikina da, eta atzera pauso bat da. Horrela, diru horrekin, desbideratze ekonomiko asko ordaintzen ari dira. Getxo antzokia, eta bar. Horrela, gure dirua sautzen ari da, eta obra handiak egiten ari dira, baina horrekin ez gaude ados. Horrela, eredu horrekin PNV-ren eredua sustatzen duzue, eta Santa Eugenia plazan zenbait karpa jarri nahi dituzue. Nagusien etxeko pertsonak lekuz aldatu dira, eraikin hori bertan behera usteko. Horrez gain, konstituzioaren aurkako plusbalia bat onartu da eta laguntzak onartu dira etako presoen familientzat. Maitzen 5 minutuak gainditu dituzu. Zigo lego, bai. Bale, mi esker. Norbaitek? Santiago Zain? Eskerrik asko alkateena. Bueno, como ya... Orain dela hilabete batzuk esan nuen bezala, azkenengo aurrekontu egikaritzean esan genuen bezala, zorionak, Uriarte jauna, Ogasuneko zinegotzia. Esan beharra dagoelako aurre ikuspenak gainditu direlako diru sarrerei dagokienez. Kontuan hartuta aurre ikusitako diru sarrerak eta udalak aitortutako diru sarrerak oso ondo dago. Beraz, zorionak. Hori esaten dut, zerga zuzenetan, ondasun higiezinen gaineko zerga, 0,52ko igoera egon dela diru sarrerei dagokienez, edo aitortutakoa behintzat. Plusbaliak 2 baino gehiago igo dira. Eta 16,50ko igoera eginda. Aitortutako diru sarreren kopurua 0,5 igo da, eta puntu honetara helduta, Uriarte jauna, esan beharra dago, esan genuen hiri izaerako ondasunen zerga jaitsi behar zela, eta gehien zutenek gehiago ordaindu behar zutela. Hau da, progresiboagoa izatea nahi genuen. Baina ostiko bat eman zeniguten, eta esan zenuten ez zenutela hori nahi. Beraz, beti izan dugun gauza bera daukagu. Berriz ere kargatzen dugu karga fiskal hori klase ertaineko pertsonengan. Alderdi Popularreko ordezkariak esan duen bezala, herritarrek ez dute ordaindu nahi eta badakite behar dutena baino askoz gehiago ordaintzen ari direla. Baina udalak aitortutako diru sarrerak ikusteko, ikus daiteke aurre ikusten zenutena baino gehiago eskuratu duzuela, beraz egoera hobea da. Horrez gain, zeharkako zergei dagokienez, aitortutako diru sarrerak 0,83 igo dira. Beraz, berriz ere, irabazi dugu. Beste tasa eta zerga batzuei dagokienez, 0,9 igo dira. Beraz, zorionak, dirua biltzeko gaitasun handia daukazue.
Eta hori kontuan hartu beharko genuke. Horrez gain, ezin dizugu gauza denetan zorionak esan. Gainera, etxerako lanak jarriko dizkizugu urrengo ikasturterako. Izan ere, gauza batzuk zuzentzea gustatuko litzaiguke. Horiek helaraziko dizkizugu orain. Adibidez, oinarrizko ordainsariei dagokienez. Ez dituzu ondo zehaztu zifra horiek eta diru zenbaki gorrietan gaude, askotan. Ez dakigu zenbat langile dauden lanean hemen, ahaztu dugu zenbat edo nola kobratzen duten, edo nola kobratu beharko luketen. Horrez gain, hirigintza disiplinako programan, 10 partida daude programa horretan, eta 7 partidetan ez dago gasturik, zer gertatu da? Azaldu mesedez. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta guk amaitu dugu. Beste norbaitek. Eduardo Andrade, zurea da hitza. Bakizu hemen azkarrena irabazten du. Bai. Jarraitu, broma bat. Bueno, pues seguimos. Txanda bat gorde nahi duzu, azkenengo orduan niri ziria sartzeko. Guk aurrekontuak aztertzen ditugu kalean bertan. Eta 2016ko aurrekontuetan esan zenutena eta egin duzuena alderatu egin dugu. Baina paseatzen denean egia ikus daiteke. Esan zenuten gizarte zerbitzuak garatzeko zenbateko bat gastatuko zenutela eta gutxiago gastatu duzue. Ez dituzue gizarte larrialdiko laguntza guztiak egikaritu ez zaretelako gai guztiak, herritar guztiak laguntzeko. Esan zenuten 150.000 euro gastatuko zenituztela, baina ez duzue hori egin. Baina, kalera basoaz, egiazta dezakezu, inbertituko zenuten diru hori eta kreditu gehigarri horiek gastatuko zenituztela, baina ez duzuela ezer gastatu. Oso polita da, esatea diru asko gastatuko duzuela lurzoruaren ondarean, eta gero prentsaoar bat egin, eta esan diru hori handituko dela eta gehiago gastatuko dela, baina diru hori ez da horrela gastatu. Oso polita da, etxe bizitza politikaz hitz egitea, baina kalean ikus daiteke gazteak joan behar direla. Eta 2016an ez dela etxe bizitza sozialik edo etxe bizitza tasaturik sustatu. Hala, 4 milioi euro baino gehiagokoa da etxe bizitzara zuzendutako aurrekontua, eta diru horretatik oso gutxi gastatu duzue. Ezarete gai ulertzeko gauza bat. Gure babesa daukazue sustapen ekonomikoan eta turismoan. Beti esaten dizuegu. Lana sortzeko, ekintzaileak babesteko, gure babesa izango duzuela, baina oraindik ez duzue gastatzen behar beste. Ez zarete gai horretara bideratutako aurrekontua gastatzera. Beraz, ez zarete kudeatzeko gai. Esan dudan bezala, eskatu nahi duzuena eta gu prest egongo gara laguntzeko. Esan beharra dago, informazio eta komunikazioko arloan, ezarrita zegoena baino gehiago gastatu duzuela, eta horrela ere EH Bildurekin sinatutako hitzarmena urratu egin duzuela. Laburbilduz, beti esaten dudan bezala, aurrekontu hauek ez dira serioak, baina gainera, pluf bat baino ez dira esan, eta pluf horrek oso gutxi iraundu. Ignacio Uriarte. Berriro. Qué difícil es. Oso zaila da zifrak aipatzea, elkarrizketakideek zifrak asmatzen dituztenean. Nahi duten zutabeetan jartzen dituzte, batuketak eta kenketak nahi duzuen bezala egiten dituzue, baina, Eduardo, mesedez, beti da gauza bera eta ez naiz horretan sartuko, baina ez dituzu ondo alderatu, ez dira errealak eta nik ez ditut balioskotzat jotzen. Nik hori esango dut bakarrik, baina saiatuko naiz, behintzat, honen alde positiboa ikusten, zaila den arren, baina saiatuko naiz azaltzen. Paulak esan du. Joan den urteko aurrekontua.
51 milioi euro baino gehiago genituen. Nik esan dut, 153,05 izan da. Aldaketa guztiak hartzen baditugu kontuan, aurrezpena sartu behar da, baina gainera oso normala da hau gertatzea izan ere, aurreko urteetan bezala, orain dela denbora asko, krisiaren barnean egon gara, baina inbertitzeko esfortzu handia egin dugu, eta hori egia ez da daiteke beste udal batzuekin edo erakunde batzuekin alderatzen badugu. Gainera, aurreztu egin dugu. Beraz, aurrezpena badaukagu eta inbertsioak baditugu, horiek urtero gehitzen ditugu, urte askotako izaera dutelako. Gero murrizten dira egikaritzen direnean, baina eraikin bat egiteko 4 urte behar badira, 4 urtetan egikarituko da, eta 6 urtekoa bada lana edo obra luzatu egingo da. Beraz, aurrekontua da daukaguna. 2016koa eta aurrekontu korrontea da, eta Eduardok esan duen bezala, 196an egin da. Eta berriz ere, azpimarratu nahi dut, inbertsio esfortzu oso handia egin dela, baina txalotu beharrean kritikatu egiten dugu. Baina egiten duzuen irakurketa ez dut partekatzen, baina Ciudadanosekin gauza bera, zergak aipatu dituzu. Nik esan dut, 89,4. Zerga korrontei dagokienez, iaia 100%. Que sea el que me responda, voy a terminar, porque es con el tema de los impuestos. Amaituko dut, gero Eduardok erantzun dezake. Bestela agurtzen duzu... Bai, onartzen dut, hori esan nire ditu. Urrengoa, impuestos. Gero, zergak. Esan dudan bezala, 89,4. Doikuntza egiten dugunean. Hori perfektua da. Baina ez da gehiago, ez da gutxiago izan, baina eraginkorrak gara dirubilketan ordaintzen duenentzat. Baina esan beharra dago 2016an 400.000 euro berreskuratu direla. 350.000 euro ere berreskuratu dira. 2016an likidatutako beste 800.000 euro izan ditugu. Beste 130.000 euro. Beste 350.000 euro egoitzatik. Gainera, udalkutzaren diru sarrerak ere jaso ditugu. Dena batzen badugu, zenbatekoa ia bera da. Egin duguna da, dirua ondo bildu, aurre ikusita dagoena, eta hori egin dugu ezarriz, ordaindu behar duenak ordainduko du. Ez gehiago, ez gutxiago. Gainera, estra bezala, heldu dena, erabili da, udalkutzari zor geniona ordaintzeko. Horrela, 2016-2017ko aurrekontuan, ohiko diru sarrerak izan ditugu. Eta ez dugu utzi ordaintzeke udalkutzaren zor hori. Horrela, pres gaude gobernuarekin negoziatzeko pres daudenekin 2017ko aurrekontua ezartzera. Deskribatu dut, ezoikoak izan direla diru sarrera hori, baina ez salmentagatik. Gainera, donazio bat ere egon da, eta erabili dugu udalkutzarekiko zorra ordaintzeko. Nik uste dut oso ondo egin dugula, ezin zela hobeto egin, baina bakoitzak nahi duen interpretazioa egin dezake. Bukatuko dut. Ez dauka... Bueno, en cuanto a las retribuciones... Oinarrizko erretribuzioi dagokionez badago araudi bat, 2012an krisiarekin utzik geratzen dinenena, arazo bat dago. Eta hor berrantolaketa bat egiten ari gara, baina ez da gauza gehiegi aldatu alere. Paula Mieba, eskerrik asko. Ulertu dugu, mailegu gehigarria zen baden, eta oso ondo ulertzen dugu aurrekontuaren esekuzioaren portzentai altua. Baizik, ari gara, aipatu da, esekutatu dela 180 piku, dena ez da esekutatu,
baina portzentai horretan 160 pikoa azken urtetan dagoen kontu bada gainera, aztertu dugu atzera begirakoan, eta beti gauza bera gertatzen da. 160 ez da iristen esekuzioa. Eta parte hori da, gobernutik esekutatu dezaketena, pleneora ekarri gabe, eta ez da esekutatzen da. Gero esaten zaigu ona ekartzen diren proposamenak, herritarren proposamenak, ez direla aurrera ateratzen fondorik ez dagoelako, edo askotan, hobeto esan da ez dagoelako, lehentasunekoa. Baina ez da diru faltagatik, soberakinak daude, bi eren erabiltzen dira, beste eren bat, eratzen da gauza asko egiteko. Beraz, interpretazioak izan daitezkela, noski, baina zenbakiak interpretatzeko daude. Baina ezin da izan gobernuak interpretazio bat egitea, zilegi da, eta guk ez egitea oposizioan gaudelako. Eskerrik asko. Andrade jauna. Efectivamente, nosotros no Ados, gu ez gatoz. Bat, gobernu taldearen azeberri gata sonarekin. Dirua sobratzen zaizue, iaz esan zenuen 18, horren ezten duzu 14 sobratzen zaizkizula. 14 milioi euro sobratzen zaizkizu eta zergak tasak igo behar dira. 10 milioi euro zor dizkigute. Guk daukagu inguruko udal guztietan zorrika handiena. Bankeroa zarela, inbertitu eta errentabarria dela, ez, diruak auzotarren eskuetan egon behar du, esaten dit Ignacio, berak ez ditula zenbakiak ikusten. Bueno, jaitzi gaitezen kalera. Ze arazo dauzkate gure herritarrek? Laguntza sozialak, jendeak laguntzak behar ditut ikusten dugu aurrekontuan, ez dela 100 gastatu laguntza sozialetan. Eta ikusten dugu gure herriaren arazoa etxe bizitza dela, gazteek ez daukate etxe bizitzarik, eta 0 euro gastatu dituzu etxe bizitzan. Ez duzu ezer gastatu, lurra erosten gure udalerrirako. Ez, lurra saltzen aritu zarete, eta orain zuzu etxerik egin. Beste arazo bat, aparkalekua. Ken 69. Edukinontzi berriekin 69 aparkaleku plazak kendu dituzu. Ez duzu inbertitu, okerragora joan zarete. Enplegua, merkataritza, turismoa. Ez duzue, bete ez da aurrekontua ere. Aurrekontuan noietarako dauden gauzak gastatzeko etzarete gauzak izan inbertitu, sortu aberastasuna herrian. Horretarako gure laguntza daukazue. Eta berriro alkateri eskua luzatzen diot, esan ez, gu prest gaudela aurrekontu zinezgarriak benetakoak negoziatzeko ez gaur planteatu diren bezala suziria modukoak. Baizik, presoentzako laguntzak kendu, presio fiskala harindu gure biztan lehi, nagusien etxeariako dirua eman, konsulta egin bertara, atezatekoa bertan bera utzi, familia ugari lagundu, benetako etxe bizitza politika bat eta barretarako. Horrekin, gure laguntza edukiko duzu, esan bezala, lehenengo getxo berri gaindituko duten aurrekontuak onartzeko. Santiago Sainz. Gogoratu nahi ditut Uriarte jaunaren hitzak, eta esan bai, getxoko udalak ere biltzen du, zuzenean, IBI plusbalian jardura ekonomikoetan, etengabe ari gara, zuk iragarritakoaren gainetik ari gara biltzen. Eta horretaz aparte, oinarrizko erretribuzioa iragukienez zure erantzuna, arazoak, erruak kanpotik dator, ez zure gestioari etzaio zor. Eta horrik aparte dena garbi dago, zenbakiak ere bai. Beraz, lasai geratzen gara, aurrekontuaren azken esekuzioari buruz egin dugun analiziari dagokionez. Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Bueno, ez gara gu hasiko hemen gobernu taldearen kudeak eta ona edo txarra goraipatzen edo defendatzen, gure kritikak nahikotxo egin ditugu, baina bai ikusten dugu baita bitxia dela, azken finean, azken aldi honetan ikusten dugu jende guztiak kritikatzen ditu, EH Bilduk lortu zuen aurrekontu akordioa,
baina aldiz jende guztia oso kezkatuta dago akordio hori ez dalako betetzen. Beraz, hor kontrazanen bat ikusten dugu eta pentsatzen dugu zerbait ondo egin genuela bere momentuan eta bidorretatik segituko dugula. Baita ere esan da eztabaida honetan, guk uko egin genion oposizioak egiten ari zen presioa egiteari. Guk ez diogu uko egin edozin presio egiteari, baina gure lana ez da gobernu taldeari presio egitea, baizik eta gure programa aurrera ateratzea. Eta horretarako hitz egingo dugu gobernu taldearekin edo oposizio taldearekin. Hala ere, gogoratu nahi nioke Alderdi Popularrari kasu honetan, oposizioak zerbait amankomunean egin nahi duen bakoitzean, uko egiten dion bakarra talde honekin edo ez duelako ezer sinatu nahi Alderdi Popularra bera dela. Beraz, hitzak neurtu inbarko dira. Eta bai, agian inkautuak izan gara, edo agian boboak izan gara, baina horretan segituko dugu. Lanean egiten gauzak lortzeko. Eta gauzak lortze aldera horretan, esan bezala, gobernu taldearen lana berak defendatuko du, baina bai gustatuko litzaiguke, esan diren gezurrak direlako, zehatzak ez diren hitzak esaten direnean jakinda zehatzak ez direla, edo egia ez direla gezurrak dira, eta horiek zehaztera, ez zegoen EH Bildu sinatu zuen akordioan, Portuzarrean igogailua eraikitzeko akordiorik. Ez zegoen akordio hori. Akordioa zen Portuzarrean eraikitzeko igogailua egiteko azterketa egitea. Beraz, lehenengo gauza, bestetik, ez dira ibia ordaintzeko dire laguntzak eman. Gezurra da hori be, eman dira diru laguntza horiek, arazo legalak direla medio beste izen batekek eman badira ere. Plusbalia antikonstituzionala onartu genuela esan du Andrade jauna. Plusbalia onartu genuena izan zen arau foralean oinarrituta eta arau forala gaur egun guk dakigunez, Araban eta Gipuzkoan jaso badute auzitegi konstituzionalaren ebazpena Bizkaikoaren kasuan ez dute jaso eta aldiz ere hor agertzen zen legea forala zan, etzan gurea. Beraz hori ere gezurra da. Gero esaten du, izkutatzen du bere benetako asmoak izkutatzen ditu betikoan. Auzo txiroenetan igo genuela gehien iba eta 12 edo 18 zela esan du. Berak ukatzen duena edo izkutatu nahi duena Andrade jauna da, beraiek horren atzean izkutatu ziren eta beraien nahi azala Zugazarte aldean edo, Zugazarte aldean, neguri aldean zeukaten etzalde potolo hoien iba geistea. Hori izan benetan bere nahia eta horretarako izkutatu zuten haien proposamena Portuzarraren atzetik. Eta lotsagarri hitza aipatu du Andrade jauna presoei ematen zaien diru laguntza aipatu duenean. Eta bai, lotsagarria da presoak etxetik kanpo egon behar izatea zeuen mendeku politika eta legea betetzen ez duelako. Eta lotsa gehiago izan barko zenukete horren aurrean. Eta bukatzeko, beste gauza batzuen artean, gogoratu nahi nioke, beak esan du gazte kanpora atera behar direla eta ez dakiz zer, guk egindako akordioaren ostean, etorri zelare gazteentzako emantzipazio diru laguntzak 2016 urtean atera zirenak, eta 2017 urtean ere aterako direnak, eta gauzak ondo badoaz 2018 urtean eta 2019 urtean aterako direnak. Guztira, €1.000.000. Hala ere, eta zeure azken hitzak egia esateko gogora karri jate Alfonso Alonso hitzak, ze kalkau izan dira, osea, parlamentutik izan dakoa, presupuesto populistatik aratago, eta ez dakize, hemen populismo hitza, edo posverdad deitzen zaion horri, zeuk egiten duzu askotan, eta gezurretan ibiltzen zarenez, neuk esango nizuke, zuk duela gutxi izan didazuneri, Forrest Gump amaren teoria aplikatu zazula, eta ikusiko duzu gauzak nondik noa zen. Beraz, bai, gu saiatu ginen, eta saiatuko gara gure programa sartzen, herri honetarako hobekuntzak lortzen, aurten ere aurrekontua negoziatzen egon gara, ez dugu momentuz inolako adostasunik lortu, baina ikusteke dago, hain gogor kritikatzen duzun akordioiek, zer norako bidean hartuko duzu zeuenean aurtengoan. Eskerrik asko. Zuri. Beraz, itxitzat mandezakegu puntu honi, azken batean berri baten emateren aurrean geunden, eta 43. puntu erapaztuko gineteke, hainbat dekreturen berri ematea, transferentzien bidez aurrekontuaren aldaketa hain zuzen. Eazkeri jauna.
Batzordearen proposamena hau da. Transferentziaren bidezko aurrekontuaren aldaketa zerrendatzen diren dekretua jakitun egotez. Hartzen dire hor dekretu biak. Urrengo puntura pasatzen gara, kreditua erantzi arazteko dekretu batzuen kontu ematea. Easkari jauna. Batzordearen proposamena hau da. Erazketaren bidezko aurrekontu aldaketaren zerrendatzen diren dekretuaz jakitun geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopurua. Urrengora batzen gara, 45. puntuan hain zuzen, gizarte prestazioen araudiaren eranskina aldatzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Erabaki proposamena bakarra, 1995ko. Maitzaren 26ko osoko bilkuraren erabaki sonetxitako gizarte prestazioen araudiaren prestazioak eta laguntzak eranskinaren lehenengoan oftalmologia idazzatia aldatzea laguntzaren balio denbora puntuan aldaketa hau egin nahi da. Honako hau jartzen duen lekuan laguntzaren balio denbora graduazio aldaketa justifikarririk gabe beataurreko osoak, kristalak eta monturak nahi lentilak erosi edo aldatzeagatik laguntza berri jasotzeko aurreko erosketatik gutxienez 2 urte igaro beharko dira. Eta honeko hau jarri behar da. Laguntzaren balio denbora, graduazioaren aldaketa justifikarririk gabe, betaurreko osoak, kristalak eta monturak erosi edo aldatzeagatik laguntza berri jasotzeko aurreko erosketatik gutxienez 2 urte igaro beharko dira. Epe hori urtebetekoa izango da lentilak erosi edo aldatzeko. Inork ez baldin badutza eskatzen, bosketara pasatuko inateke zuzenean, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, guk gehitxo abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos beraz onetsita geratzen da proposamena, eta urrengora pasatzen gara 46. puntuan hain zuzen, lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena, tailer mekanikoaren eta ibilgailuaren arduraduna. Easkari jauna. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, azpitaldeakoa izateko baldintza aldatzea CB eta AP azpitaldei zabaltzeko tailer mekaniko eta ibilgailuen arduradunak kasuan indarrean dagoen lanpostuen zerrendan 351 kodearekin. Bigarrena, alkateria aldundu da bere kargoaren egikaritzean erabaki hau eta eraginkorrean betetzeko beharrezkoa diran adinean neurri hartu ahal izateko. Hirugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jakitera emateko. Hola, Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Bueno, como en otras ocasiones, desde Guk Getxo queremos volver a mostrar. Eskerrik asko alkate jauna. Proposatu den aldaketarekin udala langilei aukera ematen zaie F2 mailara igotzeko. Hori lortu beharko genuke eta proposatzen den aldaketarekin APkoak zebira ezin dira igo. APkoak aldatzeko taldeetara igo daitezke, baina beraien jatorriari eutsiz. Hori ez da sustapen bat. Hori ez da karrera profesional bat ematea, gure langilei eta gainera egoera injustoak eragiten ditu, zeren apetik talde zigotzen bada, baina zebitik igotzen bada, zebitaldeko ordainsariak jasoko ditu eta apekoak baino altuagoak izango dira. Postu berdina, ordainketa desberdina gure iritziz, beraz, postuei gaurko konfigurazioari eutsi behar zaie, eta horiek barne promozioz atera. Figura juridiko horren ben arabera, beko taldeko langileak aurkeztu daitezke, eta horrela, gainera, meritua eta gaitasuna errespetatzeaz gainera, apeko gure langileak ekoko mailara zebira igo alko dira. Eskerrik asko. Julio el año pasado. Iazko uztailean antzeko zerbait eduki genuen. Nik errespetatzen dut zuen iritzia, baina negoziak eta mailak hau batez proposatzen dituzte aldaketa hauek, gu proposatzen ditugu, baina beraien proposamenez, eta bat datoz, hau batez, eta gainera uztailean
ateratako plazaiek beren kobertura bukatzen ari dira eta gainera eskari asko eduki dituzte. Beraz, zuen iritzia jasotzen dut, uztailean egin nuen bezala, baina negoziak eta mai osoak aho batez, abstentziorik gabe, badago ordezkari bat etorri etzena, bajan dagoelako, baina 6tik 5 zeuden bileran, denek inorketzun inolako desadostasunik adierazi. Denak ados azaldu ziren. Eta eskatzen dutena da beko kategoriak, enkargatuaren postuaren entzako ateratzen den maila, denak postu horietara aurkeztu alizatea, ze beste erara egiten badugu, igual bestea kategoria horretan nola ez dagoen, barne promoziotik kanpo geratuko da. Alegia, hemen postu horri dagokionekoak eta bekoak aurkeztu daitezke. Eta gainera, beko kategoria zabaltzeko joera hori edo planteamentu hori enplegu planaetik eratortzen da, 7-8 urte edo dituena. Ni mundu guztiaren babesarekin aurkitzen naiz, masa sindikalari interesatzen zaio, parte sozialari ere bai, erakundeari, plenora dakarkigu zilegitasun osoarekin eta baldintza egokietan. Beste interes batzuk ere egon daitezke, hori adirazi zenuten uztailean ere, baina besteek, interesatuek, sindikatuek eta beraiek ordezkatuek oso garbi daukat, eskerrik asko. Lehenik interesik ez daukagu, bigarrenik negoziak eta maila badakigu, hau batez onartu zutela eta ulertzen dugu, eta eskaintzen zaien bakoitzean normala da hartu nahi izatea, eta inolako erantzunik ez egiotea hori hobea delako ezer baino, eta sindikatuen jarrera ulertzen dugu, negoziaketetara iritsi nahi izatea eta alduten ateratzea. Baina gure taldetik jarraitzen dugu proposatzen barne promozio bat izan dadila eta ezer honetan egitea. Zeren, maila postu berdinerako sari ordainketa desberdinak ez. Egoera injustuak eragiten dituelako eta hori sindikatuek ezagutuko dute eta jakingo dute beste irtera batzuk daudela eta politika egiteko beste modu batzuk eta plantillari hobeto egokitzeko moduak. Lanpostuen balorazioa behin eta berriz eskatzen duten bezala, baina zerbait eskatzen zaien bakoitzean segituan hartzen dute. Ulertzen dugu, baina jarraituko dugu esaten, ez genukela nahi horrela promozionatzea hauetzegulako bidezko iruditzen, eskerrik asko. Inaxu Uriarte. Aurreztu nezakeen parte hartzeo, baina ez dute egingo. Interpretazio horren azpian sindikatuei buruz dagoen ikuspegi paternalizarekin ez nago bat. Sindikatuak udal honetan prestatuta daude eta hau batez ez lukete onartuko, ados ez baleude. Ez dute sekula egin eta orain gutxiago, baina negoziaketa mailan naiz parte instituzionala eta eskatu behar izatea nik ez tratatzeko modu paternalizan sindikatuak ez dauka zentzu ondigirik, baina horrela da. Oso ongi defenditzen dira. Akordio bat baldin badago primeran. Oso ondo dakite zer nahi duten. Erakundea saiatzen da, adostasuna bilatzen, eta negoziak eta mai horretan lortzen dugu. Gero eta hobeto funtzionatzen du lan talde desberdinekin, interpretatzen da, ze abia da daramaten soluzio horiek, eta hemen egongo balira ez litzaieke gustatuko, era paternalistan tratatuak direla ikustea. Legalki ezagutzen dute gaia, zer bereitako batzuk desente urte daramatzate, eta zerbait adosten dutenean, badakite zer erabaki hartzen ari diren, badakite zer pauso datozen, eta zuek ere parte zarete badakizue ze jarduera plan dagoen udalaren giza baliabideen aldetik sindikatuek ere badakite, eta marko horretan pausoak ematen ari gara. Beraz, hau batez erabakitzen badute, beraien artean, eta udalarekin hori da, badakiterako zer egiten ari diren. Espero dugu, uztailean egintzen bezala, orain egitea, eta gehiagorekin egitea. Horrek esan nahi duelako,
giza baliabideen politika bide zuzenetik garela kudeatzen alderdi sindikalarekin, esku hartuta, baina aurkitzea da, zilegia bai, baina kontu zibili beharko genuke sindikatuak era paternalista horretan tratatzearekin. Ez zait egokia iruditzen, batez ere hemen ez daudenean parte hartzeko. Eskerrik asko. Oso, irudira? Baita. Txefolanda? Yo, como Ignacio, no me... Inazio bezala ni ere ez naiz isilduko. Bai eztapen paternalista esan duzu. Ulertu duzu ez zerbait eskaintzen zaienean hartu nahi izatea. Nik maila pertsonalean hitz egiten dut. 30 urte daramatzat komisiones obrerasi kotizatzen. Kritika gauzak, mespretsuak entzun ditut. Gauza hauek baina potoloagoak noski baietz. Baina zure esku hartzearen interbentzioak harritu nau. Esan duzu zerbait eskaintzen zaienean zerbait hartu nahi izatea. Klase erakundeetaz ari gara, sindikatuetaz, limosna baten zai egongo balira bezala, adin gabeak izango balira bezala, beraien erabakiak tutelatzera norbait etorreko balitz bezala. Ez zait onargarria iruditzen, zure komentarioaren azpian dagoena. Gai, zetz honetan, eskerrik asko. Paula Mieba. Eskerrak iritzi bat besterik ez dugun eman, esan ez dela onargarria paternalista dela. Lotzagarria iritzi bat emateagatik hemen, hau baino askoz gauza okerragoak esan dira, eta gure taldea eta beste batzuk asko modu paternalistagoan tratatuak izan gara, esan zaigu zer egin behar dugun, zer esan behar dugun, eta orain, sindikatuek esaten dutenarekin adoz, baina beste ikuspegi badaukagula esateagatik, esaten zaigu modu paternalizan tratatzen ditugula. Bueno, bakoitzak nahi duena pentsa dezala, baina izugarria iruditzen zait, askatasunarekin iritzirik eman ez izana, ez dugu inorri iraindu. Inaziok esan duen bezala, sindikatuek esaten duenaren interpretazio bada. Berak gehiago jakingo du, harreman gehiago daukalako, baina tonu paternaliza batekin tratatzen ari garela esatea, bueno, zue jakingo duzue, baina etzen gure asmoa inondik ere bakarrik esan, beste iritzi badaukagula, maila politikotik eta bestera batera izatean nahiko genukela, eskerrik asko. Vamos, por tanto, a la votación a favor de la propuesta. Nacionalistas, EH Bildu, sí, una cosa. El señor Iturralde no se puede incluir porque no estaba en el debate. Abstenciones, Partido Popular Ciudadanos en contra. Guquequecho, queda aprobada la moción. La propuesta, perdón, y pasamos al siguiente punto, 47. Propuesta de aprobación de crédito adicional para la ejecución de las obras de los nuevos vestuarios femeninos en campos de Bolue, Getxo, Kirolak. Señor secretario. Zenbateko espedientea, 2017 zenbatekoa 203.992,79 euro duela aurrekontu partida bertan zehazten dire. Inork ez baldin baditzu eskatzen, bozketara partzen gara zuzenean, proposamenaren bai. Kike Prada. Eskerrik asko. Buketik komentatu nahi genuen, justifikatu gure jarrera. Aldagela bat emakumentzat Boluen ongi txalotzen dugu. Eta, bueno, denbora behar izan da, hobe berandu sekula ez baino. Baina gu abstenitu egingo gara. Protesta gisa, finantziazio politikagatik. Abstentzio da gobernu honen politikagatik, bere finantziazio bidei dagokionez, gai batzuetarako maileguak ematen ditu, eta beste batzuetarako alkatetzari ematen zeio almena. Hori da gure azalpen, eskerrik asko. Bozketara partzen gara proposamenaren alde,
Jeltzaleak Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos abstentzioak, guk getxo, beraz, onetsita geratzen da proposamena. Eta urrengoa partzen gara, 58. puntura intzuzen, emantzipazioa sustatzeko helburuaz, alokairurako laguntzetarako kreditu gaigarria onesteko proposamena. Iazke, jauna? Batzordearen proposamen hau da, honesteak igarrizko kreditua emateko espedientea 2017 bosgarren zenbatekoa 450.000 eurokoa. Bertan agertzen da espedientearen edukia. Bosketara partzen gara, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Bildu eta Ciudadanos abstentzioak, Alderdi Popularra, abstentzioak, Alderdi Popularra eta guk getxo. Beaz, honetxita geratzen da, parkatu. Boska asaltzeko, badeko zutxanda, bai, zurea da hitza Susana Andoio. Mila esker. No, que no me había... Bakarrik esan, aurreko bozketako arrazoi berdinengatik, ez zaigolako gustatzen, finantziak eta eredua horregatik abstenitu gara bozketa honetan. Eskerrik asko. Seguimos y pasamos ya a las mociones e interpelaciones. Punto 49, moción del Grupo Municipal Popular sobre proyectos de participación. Miguel Ibabe, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate jauna. Arratsaldeon guztioi. Getxo herritar ezberdin eta agurgarrien udalerria da. Hemen, arazoak arazo, jendeak alik eta hobekten bizi nahi du. Gure ingurunea zoragarria da, amildegiz inguratua, kostaldea eta hondartzak laztantzen dituen itsasoarekin, baina jendearen iritzi ez da kontuan izaten. Gure herriko jendea prestatua, langile eta ekintzailea da, eta beren etorkizuna proiektzio eta garapena herritarrek eurek erabaki behar dute. Esan genezake herri honek behar den guztia daukala herritarren parte hartzearen eremuan motorra izateko. Kostaldeko herri honetan gobernu talde bat dago. Prestatzen dugu gobernu talde honetan publizitate eta propaganda gailentzen direla. Euren makroproiektuak komertzialki saltzeko eta bizilagunen benetako behar izanak azteko. Gero betetzen ez dituzten gauzak eskaintzen dizkiote gure herriari inoiz gauzatuko ez diren. Proiektua saltzen dizkiete herritarrei eta txarragoa dena sentsibilitate guztien arteko akordioa bilatzen duten bakarra direla diote, baina gero kontuan izaten duten sentsibilitate bakarra eurena da. Gobernu talde honek bere alkatea buru duela kontsentsuak bilatzeaz diardu beti, baina ez herritarren benetako iritzietan oinarritzen diren kontsentsuak. Beren kontsentsuek bakarrik dute lekua inori aukerarik eman gabe. Udalak bizilagunei saltzen die herriko proiektuetan parte hartu aldutela. Dagoeneko onartuta, planeatuta eta egiten dauden proiektu ez iritzia emateko aukera ematen zaie eta ikastarazten zaie aldatu egin ditzaketela, baina benetan egin dezaketen bakarra da proiektuak nola gozatzen diren begiratu. DJaren Getxoko hauteskunde programak izentzeko bakarri balio dute beraien iritzia. Herritarrak inplikatu egiten dire eta udala parte hartzearen ikuspegi arrakastatxoa igortzen du, baina herritar horiek azkenean haserretzen dira, frustratzen dira eta konturatzen dira gobernu taldearen zerbitzutan dauden txontxongiloak baino ez direla. Horregatik guztiagatik, hau da erabaki proposamena. Herritarren parte hartze proiektuak lizitatu gabeko proiektuetara mugatzea eta herritarren parte hartzea benetako izan dadila eta berein ekarpena kontuan hartu alizatea proiektua gozatzeko orduan eta mozioa udaleko edabideetan jakinaraztea. Enmienda bat aurkeztu nahi dugula. Enrique Olaso, parkatu. Nerea... Guk ere zartako badaukagu. Eman diot berari hitza, behaz, sentitzen dut, baina eurak daukate lehenengo aukera proposamena bideratzeko. Beraz, guken aldetik bideratu edo, banatzen baldin badazue zuen proposamena. Bai, Enrique, uste dute
Ekingo diozu irakurtzeari, mesedez? Bai, irakurriko dut. El grupo municipal Guk Getxo Guk Getxo udal taldeak emendakina aurkezten du lehenik arautu hiritarren parte hartzeari buruzko araudi edo udal araudi organikoaren aldaketa bidez, albidetzea getxoztarren parte hartzea, ez dadin egon arbitrariotasunik gobernu taldearen altatik proiektuek aurrera eramateko eta prozesu parte hartzailea etan garatu dadila. Eta horrela gobernu taldearen legegintzaldi plana balidatzeko proposamenaen iritzi bakarra hori ez izatea. Proposamen hori. Gracias, señor alcalde. Aunque en el fondo, parte del fondo es prácticamente el mismo, nos sorprende que habiendo abandonado las reuniones de... Harritzen gaitu orain etortzea reglamento organiko municipal deitua aldatzeko eskatzea. Bien. Arrubia, zurea da hitza beste zeharkako proposamen bat Guk ere beste zeharkako bat daukagu. Orkesteko. Igual amaia nahi bideratu, baina parkatu, lehenengo sozialistia. Vale. Bai, itxengo dugu, ze interpretazio zerbitzuari bideratu zaio orain idazkina eta eurak jaso baino lehen ez dugu irakurketari aurre egingo. Bai, Nerea Jarrubia, zu zeharkako proposamenari irakurketari egiten badiozu? Vale. Bueno, besterik gabe, eskatzen duena da lehenengo puntua ordezkatzea, aldatzea, eta esaten du horrela. Ez egota lizitatutako proiekturik parte hartze prozesua, proiektu horren inguruan egin barik, eta herritarrek eginiko ekarpenak aztertu eta dagozkienak lizitazio proiektuetan barneratu gabe. Osa, litzateke lehenengo puntua horregatik aldatzea. Berriz ere alderdi borroi dagokio erantzun amatea. Gracias, muchísimas gracias. Agradecemos también, como con los compañeros de GUC, el fondo de la enmienda. Sí que te puedo decir que un proyecto cuando ya está en licitación no se puede cambiar nada. Proiektu bat lizitazioan baldin badago ezin da ezer aldatu. Barkatu, ez baldin badugu mikrofonoa erabiltzen, ez grabatzen eta ez entzuten, ez dakita La traductora nos ha dicho en la traducción que en los proyectos estén ya licitados, que se entre la participación. Entonces ahí sí que no, una vez está licitado un proyecto no se puede tal. Al de revés, gauza da que no se licite ningún proyecto que no haya sido previamente sometido a procesos de participación. Vale, pues nosotros decimos que se delimiten los proyectos de participación ciudadana a proyectos sin licitar. Es decir, que los proyectos que se vayan a hacer participación ciudadana que estén antes de licitar, con lo cual estamos diciendo lo mismo prácticamente. Gracias. Barkatu, bien. Beraz, mozioa aurkeztu den bezala geratzen da eta eztabaidan sartuko ginateke. Beste norbaitek nahi badu hitza hartu. Bai, Amaia Agirre. Bueno, ongi dakizuenez, partaidetza arloa legealdi honetan martxan jartzen da, eta
2 urtez, hainbat proiektu parte hartzaile egin ditugu, ezta? Eta proiektu parte hartzaile horietatik edo prozesu parte hartzaile horietatik, nolabaiteko proiektu desberdinak sortu dira. Batzuk adibidez EH Bildurekin izan ditugun akordioaren ondoren, eta beste batzuk ere bai, adibidez PPrekin izan ditugun akordio horren ondoren. Eta beste batzuk gure legealdi planak jarrita. Orduan kontutan izan behar da, epe honetan, partaidetza lantzeko ikusidan bezala, hainbat metodologia desberdin eta modu desberdin daude. Eta arlotik egiten ari garena da, saiatzen ari gera proiektu bakoitzari, partaidetzan oinarritzat daukan proiektu bakoitzari, dagokion metodologia martxan jartzea, edo erabiltzea. Hau azalde ondoren, nahiko nituzke listatu edo zerrendatu, aurten, 2 urte hauetan egin diran proiektuak. Proiektu guzti hauek oinarritzat eduki dute prozesu parte hartzailea. Eta ez dira esleituak egon. Prozesu parte hartzailea bukatu ondoren, esleipenak etorri dira. Lehendabizikoa, adibidez daukagu, Getxo Txukun. Getxo Txukun prozesu parte hartzailea martxan jartzen denean, hainbat aportazio jasotzen dira, zentzu horretan bere garaian datuak eman genitun, baina Getxo Txukun egin zan, tokia izan zan, Beato Domingo Iturrat, Bidezabal kalea, Ollarretxe errepidea, Salzido errepidearen artean, bertara 189 parte hartzaile gerturatu ziran, modu desberdinetara, badakizute beti kanal guztiak irekitzen ditugula, edo bide guztiak irekitzen ditugula parte hartzea errazteko, eta 223 ekarpen izan genitun. Ekarpen horien ondorioz, proiektu desberdinak atera dira, hau da, beraien auzoa hobetzeko ekintza desberdinak atera dira, eta ez naiz hasiko denak zerrendatzen, batzuk egin dira, beste batzuk orain hasiko dira egiten, baina hemen daukazute Getxo Txukun folletoa, berai parte hartu duten pertsona guztiei eta auzo guztian itzuli zen folletoa, egiten adire gauza guztiekin hemen erantzuna. Bigarren prozesu parte hartzailea, bentara noa dugu. Bentara noa, behin da berriro komisioan eta azken komisioan azaldu zen bezala, 2 fase eduki ditu. Oraindikan lizitatu gabe dagoen proiektu bat da, oso ondo dakizuten bezala, prozesu parte hartzaile batean dago, lehendabiziko fasea 4 hilabetez iraun zuen, bertan 100 pertsonak parte hartu zuten, eta 200 ekarpen izan ziran. Orain, bigarren fase batean sartu gara, eta bigarren fase hori dakizuen bezala hasi berria da, eta bertan parte hartzailean, prozesuan parte hartzaileen artean adostutako ekarpenak gorpuztea da helburua, ez? Eta, zentzua ematea, eta ikustea nola lurreratu ekarpen guzti horiek. Zorionez, esan beharra dago, kasu honetan, adostasuna dagola parte hartzaileen artean. 3. proiektua adibidez daukagu Algortako erdigunean trafikoaren irisgarritasuna eta aparkamendua hobetzeko proiektua. Kasu honetan, adibidez proiektu hau zuekin adostutako akordio baten ondoren sortua da. Hemen, herritarren ekarpenak izan ondoren, proiektuak orain hasi dira egiten. Beraz, hemen ere esan beharra dago, lizitaziorik lehenago etzegoela egina, ez? Honetarako, dakizuen bezala, erakusketa bat erabili zen, erakusketa tradizional bat egin zen, eta bertara 128 ekarpen izan ziren. Beste bat izan da, Santa Eugenia plazaren antolamendua. Horrere bai, plaza sozializatzeko erakusketa bat antolatu zen. Eta erakusketaren barnean, prozesu parte hartzaile bat sartu genuen. Prozesu parte hartzaile horretan eskatzen genuena zen plazaren erabilpenari buruzko ekarpenak egitea. Eta, momentuz ezin dizkizuet daturik eman, ze prozesua irekia dago, ez dakit erakusketa ikusi dezuten, baina oraindik aukera daukazute erakusketa ikusteko, eta
bukatuko da apirilak 12an. Beste proiektu bat daukagu aurrekontu parte hartzaileak. Proiektu hauek ere esleitu gabe daude. Hasierako 2 fase izan ditu proiektu honek, hasierako fasean 459 proposamen jaso ziren, horietatik 454 nola esango nuke, ekarpen desberdinetan sailkatuak geratu zirela, eta... Agirre Anderea, junbaz behar duzu pixkat amaitzen, ze 5 minutua gainitu dituzu beran. Bale, amaitzen dut. Eta, esateko bigarren fasea amaitu berri dugula, eta emaitzak astearen buruan izango dituzuela. Eta gero bat ditugu beste prozesu batzuk, beste prozesu parte hartzea oinarritzat daukatenak, eta oraindikan proiektuak esleituak ez daudenak. Eta hori da, adibidez, hiri mugikortasun jasangarrirako plana, orain egiten ari da prozesu parte hartzailea martxan jarriko da, anteproiektua egiteko, getxo lagunkoia eta zinkin getxo, fadura. 6 minutu daramatzazu eta ezin dut gehiago gauzak luzatu, bauzkazu beste bitxanda gero, nahi baldin baduzu zure azalpenak luzatu. Ez da. Barkatu. Beste norbaitek? Eduardo Andrade, parkatu. Miguel Ibabe. Ya, ohitura. Siempre dicen que... Beti esaten dute konparazioak ez direla batere onak, eskerrik asko alkate. Posten nau, ikustea parte hartzeko prozesu asko eta jarduera asko daudela. EAJak beti ditu 5 aukera. Badago egiten ari gara, oso onak gara eta garatzen jarraituko dugu. Mozioaren funtsa da, zerbait saltzen denean, erreala izan behar duela. Esaten badiogu herritarrari parte hartu daitekeela, eta norbaiti esaten badiogu zein den bizi den gunearen etorkizuna, herritarrak erabaki ahal izatea benetan, eta azkenean prozesu horretan esaten duena benetan egikaritu ahal izatea. Getxo txukun aipatu dugu, baina lehen auzoz zen. Auzoz EAJaren programan jasotakoa loditu zuen, eta erromon gauzak egiten hasi dira, orain dela hilabete bat, baina orain dela 4 urte jaso ziren. Aurrekontu parte hartzaileei dagokienez, esaten dugu jendeak parte hartu nahi duela, aurrekontu horietan, baina batzordean kontatu digute zer den, eta ikusi dugu, azkenean dela EAJak erabakitzen duena. Eta azkenean bozketa egiten da, baina EAJak agintzen du. Beraz, guri interesatzen zaiguna esaten dugu, eta ez jendeari interesatzen zaiona. Eta hori da, hain zuzen ere, guk esaten duguna. Beraz, parte hartzea saltzen badugu, hori erreala izango da. Eta izan behar du. Erreala, eta egiazkoa izan behar du esan dudan bezala. Getxo txukun. Hasi zen, hori egiten, eta algortako gune batean proposamenak egin dituzte, baina ikusiko dugu zer egikaritzen den getxo txukun programa hori bukatzen denean. Hau da, zer egiten den, ze ikusi dugu aurreko osoko bilkuretan zer gertatzen den, labenta eraikinaren prozesua. Guk nahi duguna da jendeak erabakiak hartu ahal izatea. Santa Eugenia Plaza ere aipatu duzu. Sozializatzeko proiektu bat dago. Aurreko hilabetean ere, ikusi genuen, Santa Eugenia Plazaren erabilerak instalatuko den karparekin, ez daukatela zer ikusirik auzokideek nahi zutenarekin. Beraz, beti da gauza bera. Zerbait parte hartzailea dela esaten dugunean, horrela izatea nahi dugu. Herritarrek motorrak erosten dituzte beti gauderako motorrak saltzen. Ez digute ematen eskatzen duguna, eta herritarroi ez diogu ematen behar dutena. Bestalde, parte hartzeko prozesu guztiak aipatu dituzu, zoragarriak dira, liburuki bat erakutsi dizugu, baina nik beste bat erakutsi aldizut. Milaka daude, baina hauek dirua sautzeko baino ez dute balio. Badakigu zer egingo den. Hori ezarrita dago, baina saltzen dut parte hartzailetza sustatuko dugula eta liburukian jasotzen dugu. Baina
jakin badakigu egingo dena. Eta hori ezin da horrela izan. Beraz, parte hartzeko prozesu bat aipatzen badugu, hori loteslea izan behar da. Osoko bilkuran esaten dena ez da loteslea, baina herritarrek esaten dutena loteslea izatea gustatuko litzaigoke. Bai, Enrique Eraso, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko arratsaldeon. Hemen atzean dagoen galdera da zer ulertzen dugun aurrekontu partaidetza bultzatu nahi dugun aurrekontu zatiak, zenolako esperientzia berriak egiten diren, eta adibidez, bereziki gertatu dena da kasu honetan, adibidez, bi fase proposatu zirela aurrekontu partizipatiboak bultzateko eta aurrera eramateko. Lehenengo fase baten idei pilo bat batuko zirela, gero erabakiko zirela irizpide teknikoak zirela medio, hori da entzun genuena bertako hitzaldietara joan ginenok, eta gero irizpide teknikoak hartutako horien artean, hartuko berriro beste bozketa bat egingo zela, ezta? Eta bidean, ez dakiz gertatu den, irizpideak aldatu zirela. Eta horrekin guk esaten dugu kontu zibili behar dela, ze partaidetza izenaz jartzen duguna, azkenean, igual ez da, azkenean degradatu egiten ditugu hitzak. Agertzen ditugu hitzak han, hemen eta leku askotan, eta azkenean galdu egiten da zentzua. Eta zentzu hori babestu behar da, zaindu behar da. Igual, esperientzia ez horren beste baizik eta zintzoagoak eta errealagoak egin behar ditugu. Eta hori da eskatzen duguna. Eskatzen duguna da alde batetik direla gobernu batek dituen proiektuak alde batetik doazela, eta zuek zilegitasun osoa daukazu hori aurrera eroateko beste bide batzuetatik, eta partaidetza bultzatzen diren egiten ditugun gauzak zabalagoak izan behar dira, jendearen eskuetan uzten direnak. Eta ez lotu hori beste partido politikoekin egin diren akordioekin, ez lotu hori gobernuko irizpidekin, lotu jendeak nahi duenarekin. Eta jendeak erabakiko du. Bestela zer, beranduago hasi beste prozesu bat. Hori argi ez badaukazu hasietatik, eta gure ustez hori bermatu behar da. Partaidetza benetan bultzatu nahi badugu, ezin dugula da partaidetza kontzeptua zikindu. Babestu behar dugu oso. Bestela segertatuko da. Jendeak gure kontra egingo du. Esango du, zuek dena partaidetza hitzaz margosten duzue. Baina azkenean egiten duzuen nahi duzuena. Eta zentzu baten gerta daiteke hori, zaindu behar da hori, eta zaindu behar dugu bereziki. Hortara doa guk egiten dugun proposamena. Ze badago, momentu batzuetan gertatzen dira moda dagozela. Eta partaidetza guztio bultzatu nahi dugu. Zuek, guk, horiek besteak guztiok. Baina egin behar dugu, ondo, zaindu behar da. Beste norbaitek? Santiago Sainz? Eskerrik asko. Bueno, Gu guztiz ados gaude zioen azalpenean jasotako zenbait arrazoirekin. Guk uste dugu oso logikoa dela. Izan ere, aurreko osoko bilkuran Santa Eugenia plazaz hitz egin genuen, eta Alderdi Popularrak orain eskatzen duen gauza bera esan genuen guk. Logikoena da, ekimena jendeari aurretik aurkeztea eta jendeak bozkatzea. Jarraian, herritarrek nahi dutena jakinda, proiektuaren lizitazioa egitea. Nik uste dut oso simplea dela eta oso logikoa. Baina eskaera bertan behera geratzen da, eta ezerezean gertatzen da. Araudian planak aipatzen dira, diru laguntza planak, eta bar. Eta hori da guk nahi duguna partaidetzari dagokionez. Mila esker. Maia Agirre? Bueno, bitz.
Abian jartzen ari geran partaidetza prozesuak lehen esan duten bezala desberdinak dira. Batzuk vinkulanteak dira, lotesleak dira, auzotarrek eskatzen dutena egiten da, ahalik eta heinean, batzutan zailtasunak daude, beste batzutan ez. Beste batzuk berritzaileak dira, oraindik ez dakigu ze puntutaraino eramango gaituzten, ze oso zabalak eta irekiak dira, baina bidea ondo eta helburuak markatuak dituzte, eta partaidetzak horrek jorratzen ditu. Eta gero, ikusten dut, hemen aurrekontu parte hartzaileetan, desadostasunak daudela, erabili den metodologia eta prozesuari dagokionez. Prozesuak eta metodologiak aldatzen joan daitezke, ikasten joan gainke, eta berritzen ere bai. Baina gauza bat, bai nahiko nuke markatu. Esaten dezute partaidetzaren izena ez ikintzea eta herritarrak eduki behar dutela hitza eta bar, eta bar. Nik niretena gogoratu da hemen hauteskunde batzuk egoten dirala 4 urtero, hor dago partaidetza handiena esango nuke, ze ari gera partaidetza lantzen eta partaidetza txikia izaten ari gera, hor daukagu partaidetza handiena eta hor dago herritarrak edo auzotarrak konfidantza uzten dute partido politiko batzuengan edo beste batzuengan. Orduan guk ere hor erantzunkizun bat daukagu eta horrekin ere lan egin behar dugu. Eskerrik asko. Enrique Laso, zure da hitza. Eskerrik asko. Ez, bakarrik esateko. Hau da, partaidetza hitzak esan nahi asko dauka. Eta hemen, ze zentzutan erabiltzen ari gara. Ez, hauteskunde batzuetan, persona batzuk, guztiok boska egiten dugula eta ordezkari batzuk izendatu eta horiek erabakiko dutela. Hori da partaidetza, baina hitz egiten ari gara, hiritarren partaidetza zuzena Getxoko kudeaketan. Horretaz hitz egiten ari gara. Bestela dena da dena, eta hori da zaindu behar dena. Herritarrek partaidetza zuzena izango dute, eta hori aurrera eroateko Romen egin behar badugu aldaketa edo zuzenketa bat edo zeozer guk ez dugu parte hartuko? Hori ezinezkoa izan delako guretzat, horregatik alde egin dugu, baina posible izango balitz, era honetako adostasun bat lortzea, berriro bueltatuko ginetik eta gainera bueltatuko gara proposamen zehatz batekin, baina azkenean gauza zehatz eta hitz egin behar dugu. Gure proposamen honetan gauza zehatz bat proposatzen da. Adostuko dugu bai edo ez, baina azkenean fondoan dagoena da herritarren partaidetza zuzena udaletxe honen kudeaketan. Ez hauteskundetan eta ordezkapenetaz. Gauza ezberdina dira, hori ere partaidetza da, baina beste motatakoa da. Miguel Ibabe. Señor alcalde, ¿él? No, tengo aquí apuntado. Ez, hemen daukat apuntatuta, hau dela, 3. Bai, alan da, Miguel. Lehenengoa da, mozioaren irakurketa, 2. hitz egin dut. Ez dizut zenbatu hori, irakurketa. Hemen apuntatu ditut 2, eta hau da, 3. Ez dakit nahaztu nahi zen. 2. da, bai, bale, ados. Eskerrik asko, alkate jauna. Enrique Olasori izango nioke. Herritarren parte hartze zuzena aipatzen duzula. Baina osoko bilkurara zatozte eta ematen du zuek zaretela parte hartzailetzaren defendatzaileak, baina Romen eztabaidatik atera zarete eta bertan eztabaidatzen da partaidetzarekin harremana lotura daukan guztia. Parte hartzea hitz egiten dugun guztietan hauteskundeak aipatzen dituzue eta zuk esan bezala. Hauteskundeak dira parte hartzeko prozesu nagusia. Bertan herritarrek
gu aukeratzen gaituzte eta horregatik erantzukizuna daukagu. Hemen gaude osoko bilkuran eta hau da ordezkaritza organo nagusia eta hemen ordezten ditugu Getxoko herritarrak. Guztiok ordezkatzen ditugu. Baina azken batean balio duena da zuek erabakitzen duzuena. Gainerako herritarren parte hartzea ez delako bermatzen osoko bilkuretan. Lekukoen mozioak ditugu eta horiek aipatu ditugu osoko bilkura askota, baina guk ez dugu hori aipatzen orain. Guk nahi dugu parte hartze prozesuak egitea kalean bertan eta horiek egitea lizitazioak egin aurretik. Guk nahi duguna da benetan baliagarriak izatea herritarrentzat. Zuek esaten duzue partaidetza nagusia bermatzen dela hauteskundeetan, bale? Ados, orduan guk aukera izan behar genuke herritarrak benetan ordezteko eta gure iritzia entzun beharko zen. Kaixo, arrastion guztioi. Bueno, posten gara parte hartzea guztiok hitz egiteaz, benetan posten gara, baina aldi berean ere kuriosoa egiten zaigu, Alderdi Popularraren posizioa herritarren parte hartzea aldarrikatzen. Izan ere, ez dira inbeste hilabete igaro udal araudi organikoaren berrikuspen prozesuan, Alderdi Popularra UAOren berrikuspen horretan, herritarren parte hartza erabat mugatua defendatzen zuenetik. Telefono bidezko inkestak, aurkezpen soiak, horregatik batzuok erabaki genuen espazio hori ustea. Benetan ez zelako bermatzen, herritarren parte hartza egongo zela berrikuspen horretan. Horregatik, bai. Beste batzuk bitartean hor mantendu zineten eta ez zenuten herritarren parte hartza benetan defendatu. Beraz, hortaz agerian geratzen da, zer nolako parte hartze eredua defendatzen duzuen, naiz eta orain ona etorri eta horrelako aldarrikapena egin. Argi dagoena da oso parte hartze eredu ezberdinak ditugula eta bakoitzak ulertzen dituela modu batean. Eta horrekin lotuta, aipatu behar dugu ere, udal gobernu edo udalak aurten eta iaz ere, hainbat prozesu parte hartzaile abiatu zituela, gure ustez, gure aburuz, asko ez dira guri gustatuko litzaizkigunak eta horrela adierazi ditugu hainbatetan. Uste dugu metodologia kasu askotan eskasa izan dela, eta ez dela herritarren parte hartzea erabat bermatu. Baizik eta askotan interes politiko batzuen arabera mugatu dela. Eta hori esaten dugu, asko direlako aurten udal honek EH Bildurekin egindako akordioaren ostean egindako prozesu parte hartzaileak. Horietako batzuk, oraintze bertan gertatzen ari dira, orain dela gutxi gertatu dira, eta horietako bada da aurrekontuen prozesu parte hartzailea. Non udal gobernuaren erabaki politikoaren ondoren, naiz eta aurretik ere erabaki tekniko batzuk egin, proposamen batzuk bozkatuko dituzte, bozkatzeko aukera daukate herritarrek. Irizpide teknikoak igaro dituztela esan diguzue, baina azken erabakia politikoa izan da. Zuen irizpide politikoen araberakoa izan da zuzen ere. Eta gainera irizpide horrek erantzun dio, holan kasualitatez legegintzaldiko plan estrategikoak zehaztu dituen plan batzuei. Portu Zaharraren eta Generatzu eta Usategien arteko loturaren irrisgarritasuna hobetzeko jarduera, Aiboa metro geltokiko sarbidearen segurtasun hobetzea. Beraz, kasu honetan ere, bai uste dugu parte hartze metodologia hori ez dela egokia izan eta ez duela benetan aintzat hartu herritar guztien iritziak. Gero ere badaukagu beste prozesu parte hartzaile bat, emakumeen etzaren prozesu parte hartzailea egonda, bukatu eginda, eta oraindik ez dugu ezagutzen txostena edo prozesu parte hartzaile horrek eman dituen ondorioak, baina badakigu bertan prozesu horretan egindako inkesta baten inguruan, ia emakumearen etzea beharrezkoa ikusten zuen edo ez, 165 parte hartu duen 165 emakumeen etzea beharrezkoa ikusten zuela Getxon. Hortaz, espero dugu ondorio hori egikaritzea, loteslea izatea benetan parte hartze hori. Ez daukalako gure ustez, inolako zentzurik parte hartzea, hitzez aldarrikatzea etengabe, udalbatza honetan oraintze bertan egon garen bezala, gero praktikara igaro eta hura ahalik eta mugatzaileen egiten baldin badugu. Ez dauka inolako zentzurik. Prozesu parte hartzailea egitea bezain garrantzitsua delako gure ustez, eta benetan jendarteak, herritarrak ahalduntzea prozesu horiek egin bitartean. Eta ez bakarri galdetu, gero ostean,
agintzen dagoen horreri komeni zaiona bakarrik egiteko. Eskerrik asko. Esker. Eusketara pasatzen gara beraz, mozioaren barkatu. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde, está escribiendo. Bueno, Bukatzeko, Bildukoei esan nahi diet guk parte hartzea hitz egiten dugunean, errealaz hitz egiten ari gara, eta ez gara ez da sartu ere egin, egokia ote zen edo ez, gauza erreala egin dadila egiten bada. Eta lehengoan, zuei azaltzen dizuet, bentaren kasuan, esplikatzen zitzaigunen nolakoa izango zen. Guk ere, espero dugu urte batzuk barru ez gertatzea gauza bat eta irakurri nahi dizuet. Bazen behin, herrialde hurbil batean, herri errespetagarri bat, toki zoragarri bat. Toki zoragarri bat, itxasoak, labarrak, jende langila, toki lasaia, toki bat etorkizunarekin, proiekzio eta garapenarekin. Itxas ezertzeko herri horretan gobernari bat ez zegoen. Asko gustatzen zitzaion kea saltzea. Eskaintzen zion herriari betetzen ez zituen gauzak. Eta esaten zuen akordioa bilatzen zuela sensibilitate desberdinen artean. Gobernari hori beti bere jendea zinguratua zegoen. Eta alik eta hobekien lan egiten zuten, soinu bat jarraitzen zuten, baina askotan zaila zen dantzatzea eta erritmo handirik. Herriko proiektuetan parte hartzeri zegoen galdetzen zuten herritarrek. Eta benetan aldatu zezaketen gauza bakazala zen, beraien etorkizuneko ideiak gizentzeko balio zuten herritarren izena. Baina herritarrak haserretzen, frustratzen zihoazen eta konturatzen hasi ziren beraiek ere marioneta bat, txotxongilo bat zirela gobernariaren zerbitzura. Ikusten zutelako parte hartze hori etzela horrela. Eta gobernariaren kontrakoek burruka egiten zuten eke salmenta horren kontra. Herria zutitu egin zen, oposizioak akordio biltzen saiatu zen. Eskerrik asko. continuará. Bai, azken egotxan daiko zuen. Eskerrik asko. Azkenean, nik uste dut, talde guztiek, aldarrikatzen badugu gai bat, eta aurrera pausoak eman nahi baditugu, ziurazki lekuriko berena ez dago. Baina aurrera pausoak egiteko konpromiso hartu behar du. Proposatzen dizuet, jake nik uste dut orain arte, igual ez dugu adostasun orokor bat honetaz izan, baina izan aldugu. Ze guztiok nahiko alde gaude. Daukagu feeling antzeko bat edo egon alda. Zagatik ez dugu egiten batzar zehatz bat gai honetaz. Zagatik ez gara batzen honen inguruan adosteko eta ekiditzeko dauden arriskuak. Dauden arriskuak oso evidentea dira. Da, hitza erabili, gero eta gehiago, hitza gero eta gehiago, baina konkrezioak minduta atera eta azkenean hitza desvalorizatzea. Proposatzen dizuet, guk taldetik proposatzen dizuet, honetaz, zintzotasunez, proposamen zehatzak lortzeko moduko eta adosteko moduko batzarren bat egitea, teknikoa eta adosteago gauzak. Eta ez badira adosten, aurrera, baina behintzat probau. Foranda. Yo creo que a Imanol Landa le vamos a hacer... Imanol Landa egingo dugu toxikomanoen talde baten buru. Kea saltzen duela, esaten duzue, eta nahiko barregarria iruditzen zait. Azkenean, ez da, kea saltzea Amaiak bigarren txandan esan du, uste dut, lehenengo urtea dela, argi eta garbi esarrita daudela aurrekontu parte hartzaileak. Orain dela gutxi, parte hartzeko zenbait prozesu hasi dira, la venta, emakumeen etxea eta abar. Hobe daitezke proiektu horiek noski
nobatoak garelako, zentzu horretan, eta hobetzen saiatuko gara. Oraindik ez dut ulertu ondo nola pasatzen den A fasetik B fasera. Baina norbaitek esan du dirigituta daudela. Edo gobernu taldearen prejuizioa edo irizpidea iger daitekeela, baina nik ez dut hori uste. Hautatutako batzuk agertzen dira hor, eta horietako asko guk ez genituen pentsatuta. Ez gobernu taldeak, ez guk, geuk. Parte hartzeari dagokionez, esan eta izan, esaten da. Romaren inguruko bileratik joan zinetela, esan da. Eta ez naiz horretan sartuko, baina gukek esan zuen informazio batzordeetan herritar gutxi zeudela. Eta horregatik alde egin zenuten, edo behintzat gai hori jorratu genuenean hori esan zenuten. Bi talde joan ziren eta prentsa bat eman zenuten batera. Ez dakit eskua nola zabaltzen duzue. Ez dut zure asmo ona zalantzan jartzen, heldu berria zarelako, eta berriz ere esaten dizut ongi etorria izan zaitezela, baina hemen aurrekari batzuk daude. Eta baliteke egokia izatea aurrekari horiek ezagutzea. Zure kideek jakinarazi ahalko dizkizute aurrekari horiek. Oso ondo iruditzen zait, ez dut uste ingenua zarenik, zentzu horretan, baina jadanik lana eginda eta aurreratu eginda parte hartzearen alorrean. Ez da, kea umatzea, ez da flatus boziz, ez da horrelako ezer. Parte hartzeari dagokionean, ezan beharra dago parte hartzea nondik hasten da. Nondik hasten da? Paper zuri batetik hasiko gara? Guk ordezkariek ezin ditugu iradokizunak egin? Ezin dugu esan zer nahi dugun egitea plaza batean? Tabula rasa ospetsu horretaz ari gara orain, eta nik uste dut zaila dela hori kudeatzea. Baina ez naiz horretan sartuko, ez zaituztelako nekatu nahi. Gaizki egin dugu, baina aurrekontuarekin alderatuz nik uste dut hobetu dugula, eta gobernuaren ekimenarekin eta egindako ekarpenekin ere hobetu dira. Eta espero dugu ere 2017koak baino hobeak izatea. Bozketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, abstentzioak, EH Bildu, guk Getxo eta Ciudadanos kontra, Alderdi Sozialista eta Jeltzaleak, beraz bertan behar geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 50. puntuan, PP udaltaldeak aurkeztuko mozioa, Usategiko plaza, hobekuntza eta trukuntzea. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna, arratsaldeon. PP udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Usategiko plaza, hobekuntza eta txukuntzea. Algortako Usategi plaza gure udalerriko leku esanguratsuenetako bat da. Plaza honen sarma da, itsasora begira dagoen talaia altua dela, eta bertatik abrako badia ikus daitekeela. Plaza horrek bere lilura mantendu du, asfaltoak eta hormigoiak irentzi ez dituzten txokoek egin ohi dutenez. Agian, ura horrela mantentzeko arrazoia da, autos joatea zaila dela, eta bitxia bada ere, jende askok ez duela ezagutzen, hainbat getxotar barne. Getxoko popular udaltardeak ez du obra edo hobekuntza handirik nahi, ez da gutxiago ere. Horrek, plazaren sarma alferrik galduko lukeelako. Baina ez dugu abandonatuta ikusi nahi. Eskatzen ditugun obrak teknikariak aurka ez badaude, txukuntze orokor bat liateke, eskudela konpontzea eta finkatzea, inor ez da dinamildu. Erantzi ditugun argazkietan ikusten denez, egoera negargarrian dago. Parolak eta argiak txukuntzea, banku publikoak hobetzea, fatxadak eta hormak saneatzea, pintadak eta grafitiak garbituz, baita Portu Zaharretik plazaraino datorren oinezko bidea egokitzea ere. Ez dira itxelesko obrak, baina bai, plaza honek kalitate hobea izateko nahikoak. Horrela, gutxika hondatzea ekidingo genuke. Gogora dezagun aspalditik plaza honetako kafetegia, udalarena dena, itxita dagoela. Horrek ere, abandonu itxura txarragoa ematen du. Gure ustez, neurri txikiekin arazoa konponduko litzateke.
Horregatik guztiagatik, Getxoko Udal Talde Popularrak ondorengo erabaki proposamena aurkezten du. Lehenengoa, gobernu taldeak horri buruzko neurriak har ditzala, Usategi plaza hobetzeko eta txukuntzeko obrak egin ahal izateko. Bigarrena, mozioa udaleko hedabideetan jakinaraztea. Esker, Enrique Olaso, zurea hitza. Transazionala badaukagu. Bai. Esker. Bai, ekingo diogu zeharkakoaren testuari irakurtzeari. El Grupo Municipal Guk Getxo formula enmienda... Guk Getxo Udal Taldeak erabaki proposamenaren lehenengo puntua ordezteko zuzenketa egiten du. Horren bidez, hauze proposatzen da. Lehenengoa, gobernu taldeak horren inguruan dagozkio neurriak har ditzala. Hobetzeko, txukuntzeko eta irisgarritasuneko obrak egiteko. Plaza, Usategi plazako baldintzak hobetzeko ezgaitasuna duten pertsonentzat. Bai, onartzen dugu. Ados gaude, hobekuntza horiek ezgaitasunentzat egokiak izan behar direlako ideia horrekin. Eta noski, bai. Es una enmienda de sustitución del primer punto. El primer punto queda conformado. Lehenengo puntua egindako zeharkako proposamenaren arabera idatzita geratuko da. Bai. Jarraitzen dugu beraz proposamenarekin, edo parrakatu eztabaidarekin. Joseba Arregi. Arratsaldeon. Buenas. Parque fue acondicionado. Parke hau, 1987ko proiektuaren arabera egokitu zen, eta obra horiek 89 eta 90 urteen bitartean egokitu ziren. Plaza Usategi, edo Parke Usategi barkatu izenarekin egin zen obra, hori delako jatorrizko izena. Gune berdeak eta pasealekuen atalean sartu zen. Eta narriatutako guneak konpondu ziren. Soladura aldatu zen, bankuak ere konpondu ziren, gune berdeetan beste banku batzu jarri ziren, argiztapena aldatu zen, eta bar. Nik tasatu nituen mantentze lanak eta mantentze obrak. Eta horiek ohikoak izan dira plazaren eraketa eta aukera kontuan hartzen baditugu. Horrez gain, produktu batzuen diseinua desagertu egin da. Aldez aurretik fabrikatutako hormigoizko banandiak zeuden eta beste batzuk egin behar izan ditugu. Izan ere, eredua jadanik ez da existitzen eta eskuz egin behar dira. Farolak aipatu dituzue eta uste dut bola horiek aldatzeaz ari zaretela. Eta narriatutako edo energetikoki eraginkorrak ez diren produktuak aldatzeko proiektuaren barnen jasota dago ekintza hori. Dakizuen bezala, parke hori arkeologikoki babestuta dago, plan orokorrean jasota dagoen bezala, eta Eusko Jaurlaritzaren dekretuak dioen bezala. Mozioan jartzen duenaren arabera, babes hori kontuan hartu beharko litzateke, baina lan hori mantentzeaz arago doa, eta horretarako azterlan arkeologikoa egin beharko litzateke, eta ondoren proiektu bat idatzi, eta dagokion agintaritza eskudunak hori baimendu beharko luke. Parkearen oraingo egoera ikusita, ez da aurre ikusi mantentze lanetik arago doan lanik egitea. Baina horrez gain, esan nahi dugu, sortzen diren akatzak edo narriadurak konpontzen ditugula. Hori, azpiegitura eta zerbitzuen sailetik noski. Argazkia atera duzue eta obrako baranda bat agertzen da, baina hori ordeztuko dugu behin betiko elementuarekin. Plaza berriz egin arte, edo berriz egokitu arte, inoiz egiten bada. Horrez gain, portu zaharretik sartzeko bidea egokituko da, eta proposamenak aurkezten ari dira zentzu horretan. Horregatik guztiagatik, ados gaude,
mantentze lan egokiak egiteko parte horrekin, baina ez dakigu zeintzuk izango diren egingo ditugun obrak. Horretarako, esan dugun bezala, aurretiazko azterlanak egin behar direlako, eta oraindik ez direlako azterlan horiek egin. Eta denbora behar delako horretarako, baita aurrekontua ere. Hala, beste erakunde batzuek onetsi behar dute esku hartze hori. Hori dela eta abstenituko gara, eta saiatuko gara behintzat mantentze lanak eta orain dagoen ekipamendua hobetzen. Iñaki Gamero, barkatu, Maite Arraintza, horrela zabaltzen dugu pixkate bozera malen txanda, bai. Bai, Arratsaldeon. Getxoko Bilduk baiezko bozka emango dio, ez bai dugu nahi inolaz ere herrian daukagun txoko berezi hau abandonaturik ikusi. Gure ustez, leku honen lilura bere horretan mantendu dadin, beharrezkoak dira hobekuntza eta txukuntze lanak. Gainera, aipatu behar dugu parkearen alboan itxita dagoen eta udalarena den kafetegia abandonatu itxura areagotzen duela. Argi dago, tabernaren irekierak parkearen itxura hobetuko lukeela, baina ez dakigu udalaren interesa benetakoa den. Udalarena den kafetegiaren ustiapenerako esleipenean, baldintza nahiko gogorrak eta zorrotzak ipini dira eraikinaren antontze obrei dagokionez. Baldintza horiek asko zailtzen dute inor aurkeztea kafetegiaren ustiapenerako lehiaketara. Hortik gure zalantzak. Beraz, esandakoa, mozioak egiten duen eskaerarekin bat egingo dugu, leku honek bere xarma eta lilura manten dezan. Esker. Riko Laso. Eskerrik asko. Bakarrik esateko, Arregi jaunak esaten duena eta proposamen honek esaten duena bat egin daitekeela, inolako problemarik. Dago problemarik bat egiteko, deinot egin behar badira ikerketak eta egin behar dira. Baina, eta gero beste komentario bat egin nahi dut, ez da parkearen ingurukoa bakarrik. Gero badakizu hortik, Arrigunara gara doan bidea, hor ere badago eskilera batzuk. Dago nahiko aldapa handia eta horrek persona askorentzat zailtasun handiko eragozpeneko problema da. Ez da parkeko gauza bat, baina bai bidekoa. Eta askotan, gurpildu naulkiekin ibiltzen garen oketoa, aukeratu behar ditugu, ze bidea ingo dugu, hau edo hau. Claro, parkera heldu albazara, baina ez paseo eman, dinot, azkenean paseoak dira interesgarria direnak. Bueno, posible balitz. Eta nik uste dut gure herrian honelako gauza posible egin aldirela. Iñaki Gamero. Eskerrik asko, alkate jauna. Eskerrik asko, taldeei. Gure proposamenak izan duen harrera gatik. Gure proposamenak positiboak izatea nahi dugu. Eta Joseba, asko posten gara, jakiteaz, baranda hobetuko dela, eta generatzuko bidearen hobekuntza aurreikusita egotea, eta irisgarritasun obrak aurreikusita egotea. Posten gara mozio honekin aurrera egin ahal badugu. Eta berriz ere esango dut. Guk nahi dugu txukuntzea, baina ez dugu nahi eskabadorarik edo pala mekanikorik sartzea eta plazaren sarma galtzea. Uste dut denok gaudela ados, bertan nostalgia sarma dagoela eta eskabadora bat sartzen bada, guzti hori guztia hautsiko dugula eta ez dugu hori nahi, ez da herritarrek ere, baina aitzaki bezala ez esan azterlan arkeologiko bat behar dela banku bat aldatzeko, farola bat konpontzeko edo grafiti batzuk ezabatzeko ez delako aitzaki egokia, baina eskerrik asko eta benetan eskertzen dizuegu txukuntzea eta birgaitzea aurre ikustea. Gure babesa izango duzue eta hori egiteko prest gaude. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, Alderdi Popularra, Ciudadanos, EH Bilduk eta Getxo abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz onetsita geratzen da mozio eta horrengora pasten gara.
11. puntuan PP udaltaldeak aurkeztutako mozioa Getxon elkargunea sortaraztea. Iñaki Amero. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. PP udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Getxon elkargunea sorraraztea. Familiako elkargunearen bidez, hausten diren bikoteetan edo familian gatazkatzuetan adingabeko seme-alabekin bizi ez den gurasoaren bizita eskubidea bete behar da. Familien elkargunearen helburua adingabekoaren segurtasuna eta ongizatea erraztea eta bermatzea da. Familia harremanak ahalik eta hoberen mantentzea erraztu behar du, eta beti ere adingabekoen interesak lehenetsi. Adingabekoaren funtsezko eskubidea da familiarekin lotura afektibo eta emozionalak ezartzea eta mantentzea, baina gainera, elkarguneen funtzioa da gurasoak, familia biologikoak eta harrera familiak prestatzea. Autonomia izan dezaten eta adingabekoekiko harremanak izan ditzaten, etorkizunean elkargune hauen beharrik izan gabe. Badira urte batzuk, Getxoko Popular Udaltaldean uste dugula, gure udalerriak laguntza eskaini behar duela haustura arazoak dauden familietako adingabekoei espazio neutral bat emateko. Bizita araubidea bete aldadin. Popular Udaltaldeak udal honen laguntza eskatu du. Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin batera Getxon familien elkargune bat ipintzeko. Behar izan hori ez dagokie bakarrik Getxoko bizilagunei, baizik eta Getxoko barrutik judizialeko bizilagun guztiei. Barrika, Berango, Gatika, Gorliz, Laukiz, Leioa, Lemoiz, Maruri, Plentzia, Sopela eta Urduliz. Ikusten denez, elkarguneak lurralde eremu zabala bereganatuko luke, gure udalerria jendetsuena izanik. Hori da Getxon elkargunea eskatzeko arrazoi nagusia. Baina beste arrazoi bat denen arteko elkartasunean datza. Familien elkargunea ezin da edozein lekutan jarri, oinarrizko baldintza batzuk bete behar dira. Zerbitzu hau jende asko dabilen leku batean egon behar da. Diskretua izan behar da, garraio publikoarekin ondo komunikatuta egon behar da, eta zerbitzua emateko gutxieneko espazioa izan behar du. Horrezegatik, Popular Udaltaldeak udalari eskatu nahi dio udal instalazioak lagatzeko. Udalerrian, zerbitzu hau martxan jarri alizateko. Duela urte batzuk, aingeruaren etorbidean dagoen eraikin bat proposatu genuen, baina gaur egun beste erabilera batzuk dituena. Gaur egun, udal eraikin bat dago, erabilerarik ez duena, Algortako San Martin kalean, kokaleku egokiarekin. Eraikin honek elkargune batek behar dituen baldintzak betetzen ditu, ondo kokatuta eta komunikatuta dago, espazio nahikoa dauka eta sarrera eta irteera berezituak egiteko aukera eskaintzen du. Gainera inguruan ume parke bat dago. Eusko Jaurlaritzak urteko partida ekonomiko bat dauka, beste udalerri batzuetan elkarguneak finantzatzeko erabiltzen duena. Uste dugu zerbitzu gure udalerrian garrantzitsua dela. Horregatik, gainerako udaltaldeekin indarrak batzeko eskatzen dugu, beste erakunde batzuekin batera zerbitzu hori eman ahal izateko. Horregatik guztiagatik, PPko udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu du. Lehenengoa, Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio 2017 urtean Getxoko familien elkargunea irekitzeko eta haren finantzak eta bermatzeko behar dinen erabakiak sinatzeko. Bigarrena, Getxoko udalak bere lokaletako bat, kokaleku honean dagoena, lagatzeko eta mantentzeko konpromisoa hartzen du, zerbitzu hori garatzeko. Hirugarrena, Getxoko udalak egokian Getxoko epaitegi dekanoari jakinaraziko dio instalazio horiek funtzionatzen jarriko dituela. Laugarrena, Getxoko udalak erabaki du zerbitzu hau martxan jartzearen publizitatea egitea, gure bizilagun guztiei haren berri emateko. Bosgarrena, mozio hau udaleko edabidetan jakinaraztea. Eskerrik asko. Eskerrik. Elena Coria. Arratsaldeon. Sí, efectivamente la mozioa ez da berria eta Alderdi Popularrak 3 aurkeztu ditu 2010 urtetik aurkeztu du. Eta beti esan dugu gauza bera. Udalak ez daukala inolako arazorik kontrakoa. Eusko Jaurlaritzak hori erabakitzen badu prest gaude laguntzeko eta familia elkarguneko gune bat sortzeko. 2017 urtean gaude eta berriz ere argitu behar dira kontu batzuk. Gizarte zerbitzuen zorroa berrikusten badugu, 2015ko urrian onetsi zena eta 2016an indarrean sartu zena, ikus dezakegu udal eskumenen artean ez dela sartzen familia elkargunea sortzea. Ez da horrelako ezer ere. Gutun bat bidali genion Eusko Jaurlaritzari eta esan genien
prest geundela edozein kontsultari erantzuteko. Hori guztia Eusko Jaurlaritzak teknikoki aztertu ondoren elkargunea ezartzea erabakitzen bazuen. Horretarako, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin bildu ginen. Azkenengo mozioa aurkeztu zenean 2014ko maiatzean informazio batzorde asko egon dira zuzen ere 31 eta Alderdi Popularrak ez du horren inguruko galderarik egin. Interesa 2 urtean behin erakusten du eta mozio bat aurkezten du, baina ematen du helburua dela gobernu taldea kritikatzea, ez dakit oraingoan horrela den, baina bai izan da horrela aurrekoetan. Hala, Getxoko udalari ezin zaio hori dirurik kostatu, ez delako bere eskumena. Adibidez, osasun zentroak ere ez dira Getxoko udalaren eskumenak. Beraz, guk ez ditugu zertan gastu horiek ordaindu. Ez zerbitzuarenak, ez lokalarenak. Horrez gain, gizarte zerbitzuen zorroa garatzen ari gara, ez bakarrik Getxon, baizik eta Euskadiko erakunde guztietan. Beraz, zentratu behar gara eta bakoitzak egin behar duena egin beharko du gizarte zerbitzuen sistema edatzeko, desorekarik gabe eta berdintasunez. Erakunde bakoitzak bere eskumenen eremuan erabakitzen du non jartzen dituen dagozkion zerbitzuak eta horretarako dago zorroa eta gizarte zerbitzuen mapa. Erakunde eskudun bakoitzak abiaraziko dituen zerbitzuak eta prestazioak ezartzen ditu mapa horren arabera eta antzemandako beharren eta aurretiazko azterlanen arabera. Aurrekoaz gain, joan den otsailean EH Bilduk legezkoa esen proposamen bat aurkeztu zuen legebiltzarrean. Hala, Alderdi Popularrak, EAJak, Podemosek eta sozialistek zuzenketak egin dituzte eta horiek izapidetzen ari dira orain. Beraz, ikus daiteke familia elkarguneak, derivazio judizialeko familiako elkarguneak ari direla eztabaidatzen orain legebiltzarrean. Beraz, uste dugu ez dela bidezkoa orain mozio hau ekartzea osoko bilkurara, Getxoko osoko bilkurara. Gainera, bertan ez da jasotzen hemen kokatu behar denik horrelako elkargunea. Beraz, egoera hori modu globalean aztertuko da Eusko Jaurlaritzan eta Eusko Legebiltzarrean. Horregatik guztiagatik abstenituko gara. Bozketan, ados gaude, espirituarekin, proposamenaren izaerarekin, baina hori Getxon edo eskuinaldean sortzearen beharra Eusko Jaurlaritzak aztertuko du. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, la línea de lo que acaba de comentar Elena. Elenak esan duenarekin bat etorriz, Elkarrekin Podemos ere batu da, eskaera horretara, hau da, azterlana egiteko eskatu dugu. Uste dugu beharrezkoa dela jakitea zein guneri dagokion edo zein gunek behar duen gehiago familia elkargune hori. Horrez gain, jakin behar da egokia den zorroen aplikazioa nola egiten den arabera. Eusko Legebiltzarrean egin dugu eskaera hori, beraz hemen abstenituko gara. Eta uste dugu diagnostiko horren zain egon behar dugula. Gero, diagnostika egin ostean, ateratzen bada, Getxon beharrezkoa dela familia elkargune bat sortzea ez dugu arazorik izango, hori aurkestearekin eta guztiz alde egongo gara. Eta familia elkargune horren sorkutzarekin. Zer zarete, eske batzutan esaten duzu errespeta behar dela zuen izena guk Getxo eta orain aipatu Elkarrekin Podemos, bat ez beha denok jakiteko noren izenean ari zaren hitz egiten, bakarrik hori. Bai, me refiero a que en Elkarrekin Podemos están los grupos que también estamos aquí, con lo cual es bastante similar. Elkarrekin Podemosen gu gaude sartuta, beraz antzekoa da. Elkarrekin Podemos, aquí somos guk Getxo y se nos llama por nuestro nombre. Horretarako, hemen ez guk Getxo gara, beraz, gure izena erabiltzeko eskatuko genuke. Bakoitzak bere izena dauka, dagoen lekuaren arabera Eusko Legebiltzarrean izena da Elkarrekin Podemos, baina hemen guk Getxo gara eta askotan esan dugu. Hau, entzutea zure ahoan, desde Elkarrekin Podemos, orain guk Getxoren izenean zabiltzen, ere ustez, bestela gauzak garbi usteko bakarrik. Jarraitzen dugu. Eztabaidarekin, beste norbaitek. Bai, Santiago Sainz. Bueno, antes que nada... Lehenik eta behin, Elena Koriari esatea gustatuko litzaidake, udalaren eskumena ez izateagatik,
Hau da, familia elkargunea udalaren eskumena ez izateagatik kontuz ibili behar garela. Hemen, zenbait zerbitzu eskaintzen ditugu eta agian ez dira udal eskumenekoak, baina horrela egiten ari da. Eta hori azpimarratu nahi nuen. Horrez gain, Ciudadanosetik uste dugu ideia interesgarria dela. Honek ez du balio denborarako, ezta? Hori dela eta alde bozkatuko dugu. San Martin Hamazazpiko eraikinari dagokionez, ez gaude ados Alderdi Popularrarekin, ez dagoelako ondo komunikatuta, metrotik urrun dago eta barrikatik, gatigatik, laukizetik edo lemuiztik joateko, oraindik metrorik ez dagoen lekutik, ez dagoen lekuak, ahalik eta areta zailagoa da. Eta zailagoa izango litzateke adingabea eta gurasoak elkartzea. Ez dituzte leku zehatzak aipatzen, eta hori izango da gure bozkaren arrazoia. Iñaki Gamero. Gracias. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk uste dugu indarraldiak inoiz baino gehiago daukala zentzua. Familia elkargunearen proposamena beti izan da Alderdi Popularraren proposamen bat hemen, udaletxe honetan. Aurkeztu genuen aurreko aldian, hau da 2014an, ikusi dugu, ordutik ona, beti, bai Eusko Jaurlaritzan eta hemen aurkeztutako aurrekontuetan, emendakin bat egin dugula familia elkargunea finantzatzeko. Badakigu ez dela udalaren eskumena, baina bada, erakundeen beste zerbitzu bat instalatzea. Eta udalak hori erraz dezake. Beraz, uste dugu gaur egun indarrean dagoela inoiz baino gehiago. Eta adibide bat jarriko dut. Gogoratzen dut, Uribe Kostan ospitalea jartzeari buruz hitz egiten zenean. Guk zenbait proposamen eta mozio egin genituen Getxok udalerria aurkezteko eta orain Urdulizen dagoen ospitalea hemen egoteko. Eta aukera bat galdu dugu, eta aukera bera galduko dugu familia elkargunea hemen jartzen ez bada. Oniritzia ematen badiogu eta Eusko Jaurlaritzari aukera ematen badiogu, aurreko hortu partiden bidez finantzatuko dutelako, baina udalaren jarrera aktiboa bada familia elkargune hori instalatzeko, lortuko dugu. Baina eskualdeko ospitalarekin gertatu zen gauza bera egiten badugu edo gauza bera gertatzen bada, Urdulizen dagoena eta Getxon jarri esena, eta aukera galdu genuenez uste dugu, egokia dela orain ere aurreratzea eta Eusko Jaurlaritzari erraztea instalazio horiek. Edo behintzat gure jarrera erakustea, jakin dezaten Getxo solidarioa dela eta familia elkargune hori hemen instala daitekeela. Muchísimas. Gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, Jeltzaleak, Sozialistak, Getxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 52. puntuan guk udaltaldeak orzako mozioa, Aldapako aireko linea elektrikoa lurperatzea. Quique Prada. Eskerrik asko. Desde GUP presentamos esta moción. Mozio honekin guken berriro ere bizilagunen erreklamazio ezagun bat geure egiten dugu, aurretik ere beste talde politiko batzuek landu dutena. Hiriak bizi berritzeko prozesuen testuinguru sozial gaurkotu eta orokor batean gauden honetan, helburu argi dago gure auzo eta inguruneetako kalitatea eta segurtasuna hobetzea. Elementu horiek hiri garapenerako eredu zarkitu baten jarauntzia dira eta beraien gainean esku hartu behar dugu, lehen aipatu dugun hobekuntza helburu horrekin. Proposamenak dio Getxoko udalbatzak erabaki du instalazio horren jabea den enpresari eskatzeko izapide egokiak egin ditzala ari elektrikoz horiek lehen kentzeko eta lurperatzeko gutxienez Salzidu eta Zubil eta Zubien arteko tartean. Joseba Arregi. Bueno, arratsalde. Era honetako mozioak beste noizbait ere aurkeztu dira
Hemen eta erantzuna begibistakoa da, edukiaren gatik, edo paper guztia da, edo parte hartzailerik gabeko diskurso bat, edo ondo geratzeko kontu bat. Eta azalduko dut. Egin behar dugun lehenengo gauza da, ean nori dagokion gauza hauek egitea, eta erantzuna badakizue, araudia garbia da. Eskatzen duenak, zerbitzuak ematen dituen, alegia, eskatzen duenak, eta orduan, geure buruari eskatzen diogu, bete dezagun, eta proposatu, eskatu, alegia eskaria errepikatu besterik ez gara egiten ari. Beraz, udalak subentzionatu beharko luke lurperatze hori, eta gero instalazio hori enpresa horri pasatu, gero mantenimentu lanak egin ditzan. Hau horrela izanik, eta paperak bidaliz nola ez duen funtzionatzen, eta komentatu dugun bezala gehiagotan ere egin dugu, udal honek batzorde bat dauka sortua bide publikoan udalarenak ez diren sareetarako, hor daude energia komunikazio eta telefoniako konpainiak getxon operatzen dutenak. Eta bertan tratatzen diren gaiak dira komunean jartzea, operadore bakoitzak ze obra aurre ikusten dituen, eskuartzeak aprobetsatuak izan daitezen, baita beste operadore guztien aldetik. Alegia, operadora guztiak konprometatu dira, beraien jarduera planak aurkeztera, udala bezalaxe, zabaltzen dira eta baten batek esekutatzen duenean, orduan aprobetsatzen da bere instalazioak sartzeko. Era berean, badago protokolo bat ere, bizkorre jokatzeko eta baimenak ematea ere arinki egin daitezen. Foro honek aukera ematen du baita ere udalaren eskabideideak tratatzeko gaur hona dakarkizuen hau bezalakoa eta espero dugu etorkizunean bere fruituak ematen hastea. Baina ideia da bakoitzaren beharrak ikusita sinergia horiek aprobetsatu behar ditugu eta partzialki parte guztiak azeko dituen proposamenak egin, ze berriro diot, hemen inorrezago behartu egitera, baizik eskatu eta egiteko prest dagoena, beraz lan komunak, interes partekatuak, konpainia horiek berein irudia ere zaintzen dute, eta denbora horiek edo une horiek aprobetsatu, getxon inbertitu dezaten, hori da gure helburua eta horretan saiatuko gara, eskerrik asko. Raquel González, Arratsaldeon. Guki esan Alderdi Popularrak mozionen alde bozkatuko du. Guk eskatu genuelako bere garaian eta Josebari esan esku hartze zoragarria, baina ez du balio, esan duzu protokolo bizkorrak egiten ari gara esku hartze larriak, eta baina hau 2010-etik dator. Arinak zertaz ari zara, ze 2010-etik arin ez dut ikusten eta larritasuna ez dut esaten. Behartuak ez gaude, baina 2010-etik 2008-etik jasotako eskari bat zen, nik uste dut, aurrekontu batzu pasatu direla eta orainena izatea da kontua, ez alizatea. Hau, 2008ko auzotik dator. Espero dut, getxo txukunen 5 minutuen ondoren, orain txukuna aldapetara iristen denean, ea zortea daukagun eta aukendu dezakegun, edo orain zona gura konpontzeko obrak ez ditugu aprobetsatu hau konpontzeko jasoko dugu, eta sanazio kalearekin egin den bezala egingo dugu. Konpondu ondoren, hautzi eta berriro gauzak egingo ditugu.
obrak bukatu direnean, horren berriro utziko dugu. Ez esan badaukazuela batzorde bat, protokolo oso bizkorrekin lan egingo duena, 9 urte daramatzagu honez, guk ez, auzotarrek. Eskerrik asko. Enrique Prada. Gracias. Bai, Rakelek esan duen bezala, gero eta zentzugabekeria handiagoa da. Joseba, eskerrik asko zure parte hartzeagatik, ez duzu eta lanterik galtzen, izugarria da zuena. Aurrekariak, garbi dago, udal honek, PNV buruan duela, elementu aereo hauek kentzearen alde dagoela, 15.000 voltio artekoak edukiko ditu, kale horretan dago, desarrollismo urbano batekoa, eliminatu beharrekoa, zeren poste hori zubiaren bidegurutzean 3. mundukoa da. 70 urte ere pasatuko dira. Araudiak esaten du, instalazio guztiak lurrazpetik joango direla. 2001an zioen hori, 16 urte, 2008an, auzo bat, bikaina, herritarren eskaria, zertan geratu da hori. 2010ko alderdi popurrak lortu zuen biltzea, besteak beste alderdi sozialista, eta aurrera atera zuen emozio hau, ezin delako bestera batera izan, elementu horiek eliminatu egin dira, eta hemen erakusten ari garena da, ez daukala inolako intentziorik. Zergatik ezin du udalak inbertsio egin beharrezko baldin bada herritarren bizi kalitatea eta segurtasunagatik. Ez zaude, tendido aero hori kentzearen alde ez zaudete tamalgarria, bizualki penagarria, arriskutsua, nahi duzuena esan dezagu. Poste bat bidegurutze batean, zirkulazioan trabatzen duena, torre berde bat plazan, hori iraganeko elementu bat da, baina 7 urte ez, 70 urte igaroko ditugu zuen jarrerarekin. Eta, zure parte hartzea penagarria da. Pentsatzen genuen gobernu taldeak gukekin, gauzak bideratuko zituela, baina berdin jarraitzen dugu. Borondate honeko mozio bat, PGUtik apoiatua gobernutik, auzo batek ere alde egin zuen mozio bat, danuk alde bozkatu zenuten 2017 prozesua harinak, espero dugu etorkizun batean mesedez, tendido elektriko batetaz ari gara. Badakigu zer den? Bai, badakigu, eskatzen duenak, lehenengo konpainiari eskatze izango da, zerbait egin beharko da, ez da? Zergatik ez? Zergatik udala ezin da guzti, eta ezin dut guztion dirua gastatu herritarren deseoa bete eta elementu arriskutsu bat kentzeko. Pentsatzen nuen hau beste bide batzutatik joango zela, baina ikusten dut berdin jarraitzen duela udal inmobilista bat, gukeko jarrerak berdin jarraitzen du, ez dago inolako itxurarik udalaren aldetik tendido hori kentzeko, ez horren alde lan egitzeko, ez parte hartzeko, eskerrik asko. Joseba Arregi. Hain serioak ere, ezin zarete izan. Alderdi Popularrari, Podemosi, proposatzen diet, Madrilen alderdi Popularri, Elkarrekin Podemos guketxori proposatzen diet, araudi aldatzeko Madrilen. Konpainia hornitzaileek bete beharrak eduki ditzaten, eta ez gaitezen erabiltzaileak izan udalen bidez, lurperatze horiek ordaindu ditzagunak. Lizentziak ez dauka lurperatzea lanak egiten dituen argin, ez dago bien arteko harremanik, baina mozioa guk getxorena da. Eta beraiei zuzenduko natzai, errespetuagatik, zerbait egin beharko da. 2001-etik ez dago linea bat ere azaleran dijoanik, plan orokorrean onartu zelako. Salbo eta, uste du, talde popularrak Madrilgo legislaziotik
telekomunikazioetan aereoan baimendu dituenak eta zona babestuetan baimendutakoetan. Ikusne guri, konpainiak etortzen zaizkizut esaten dizu hemen joan nahikela. Plan orokorrak dio ez, baina atera dugu lege bat albidetzen duena. Bueno, orduan albidetu dezagun. Hori da errealitatea. Beraz, Kike, araudia eta benetan dirua sartu. Jose Luis Landak txefok eman dit datua. Lezarretatik Negarira bitarteko linea lurperatzea 250.000 euro urarik kosta zaio. 250.000 euro inbertituko ditugu gu konpainia pribatu batentzat sistema bat badagoenean egin beharreko beste sistema batzuen aurrean, aurreko mozioa barne. Hori da egin behar den galdera, hori aukeratu behar da, non inbertitzen den dirua. Raquel González. Josebari laguntzeko ezin baduzue gobernatu Madrilen gobernatzen duzuen bitartean, trukatzen dugu. Eta, bueno, nazio gobernua irabazi baldin badezakezue aldatuko gara berriro. Kike Prada. Penagarria zure jarrera, Joseba. Gainera morala deitun jona izan diguzu aur jolas bat da. Serioak izan gaitezen. Gauza zeaz bati buruz ari gara. Auzotarren erreklamazio bati erantzungo diezue, zenbat urte gehiago. Politikoak ez, teknokratak zarete. Gero konparatzen dituzu, 250.000 linea bat, hau baino 3 aldiz luzeagoa zena. Kudeak eta txar bat izkutatu nahi duzu parte hartzeari dagokionez, hiritarren babesteari dagokionez, eta gero gainera beti erabiltzen dituzu arte zikinak, ezakite zer deitzen diguzun, ez serio iruditzen, benetan. Mozio oso garbia da, tendido elektriko hori, guketik garbi daukagu, eliminatu behar dela, kosta la kosta. Ezinte eskutatu. Eskutatzen ari zarete. Urte asko daramatza zuek gai honekin. Eskutuan. Noiz arte jarraituko duzu eskutuan ezakizeren atzean. Ni ez naiz ez teknokrata bat, ez linea aerean tekniko bat. Auzotar bat. Zinegotzi sartua burruka egiteko. Hau herritarren eskari bada. Noiz arte. Azken batean zona hori hobetzearen alde gaude, tendido hori eliminatzearen alde penagarria da. Hori horrelakoak edukitzea. Horren alde gaude, bezek egiten ez badute guk ere ez dugu egingo. Zertarako gaude, ez dago gauza txiki handi horietarako. Jarraitu gauza horietan eskutatzen. Eta gainera parte hartze gaiei erantzun gabe. Berdin dio zer erantzuten didazun. Ez duzu egin nahi, kito, eskerrik asko. Joseba Arregi. Noski. Ez da nahiko genuken egoera. Tendidoa penagarria dela, Europan tendidoak aereoak dira, ez da ezer gertatzen. Dena da erlatiboa. Oso deigarria da. Ni ere beste zinegotzi bat naiz herritarra, zinegotzi sartua, baina gobernuan zaudenean, ezin duzu edozen gauza esan. Eta araua bete egin behar duzu. Eta araua dena da, eta ezarria datorkigu. Udaloi ezarria datorkigu, kasu gehienetan. Eta arduradun politiko bezala ezin dute diru publikoa sartu obra pribatuen finantzaketan. Kike Prada. Badaude beste forma batzuk lan gehiago egin. Zuek zarete kudeaketaren arduradunak, baina ez 170 urteetan. Bueno, urrengoan 2027an etorriko zaigu berriro edo dorre bat eroriko zaigunean. Aitortu behar dut, benetan oso gaizki hartzen dugu guken proposamenak despreziatzea. Zebere garaian esan zenuten,
demagogikoa, oportunista zela mozioa eta 7 urte geroago berdin jarraitzen dugu. Mesedez, egin lanak kudeatu, lerro aereo hori eliminatzeko, herritarrei beraien nahia asetzeko. Getxo txuku noiz iritsiko da, zeren urtero, getxoko zona bat, igual 12 urte pasatuko dira, urtez urte, aldapaz, nola eta zuen zuek lehentasunezkotzat jotzen, bagian 9 urte barru iritsiko da, jarraitu horrela, jarraitu. Beste talde proposamenak mespretxatuz, beste taldeak mespretxatuz, eta ja bide batez auzotarrak mespretxatuz. Holanda, ez dute zer berririk esango, baina gai garbiago. Herritarrak mespretxatu, ez da gutxiagorik ere. Eta orain, baten batek aipatu nau. Bai, Besarreta Zubitik, neui langileko soterramentua uste dutia 300.000 euro kostazela. Eta uraren Euskal Agentziak ordaindu zen, baina gero eskotera eta Iberdrolarena zen. Iberdrola enpresa pribatu bat, ez pyme txike bat Getxon. Eta mesede bat egin zitzaion. Eta orain zeharka, eta respetu guztiarekin diot, nahi duzun esan dezakezu Kike, baina zinegotzi hau, zu bezain berria, eta oinezkoa baitere, niri oso gaizki irudituko litzaidake ez nuke onartuko, hemen inbertsio bat egitean naiz eta auzotar horren auzoba eskari bat izan, Iberdrolari aurrezteko 100.000 euro aurrezteko. Zer egin dezakego, indioek bezala, postea erortzen itxaron, gonak sartu, eta ordan segurtasun arrazoiengatik salatzen dugu. Hori oso itxuzia da, baina gu dirua aurreztu, dirua oparitu, ni ezenago horren alde, arrazoi soile horrengatik. Enpresa pribatua subentzionatzea esan du Josebak. Badaude diru laguntzak enprendedorentzat eta parretan, baina ez dut uste Iberdrolak merezi duenik udal honen diru laguntza bat. Pasamos a la votación. A favor de la moción. Getxo EH Bildu, Partido Popular y Ciudadanos, abstención. Nacionalistas, socialistas, queda la moción aprobada. Pasamos a la siguiente. ¿Sí? Baiezko bozka eman diogu, eta ez gara sartu eztabaidan zutan, ze azken finean, nahiko garbi geratzen da, deno nahi dugula hori kentzea, eta mozioan eskatzen dena da, jabeari eskatzea eta bideak bilatzeko kentzeko. Orduan, olako eztabaidetan nork ordaindu, zenbat ordaindu, ez dakiz zertarako sartu garen. Eta gainera, 250 mila baldin badira, hori da gutxi gora bera, Inaziok esandakoaren arabera, interesetan lortu duguna. Osea, que, bueno, erabaki daiteke. Baina, baiezkoa izan da, azken finean, denok uste dugu ona dalako, herritarrentzat ona dalako, eta horren alde egiteko. Besterik ez, eskerrik asko. Zuri, urrengo mozioara pasatuko gara, 53. puntura, zuzen, guk udal taldeak aurkeztuko mozioa, Neguriko Metro Bilbaoren geltokiaren goiko pasabidea eta sarbideak estaltzea. Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Bueno, presentamos la moción por... Bizi kalitatea areagotzen duten gauza txikiak hobetzen jarraitzeko asmoz mozio aurkeztu nahi dugu. Getxoko geltoki guztietatik eta okerrez bagaude, Metro Bilbaoren linea osotik negurikoa da nazen artean pasabide altzatua inolako estaldurarik gabe daukan bakarra. Uste dugu egoera hori zuzendu ahal eta behar dela zerbitzuaren kalitatea hobetuz eta nolabait ere segurtasuna ere bai. Egoera hau kontuan izanik erabaki proposamena hau egiten dio udalbatzari. Getxoko udaleko udalbatzak erabakitzen du Metro Bilbaori eskatzea Getxoko neguriko geltokiko nazen artean altxatutako pasabidea eta eskailerak estaltzeko proiektua egin dezala nazetako estaldurari jarraipena emanez. Graz. Joseba Arregi. Gai honetan aurrekoan bezala abstenitu egingo gara, ez dugulako lan modu hau onartzen, beste erakunde bati eskatzea eta barreta bar.
gure lan forman beste erakunde batzuekiko eskariek gure herritarren beharri erantzun behar die. Baina zerbait konplexuagoa bihur da kontua komunitate zabalago batekoa bai gara, eta bere azpiegiturak eta baliabideak ere erabiltzen ditugu. Gainera, geltoki berezi baten da, ondare ikuspegiti babestua baina gaira itzuliz, aurrekoetan esan genuen bezala, metroari buruzko beste kasuetan esan dugun bezala, Bizkaiko garraioen konsortzioa da arduraduna. Eta zenbateraino, garraio bide honen bidez komunikatu gabeko beste zonekin gure elkartasuna azalduko dugu, esan bezala, Bizkaiko garraioen partzuergoa da arduraduna. Eta mozio bere onartu aterako da, alde bozkatzeko aukera asko daudelako. Beraz, udal honek eskari hau bidaliko dio Metro Bilbao hori. Eta Bizkaiko garraioen partzuergoari pasatuko dio berak. Raquel González, arratsaldeon berriro ere. Alderdi Popularrak mozionen alde bozkatuko du, neguriko geltoki oso desangelatua dago, daukagun eguraldia daukagu, eta oberena babestuta edukitzea litzateke. Berriro, Joseba laguntzen dizut. Ikuspegi goratuago bat behar duzun ezkero, zergatik ez dugu geltoki guztia sartzen, berai behar dutena, kantina, penagarri dagoelako, erreka ganeko pabelloiak bezin penagarri ez, edo agian inbertsioa txikia da, alkateak ezin du bere sinadura utzi, antzokian bezala edo, baina ikuspegi konplexuago bat behar dugulako. Plaza abandonatua Iturria erdoildua eta kantina erabat lehertua. Quique Prada. Bueno, nos sigue pareciendo algunos argumentos. Argudio batzuk kezko kortinak iruditzen zaizkigu, ez dut hori sakondu nahi. Gaian sartuz. Pasabide hori, dagoen bezala guk ez dugu asmatu. Auzotar asko kezkatzen dute. Hortik pasatzen den edonork eta egiten badu eguraldi oso txarra, sufrituko du. Eta mozio honetan bakeneukan aukera, paka ere sartzeko, Rakelek Alderdi Popularrekoak esan duen bezala, eta guzti batean sartzen badugu, bidaia aprobetsatu dezakegu, Metro Bilbao hori eskatzea. Inbertitu bezala dezentatu baita ere, segurtasun aldetik, zeren geltoki zaharra babestua dagoela, agian udalak jabeari eskadi zeioke zerbait egin dezala, errekuperatu, hori litzateke berea. Balio historiko patrimonial ondarezko garrantzitsu bat dauka, eta dagoen bezala dago abandonatua, eta egoera penagarrian. Ez bat duzu ikusi zoazte, eta begiratu. Baina erlatzaera ez hurbildu agian teila bat erodiko zaizu eta. Mozioan ez dator, akordio proposamean ere ez, bertaratu izan bagenu ongi etorriko zen, eta aprobetsatu ezagun bidaia, jabeari eskatzeko zerbait egin dezala, segurtasun aldetik lehenik, eta gure nahi litzateke zerbait gehiago egitea. Ez bakarrik geltokia estaliz, esan dugun bezala aurreko mozioan, bizikalitatean esku hartzen du baita segurtasunean ere. Baina egokia iruditzen dugu, gobernu taldean, urteik arduradunei eskatzeko geltoki babestu hori abandonatua, bestalde, arriskutsua dela, zerbait egin dezaten. Eta bat egiteko, ez baldin bada mozioan agertu, espreski ezin da onartu. Hori beste mozio bat izango litzateke, edo bide egokia izango litzateke
zeharkako proposamen bat bideratuko balitz Alderdi Popularraren aldetik guk hori eta mozioa aldatzeko. Askotan egiten dugun bezala, beraz, mozioa dagoen bezala dago eta horretan geratuko litzateke, izan daiteke, baina gero mozioa da. Garratzen dugu. Bosketara basten gara, beraz, mozioaren alde. Guk getxo Alderdi Popularra, EH Bildu eta Ciudadanos, kontutan harturik Ciudadanosen aldetik Ibabe jauna faltatzen dela eta EH Bilduren aldetik Ibon Rodríguez faltatzen dela. Abstentzioak, jeltzaleak eta sozialistak beraz honetxita geratzen da mozioa. Hurrengora pasatuko gineteke. Bai. Nerea Ijarrubia, Boskaren azalpena, azaltzeko. Besterik gabe, esatea bat egiten dugula proposamenarekin, egon daitezken aukera ezberdinak aztertzea ondo iruditzen zaigula, eta horiek aztertu eta egokiena izan daitekena erabakitzea. Eta beti ere hori, sarrera eta baldintzak, geltokiaren beraren baldintzak hobetze aldera. Horrekin batera ere interesgarria irudituko litzaiguke pasabidearen kokapen posibleak ere aztertzea, hau da, apurtzu bet ere irrisgarritasuna zein sarbideak hobetze aldera. Besterik gabe, eskerrik asko. Zuri, hurrengo mozioa pasatuko gineteke, 54. puntuan ez zuzen, EH Bildu eta guk udaltaldek elkarrekin aurkeztutako mozioa hornidura, ez dakit nork defendatuko duen. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Hornidura, oinarrizko giza eskubidetzat hartzearekiko konpromisoa Nazio Batuetako Batzar Orokorraren 74/2082 ebazpenean oinarrituta dago. 10/2000 abenduaren 27ko gizarte eskubideen agiriaren legeak honako hau xedatzen du. Euskal Autonomia Erkidegoko herritar guztiek honako oinarrizko gizarte eskubideok dituzte. Behar adinako gizarte babesa izatekoa, osasun babesa eta arreta, eta zerbitzu sanitario egokiak izatekoa, kalitatezko hezkuntza izatekoa eta etxe bizitza duin eta egokia izatekoa. Baita aipatutako eskubide guztiak errespetatu eta sustatu egingo dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko aginte publikoek. 4/2011 dekretuak urtarriaren 18koa gizarte larrialdetarako laguntzei buruzkoak gizarteratzeko eta diru sarrera bermatzeko abenduaren 23ko 18/2008 legeak agintzen duena kontuan hartua, gizarte larrialdetarako laguntzen emakira eta zenbatekoak baldintzatzen dituzten mugak ezartzen direla zeratzen du. Udal honen ustez, hornidura oinarrizko giza eskubide orokor gisa onartzeak, ohiko etxe bizitzetan bizi diren pertsona guztiei aipatutako hornidura aldioro bermatu behar zaiela dakar, tasak ordaintzen ez badira ere. Horrela suertatuko ez balitz, bizitzeko gutxieneko horniduraren eskubidearen urraketa baten aurrean egongo ginatekela pentsa genezake. Kasu hauetan, erabiltzaileek Bilbao Bizkaia Patzuergoarekin izan ditzakeeten zorrak kitatu ahal izateko formula ezberdinak topatu beharko liratezke. Modu honetan, horniduraren etzen izango ezetete mehatzurik ez da ohiko etxe bizitzetan betearazteko mosketarik ere. Hau guztia honegatik, Getxoko udalak Bilbao Bizkaia Patzuergoari honako akordio hau helaraztea proposatzen du. Lehena, progresibitatea, fiskalean oinarritutako tarifa politiko alternatiboa ezartzea. Politika honek diru sarrera txikiko erabiltzaileentzako obariak ezarriko ditu, bizitzeko gutxieneko hornidura bermatuko du eta zorrak dituztenekin luzamenduak edo erabiltzaileekin adostutako moskinik gabeko zatikapenak barmene bilduko ditu. Guzti hori baldintza ekonomiko nahikoak betetzen dituzten erabiltzaileen ordainketak bermatuta direlarik. Horretarako, Patzuergoaren ordenantza fiskaletan, horniketaren sedea den etxe bizitzan biziren unitatearen diru sarreren araberako obaria jasotzea eskatzen dugu. Zentzu honetan, hornikontza zerbitzuaren prestazioa emateagatiko tasak arautzen dituzten ordenantzak gizarte bonoa jasoko du honako zehaztapenekin. Tarifen 100% salbuespena euren diru sarrerak unitateko
kide kopuruaren arabera legokiokeen gizarteratzeko eta gizarte babeserako oinarrizko errentaren zenbatekoa 150 baino gutxiago dituzten erabiltzaileentzako. Faktura osotik 150ko murrizketa euren diruzarrerak unitateko kide kopuruaren arabera legokiokeen gizarteratzeko eta gizar babeserako oinarrizko errentaren zenbatekoa 175 baino gutxiago dituzten erabiltzaileentzako. Halaber, zailtasun ekonomikoak direla medio, ur hornikuntza zerbitzuaren tasen ordaintzeari aurre egin ezin dutenek hobariak aplikatuta ere, aukerako prozedura bilatzea izango dute. Ordaintzeko zailtasuna dituen edozen erabiltzaileek Bilbao Bizkaia Ur Patzuergo bulegoetan bai bizitzeko gutxieneko ur hornidura jasotzeko ebaluaketa zein zorren arautuko luztamendua eskatu ahal izango du. Edozelan ere, Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoaren tarifa politikak lehen aipatutako bizitzeko gutxieneko ur hornidura bermatu beharko du. Bete beharreko baldintzak betetzen dituzten erabiltzailei eskainiko zaien gizarte bonoak eta bizitzeko gutxieneko ur hornidurak sortutako kosteak Bilbao Bizkaiak Ur Patzuergoak bere gain hartuko ditu, horretarako urteko bere aurrekontuetan elkartasun funtsa izeneko diru partida nahikoa txertatuko duelarik. Aipatutako funtsa etxe bizitzako kontsumoak bizitzeko gutxieneko gainditzen ez duten kasuetan erabiliko da. Hau balioztatuta dago familia unitateko kide bakoitzeko 120 litro eguneko gutxi grabera 11 metro kubiko hiruhilabeteko. Akordio hau, Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoaren dagozkien atalei jakinaraziko zaie bere batzar orokorrak onartu eta indarrean ezar dezan. Mila esker, Jeff Holanda. Hemos preparado, el Partido Nacionalista... Alderdi jeltzaleak eta guk prestatu dugu emendakin bat, proposamen bat, badirudi ez zaizuela gustatzen, baina nahi nuke beste taldeek ezagutzea. Gutxienik zuena eztabaidatzeko. Ados? Irakurri behar duzu, bai. Bueno. Jeff Holanda, zure daitza. Propuesta de enmienda a la moción que sobre la estación. Bildu eta guk udal taldeak ur hornidurari buruz aurkeztutako mozioari emendakin proposamena. Getxoko udalak Bilbo Bizkaia Uren Partzuergoari eskatu nahi dio azken batzarrean abian jarri zen jarduera, hildoari jarraipen ematea, horren ondorio egoerari txarrenean aurki daitezken familiek zerga hobariak izan ditzaten ur saneamendutik edota ur hornikuntzatik eratorritako zerbitzuei dagozkien zergaik suposatzen duten zama arintzeko. Getxo udalak Bilbo Bizkaia Uren Partzuergoari eskatu nahi dio azken batzarrean orain arte hartutako neurrien balorazioaren inguran hartutako konpromisoaren berri eman dezala neurri horieko beto aldarazi edo abian jarri behar baldin badira hornikuntza bermatua izan dadin. Halaber, orain arteko kudeak eta prozedurei eustea eskatzen da egoera ekonomiko txarrean egoteagatik etxeko hornikuntzan etenik egon behar izan ez dadin. Hori da. Bilduri eta guk etxori dagozkio erantzun matematean. Bueno, gure ustez, gure proposamena askoz ere haratago doa, ura oinarrizko eskubidetzat hartzen duelako eta zeuen zeharkakoa oso motz geratzen da, beraz, ez dugu onartuko. Beraz, mozioa aurkeztu den moduan geratzen da eta jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek. Edor Andrade. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Guk ezetz bozkatuko dugu. Proposamena harago doa. Baina Partzuergoaren asamblean hori jorratu da. Eta zeharkako zuzenketan esaten da gertatzen ari dena. Lan
hildo bat sortu zela eta bertan gaudela udal talde politiko guztiak, alderdi politiko guztiak, eta gainera lan hildo hori nola doan jakinarazten digute. Ez da, aurre ikusi zen bezain beste, baina berriz ere azpimarratu behar dugu hori hurrengo batzarrean. Hala ere, orain arte, lanean egon gara. Horregatik itxusia iruditzen zait, lan egiten ari diren bitartean, lan taldean dagoenaren aurkako beste aukera batzuk aurkeztea. Hurrengo astean jakinaraziko digute zer gertatzen den ur partzuergoan, eta orduan eman alko dugu gure iritzia. Ezin zarete mahaitik altxatu. Badakit itxusia dela mahaian egotea eta gero bertan erabakitzaren denaren aurka borrokatzea, baina leialtasunagatik bada bakarrik ere, bertan mantendu beharko gara, bertan egon, eta ikusi beharko dugu. Partzuergoan bozkatu dena ez bada egokia, pentsatuko dugu eta proposamenak egingo ditugu, baina bidearen erdian ateratzea ez zaigu egokia iruditzen eta horregatik bozkatuko dugu aurka. Paula Mieba. Eduardo, sí, estamos... Eduardo, bai, partzuergoan gaude, badakigu lan hildo bat esarri dela, eta horri dagokionez, gure kideak egon ziren bilera batean, esan zieten, ur bonuaren inguruko proposamena bat izatekotan, hori lantzeko, eta hori daukagu, eta horretan lan egiten ari gara ur bonu hori eduki ahal izateko, eta eskubide hori bermatu ahal izateko. Hain zuzen ere, hori egiten dugu, partzuergoan bertan, hori esan zigutelako. Hau da, proposamen zehatz bat egiteko, eta hori da ona ekarri duguna. Ez dugu paraleloan egiten, eta ez dugu prozesurik saltatzen. Ez dugu ignoratu, baina partzuergoan eskatu zigutena egiten ari gara. Eta hori esan ziguten zehatz mehatz. Esan ziguten proposamen bat egiteko. Eta hori da egiten ari garana. Ez da paraleloa, ez da aurkakoa ere. Eskerrik asko. Holanda. No, varias... Moziora itzuliz, ez da ezer desleal egiten ari, baina bai, lantalde bat dago, hori abenduan sortu zen, eta 2016ko aurrekontuak aurkezteaz geroztik sortu zen. Uste dut, hurrengo astean bilduko direla, eta kontuak emango dituztela, hau da, ekarpenen kontuak emango dituztela. Eta hobari bat egingo da, zuzen ere, 130koa saneamenduari dagokionez. Gainera, hornikuntzaren kontua ez da hain erraza. Inaziok horren inguruan itxegin diezaguke. Tokiko araubidearen oinarriak ditugu, eta ogasunean zenbait arau daude. Batzuetan egin daiteke eta beste batzuetan ez, eta horregatik daukagu lantalde bat horretan lanean. Mozioaren hildotik, ematen du txirotasun energetikoa egon dela, argiak moztu direla etxe batzuetan, eta ematen du ez dela ura moztu. Ohiko etxe bizitzan. Ur partzuergoak ez dio inoiz ura moztu inori. Ez ditu mosketa horiek egiten ez ordaintzeagatik. Izan ere, paragrafo bat irakurriko dut. Bakarrik mozten du hornikuntza askotan jakinarazi ostean, bezeroaren jakinarazpenik jasotzen ez denean. Partzuergoaren bulegoetara joaten den pertsonak, esaten badu ezin duela ordaindu eta ordainketa zatikatzeko eskatzen badu, ez zaio ura mostatzen. Gainera, zatikatzean ez da gehiago ordaindu behar. Ordaindu ezin duen pertsonak, dirurik ez daukalako, gizarte larrialdiko laguntzarik ez daukalako, diru sarrera bermatzeko errentarik ez duelako, eta bar, Euskadin dauden laguntzak dira horiek, eta ez beste leku batzuetan daudenak. Eta horiek dira mekanismoak egora horik saiesteko, baina hala ere, horiek jaso arren ordaindu ezin badute, larrialdi egoera bada edo ez gora behera, udal gizarte zerbitzuei laguntza eskatu badie, ez zaio ura mosten. Naiz eta partzuergoari ez ordaindu. Ur mosketak aipatzen direnean ez dira urik ez duten etxeak, baizik eta beste arrazoi batzuengatik mosten da ura. Hau da, izten duten negozioek eta ura ordaintzen ez dutenek. Hau da, alokairu kontratuak bukatzea eta ez berritzea, titulartasuna edo banku kontua aldatzea eta ez jakinaraztea. Egoitza edo eraikinen markatu bigarren etxe bizitzen kasuan,
hori egiten da batzuetan. Beraz, ez da inoiz ura moztu, Eduardo. Eta guketik esan duzuen bezala, bai, egin aldira proposamenak, aurrera pauso bat eman nahi dugu, baina baliteke aurrera pauso hori ematean norbaitek hori eman nahi ez izatea. Eta batzuek agian nahi dute dauden bezala geratu. Erosoago gaudelako, baina ez dut modu txarrean esan nahi, baizik eta hemen gaudelako jende gehiago eta denok gaudelako ados ikuspuntu horrekin. Horrela, denbora emango diogu lantalde horri, partzuergoaren barruan sortu dena, kontuak emateko, izan ere bertan guztiok gaude ordezkatuta. Ordezkaritza duten guztiak gaude bertan. Hori uste dut dela egokiena. Rodríguez. Eztabaida kokatu dezakegu zeintzuk jasotzen duten deskontua izateko aukera edo zeintzuk ez, zeintzuk daukaten horretarako eskubidea eta zeintzuk ez. Eztabaida guztiz beste eztabaida baten ari gara. Guk esaten duguna, eta gogoan izango duzue duela urte batzuk atera zela, uste dut Netflixeko zuzendaria zala esanez bideo batean, egunen baten, denok ordaindu beharko genukela ura eta ura merkatu badala, osea, merkaturako produktu bazalako. Eta gu justo kontrako bidean aritu gara, edo aritu nahi gara. Eta oso bidezkoa ikusten dugu, udalonek pronunziamendu bat egitea, eta lan talde horri pronunziamendu horren berri ematea. Hori ez da bat ere itxusia. Itxusia beste gauza batzuk dira, baina horretaz ez gara hortaz arituko. Guk esaten duguna da, urra jasotzeko eta hornidurari ari gara, hori oinarrizko eskubidea izan behar dela. Ezin dela merkatuaren logika baten barruan sartu. Eta gaur egun lanean ari den lan horretan, 130% deskontu hori bakarri daukate hori jasotzeko aukera RGIa jasotzen dutenek. RGIa jasotzen ez dutenek ez daukate aukera hori. Baina RGIa jasotzeko badaoz baldintza batzuk. Beraz, oinarrizko eskubidea izan da, elitzateke baldintza hori jarriko. Adibidez, eta mosketak ez diela ematen? Ez dira ematen. Baina gaur egun, izendatzen baldin badugu hor hornidura oinarrizko eskubide bezala, eta hori babesteko neurriak hartzen baldin baditugu, mosketak ez dira emango urte batzu barru. Baina beste aukera badago, urte batzu barru, agian, onartu itzen da TTPI famatua, agian Nestleko presidenteak arrazoia dauka, eta agian denok ordaindu behar dugu uraren truke, edo agian mosketak ematen dira. Gauzak, neurriak batzutan jarri behar dira kalteak gertatu horretik. Eta horretarako eskatzen dugu ura jasotzeko eskubidea, oinarrizko eskubidea izan da. Osea, ez da bizitzarik ur gabe, berez ezin da ura negozioa bihurtu. Guretzat hori hain erraz ulertzeko modukoa da, eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, Balamiaga. Bai, eskerrik asko, para completar lo que estaba diciendo... Ibonek esan duena osatzeko, argi dago eta HFok esan duena zehaztuko, azkenengo batzar nagusian honetzi egin zen, baina horri dagokionez esan nahi dugu, bai, 130% obaria dagoela zaneamendu tasan. Baina gizarte larrialdietako laguntzetan baimentzen da kopuru osoa izatea obariarena. Baldintza jartzen da RGIa jasotzen dituen pertsonak. Beste pertsona batzuek ere arazo ekonomikoak dituzte edo ez dituzte diru sarrera nahikoak. 0,06 izaten da bertan inbertitu beharrekoa. Guk uste dugu errealistagoa, solidarioagoa dela eta baita iraunkorragoa ere. Badakigu zer egiten den, aurkezten diren dokumentuak zeintzuk diren badakigu, baina hori dela eta hain zuzen ere aurkezten dugu proposamen hau jende asko geratzen delako kanpoan eta esaten ari den bezala, ura eskubide bat da. Txefolanda? Ni ez nago batzarrean, baina partzuergoak ez du ura mozten. Ez da ordaintzen ez denean ere, partzuergoak eman dizkigu datu horiek, eta batzarrean dagoen norbait ezagutzen baduzue, galdeiozue. Ez da inoiz mozten. Diru sarrera bermatzeko errenta jaso edo ez, eta edozein egoeretan ere ez da mozten. Baina Ibonek aipatu duena uraren privatizazioaren inguruko gaia oso interesgarria da, baina hori beste eztabaida bat da. Nik uste dut
hemen momentuz ez dagoela arriskurik, susmorik edo beldurrik uraren hornikuntza privatizatuko denik. Hori Mediterraneoan jadanik gertatzen da, baina Bilbao Bizkaia ur partzuergoa guztiz publikoa da eta udalak eta ordezkariek osatzen dute. Beraz, nik uste dut, agian ez garela arro egon behar, baina lasai egon gaitezkeela. Ibonek esan duen bezala, agian etorriko zaigu arazo hori. Izan ere, zuzentarauek gutxieneko tasa batzuk ezartzera behartzen gaituzte hornikuntza emateko, baina eztabaida hori orokorragoa da. Zuri, beste norbaitek? Bai? Paula Mieba? Bai, eskerrik asko. No, más, osatzeko, hornikuntzen eta mosketen gaian sartu beharrean, esan nahiko nuke, pertsona batzuk txiroak direla, naiz eta ura ordaindu beste oinarrizko, edo argia ordaindu beste oinarrizko gauza batzuk ezin dituzte ordaindu. Guk uste dugu gaitasuna dagoela horretarako eta zergatik baztertuko dugu, proposamen zehatz bat da, eta egin dena hobetzen du. Horregatik, hain zuzen ere, aurkezten da, eta uste dut horrela, hobe daitekeela orain daukaguna. Zuri beraz, bosketara pasatuko gineateke. Mozioaren alde, EH Bildu eta guk. Gehitxo abstentzioak, Ciudadanos kontra, Jeltzaleak, Sozialistak eta Alderdi Popularra, beraz bertan bera geratzen da mozioa, hurrengora pasatuko gera. 55. puntuan EH Bildu eta guk udaltaldeko elkarrekin aurkeztuako mozioa, Paula Basolo, jokalari Durangarrarena. Nerea Ejarrubia, zurea hitza. Arratzaldeon, Getzoko mugimendu feministaren izenean honako mozioa aurkeztu dugu. Datorren apirilaren 13an, Portugaleteko futbol taldeak Getzon jokatuko duen partidaren arira, zehazki Paula Basolo jokalari Durangarraren inguruko mozioa da honakoa. Arrazoien azalpena. 2006ko azaro eta 2007ko azaro bitartean, Gernikan gertatu ziren abusu sexualen 5 delitugatik akusatu izan zen Paula Basolo. Ertzaintzak 5 delitugatik akusatu bazuen ere, futbolaria soilik 4 delitugatik izan zen epaitua. Erasotua izan zen neska bat etzelako epaiketara agertu. 2008an epaitegi penalak sententzia atera eta 3 urte eta 3 hilabeteko espetzealdiko bizigorretara kondenatu zuen. 2008an 5 hilabetez espetzeratua izan zen. 2010an, Bizkaiko entzutegi probintzialeko lehenengo sekzioak kondena berretzi egin zuen eta horretaz gain sexu abusua pairatu zuen emakumetako bati 5.000 euroko kalte ordaina ordaintzeko eta 5 urtetan 500 metro baino gutxiagora esurbiltzeko agindua eman zion. Hala ere, 2012ko urtarrilaren 20an, BOEn argitaratuta izan zen, abenduaren 16ko 1808-2011 errege dekretuaren arabera, Jose Luis Rodríguez Zapatero jauna buru zuen gobernu Espainiarrak bere orduko justizia ministroaren bitartez, Francisco Camañoren bitartez, Paula Basolo amantegi partzialki indultatu zuela. Ordura arte, sexu abusuengatik inor indultatua izan etzen arren. Indultuaren errege dekretuan, garaiko justizia ministro sozialistak, Paula Basolo amantegik zituen askatasun pribatiboko zigorrak komutatu zituen, 2 urteko espetze zigor bakarragatik. Sententziaren gainerako erabakiak egonean utzi sententzia emalea den epai mailak esartzen duen berreziketa sexualerako programetan parte hartzeko, eta 4 urtetan zehar deliturik ez egiteko baldintza ezarriz. Erabaki honen publikazioaren ondoren, erantzun politiko, kiroleko, sozial eta noski feministak berehala iritsi ziren. Durangoko udaleko PSek udaltaldeak berehala kuestionatu zuen Paula Basolo amantegi futbolista Durangarra partzialki indultatzeko erabakia. Bere bozeramailearen iritziz, Pilar Riosen iritziz, aitortu zaion grazia neurria lotzagarria da. Hori dela eta, fiskaltzaren aurrean eskakizun bat aurkezten da zigorra espetzean bete dezan, eta udaletzea estutu horretan lagundu dezan. Durangoko PSek erabaki okerra dela uste zuen, sexu delituen aurrean administrazioak duen irmotasuna zalantzan jartzen duelako. Durangoko plataforma feministak ere, sozialisten azken ministroen kontseiluan adosturiko indultua zentzuratu zuen. Bere partaideen arabera, Paula Basolo amantegiria aitorturiko indultoa, emakumeen duintasuna eta segurtasuna jendarte osoari dagokion gaia delako. Eta berdintasunaren aldeko borrokan, ez parkatu. Bai, falta zait. Bai, bale, eskerrik asko. Durangoko plataforma feministak ere sozialisten azken ministroen kontseiluan adosturiko indultua zentzuratu zuen. Bere partaideen
Arabera, neurri honek gobernu sozialistaren plantamenduetan inkoherentzia argia dagoela adierazten du. Beti berdintasunaren defentzaile eta emakumeon duintasunaren alde arro agertu direnean, eta printzipio hau praktikara eraman ez dutenean. Haien komunikatuan, plataforma feministak ere Durangoko udaleko berdintasun batzordeari zein udaleko berdintasun kontseiluari indultua gaitzetzi eta erasotzaile sexualen aurrean zero tolerantzia eskatzeko galdegin zieten. Emakumeen duintasuna eta segurtasuna jendarte osoari dagokion gaia da, eta berdintasunaren aldeko borrokan inplikaturiko instituzioak ezin dira horrelako eskandalu baten aurrean asolagabe agertu, azpimarratzen zuten. Indultatua den momentu horretatik, futbol klub ezberdinetatik pasatzen da, guztietatik alde egitera behartuta delarik. Atzilotzen momentuan, Paula Basolamantegik Iruneko Real Union taldean jokatzen zuen. Taldearen barne erabaki baten ondorioz, denboraldia bukatu zenean, jokalariak ez zuen kontratua berriztu. Lemoatik Real Oviedora heldu zenean, klubak fitzatu egin zuen eta sententziaren berri izan zuenean, jokalariak behartuta utzi behar izan zuen taldea kondenatua izan zelako. Sestaoko River Kluba Paula Basolok-Amantegi 2012ko denboraldirako fitzatu zuen. Non peinek eta zaletuek albistea jakin zutenean ohar publiko bat bidali zuten jokalariari indultoa izan zen delituengatik damuketa publikoa exigituz. Eta momentu horretan Sesta ordezkatzen zuten instituzioi zerbait egin zezaten eskatuz. Klub batzuetatik pasa ondoren 2015ean Zamudio taldera heldu zen, non albistea jakin bezain laster umen entrenatzaile lanetik erretiratua zuten. Eta herriko alkatearen eta futbol taldearen arteko akordio baten ondorioz, naiz eta fitza 2017 arte izan, 2016ko ikainean kontratua bertan bera ustea erabakitzen da. Berriki ekainaren 2an Javier González Etxeberria Portugaleteko klubeko kirol zuzendariak Paula Basolamantegiren fitzajea aurkeztu zuen. Behintzat denboraldi baterako fitzatuz. Fitzaje honen aurrean momentuz behintzat klubaren aldetik ez eta udal gobernuaren aldetik ez da kontrako erreakziorik egon. Historiko hau egin ostean ezinbestekoa zaigu 2017ko apirilaren 13an Paula Basolamantegik Getxon jokatuko duela jakinda honako adierazpena egiteko eskaria egiten diogu Getxoko udalbatzari. Lehenengoa, Getxoko udalbatzak errefusatzen ditu eraso sexualen delitugileen indultoak. Kasu zehatz honetan 2012an Espainiako gobernuaren bidez, Espainiako erregeak Paula Basoloamantegiri aitorturiko indultoa. Emakumeon duintasuna eta segurtasuna jendarte osoari dagokion gaia delako, eta berdintasunaren aldeko borrokan inplikaturiko instituzioak ezin direlako horrelako eskandalu baten aurrean asolagabe agertu. Eta bigarrenik, Getxoko udalbatzak Paula Basolamantegi non grata pertsona izendatzen du Getxon, ezeskoak edozein eraso zilegi bihurtu ez desan. Esker, beste norbaitek, Susana Andoyo. Gracias. La figura fronteriza del indulto, así como su utilización, constituye una pendiente resbaladiza desde la discrecionalidad hacia la arbitrariedad. Surgido de una concepción absoluta del poder soberano, el indulto y algunos de sus usos más llamados. Ohiko erabilerak ikusita, batzuetan arrazoitzen da, epaileek hartzen dituzten erabakiak ez direla guztiz bidezkoak. Horren atzean dagoen ideia, zuzenbideko estatu batean hori baimendu ahal den. Ez dago motibatuta. Ez dago motibatuta indulto hori baimentzea. Eta hori ez da jasotagoen 1870etik promulgatutako legeetan. Eta indulto hori saiestu beharko zen. Errege dekretuaren bidez ematen da indultoa. Eta epaitegiek ematen dituzte. Beraz, neurriak ezarri behar dira legeetan, neurriz gainekoak diren arauak ezartzen direnean. Beraz, zeapena jarri duen epaitegiak hori berrikusi beharko luke. Konfiantza nola sortzen den eta norengan sortzen den konfiantza hori jakitea komeni litzateke. Zuzenbideko estatu garaikidearen izaera oso garrantzitsua da zentzu horretan. Aplikagarria den lege esparrua aldatzen ez bada, indultua ematen jarraituko da eta ezaugarri berak mantenduko digu botere betearazlea ematean. Orain, ulerterrazago arituko naiz. Ez dut uste, indultuaren irudia mantendu beharko liratekeenik gaur egun.
horrela, gainera, ematen du botere politikoak horrela epaien erabakiak alde batera utzi aldituela. Nola emana alda indultoa sexu jazarpenaren kasu batean? Alderdi sozialista izan zen hori erabaki zuena, eta gainera hori horrek alderdi sozialistak esaten du emakumeen eskubideak eta berdintasuna defendatzen dituela. 2014an 9.000 delitu sexual baino gehiago egon ziren. 1.200 bortxaketa, 3 egunean, bat 8 orduan behin, eta eunekoa aurreko urtearekiko gainera igoa zen. Ez dakit nola eman zen neurri hau. Gainera, horrela, indultoa jasotzen duen pertsona hori eredurik txarrena da gure seme-alabentzat. Eraso askoren ostean doa. Ez du ezer ordaindu behar. Gukek eta EH Bilduk batera aurkeztu dugu mozio hau, mugimendu feministaren izenean, guretzat izugarria delako, eta izugarriak direlako erabaki honek kalean izan ditzakeen ondorioak. Eskerrik asko. Barkatu. Teresa Escalante, zure da hitza. Zaitu ikusi. Eskerrik asko. Bien, Euskadiko alderdi sozialistari dagokionez, guretzat, graziasko neurri hori aplikatzea Paula Basolo amantegiri, indulto partzial bezala, guretzat ez da bidezkoa. Eta ez da bat ere egokia, egunero, berdintasunaren alde lan egiten dugun pertsonentzat. Guretzat, indultoa justifikatutako kausa batera mugatu beharko litzateke Susanak esan duen bezala, eta gainera botere judizialak erabaki beharko luke hori. Horregatik uste dugu indultuaren legea aldatu beharko zela, gainera zuzenbide estatuaren aurretik ezarri zen. Berak, hori esan da, ez dakigu zergatik bermatu edo babestu behar dugun lintzamiento hori, pertsona hori egitea. Erakunde bezala, zentzudun jardun behar dugu eta eraginkorrak izan behar gara. Horregatik uste dugu erantzun hau ez dela onuragarria izango. Ados gaude eskaeraren lehenengo puntuarekin, baina esan dudan bezala ez dugu alde bozkatuko eta horregatik abstenituko gara. Susan Andoio. Ulertzeko modu bat da. Erakunde batek pertsona bat non grata izendatzea ez da atsegina, baina emandako indultoarekin emakumeak gara pertsona non gratak mundu honetan. Ezin da bestela ulertu. Indulto horrekin gu gara, emakumeak gara non gratak. Bizikidetzan lekurik ez dugunak gu gara, emakumeak. Eskerrik asko. Uste dugu ez dela beharrezkoa argudio gehiago. Izan ere, mozioaren testu inguratzean oso argi geratzen da indibidu honen ibilbidea, eta ibilbide horrek soberan baino gehiago ematen ditu aditzera mozioak berak eskatzen dituen eskakizunen arrazoiak. Esan dezakeguna EH Bildutik da ez dagoela inolako aitzakiarik mozio hau ez babesteko. Erasotzaile honen indultoa ez errefusatzeko. Izan ere, erasotzailea deitzen diogu indultatu aurretik emakume batzuek ura salatu zutelako eta horren ondorioz epai bat egon delako. Eta esan dugun bezala, ondoren indultatu egin zuen PSOEko gobernua 2012an. Eta adibide hori indultuaren hain zuzen ere agerian uzten du justizia ez dela berdina guztiontzat, zuzenbidezkoa egiten estatu honek ez duela neurgailu berdina erabiltzen batzuen zein besteen delituak epaitzeko, eta horrek ere aditzera ematen du estatu ustel honen aparatu judizialak defizit nabarmena daukala, besteak bestea. Eta udalbatza honek orain badauka aukera defizit hori nolabait zentzatzeko, eta mozio honi baiezkoa emateko. Beraz, berriz errepikatzen dugu ez dagoela inolako aitzakiarik mozio hau ez babesteko. Gainera, mozio honek ere
erakusten digu, edo behintzat gertakizun Paula Basoloren inguruan gertatutako guztiak erakusten digu, behin da berriro, emakumen aurkako erasoak eskutatzen jarraitzen saiatzen direla. Gertakari hauek isiltzen saiatzen direla, beleku batetik zein bestetik ere. Emakumeok edonoiz edonon horrelako erasoak pairatzeko arriskua izaten jarraitzen dugu jendarte honetan. Sistema patriarkalak hiltzen jarraitzen gaituelako, bortzatzen jarraitzen gaituelako, eta gainera, egiten dutenei doan ateratzen zaie. Beraz, instituzioek ere badaukagu horren aurrean, erantzukizun politiko bat. Izan ere, jarrai genezake urtetik urtera, martxoaren 8 inguruan adierazpen asko egiten, berdintasun planaren inguruan 11.000 neurri simboliko eta instituzionalak onartzen, baina horrelako egoeraren aurrean instituzioa ere ez baditu neurri hori guztia praktikara eramaten eta horrelako mozioa ez badu babesten, ez du ezertarako balio. Eta jarrai genezake paperaren gainean 10.000 neurri jartzen, baina gero benetako gertakarien aurrean ez badugu benetako erantzukizuna demostratzen, ez du ezertarako balioko. Beraz, ez dago aitzakiarik. Mi esker, beraz, inork ez baldin badutza eskatzen, bozketara pasatzen gera, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu. Mozioaren abstentzioak, Alderdi Sozialistak eta kontra, Jeltzaleak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Abstentzioa, Ciudadanos, idazkari jauna. Beraz, bertan behera geratzen da mozioa eta jarraitzen dugu. Koldo Iturbe, Jeltzaleen bozketa justifikatzeko badauka hitza. Bai, arratsaldeon guztioi. Beti eta kasu guztietan, Alderdi Jeltzaleak, genero desberdintasunan oinarritutako jarrera sexista guztiak gaitzesten ditugu. Eta honen aurrean, erabateko desadostasuna agertu izan dugu beti. Berdintasunezko eta begiruneko balioak oinarri dituen gizartea lortzeko lan egitea defendatzen dugu. Hitz batez, emakumeen nahia erabat errespetatzen duen gizartea lortzeko. Tolerantzia 0. Baina pertsona hau kondenatua izan zen. Eta bere zigorra bete egin zuen. Eta beraz, dagozkion eskubide eta bete behar guztiak dauzka indarrean beste edozein hiritar batek bezala. Edo pertsona honi ukatu egingo dizkiogu beste ohiko edo ezoiko delitukile bati aitortzen dizkiogunak? Zigorraren helburua gizarteratzea izan behar da, eta ez mendekua. Eta hori defendatu dugu beti eta kasu guztietan, honetan baita ere. Horregatik gure bozkaren zentzua eta jarrera, gitzienez ni gogoratzen ditudan aurreko bi kasuetan bezala, berdina eta bozka bardina eman dugu. Eta hemen zaudeten batzuk ondo gogoratzen duzue aurreko bi kasu horiek. Eskerrik asko. Mila esker, urrengo puntura pasatzen gara, 56. puntuan EH Bildu taldeak aurkeztuako mozioa, tortura. Oier Iturralde, zurea hitza. Eskerrik asko, arratsaldeon. Iragan martxoaren 14, 15 eta 16an, Estatu Espainoleko segurtasun indar eta kidegoetako zenbait guardia zibil epaituak izan ziren Sandra Barrenetxeari tratu txarrak eman izanagatik komisaldegian inkomunikatuta egon zen egunetan. Orokorrean, tortura salaketek izan duten ibilbide judiziala oso laburra izan da. Barrenetxearen kasuan, baina, zorionez, ikerketak aurrera egin du eta auzi hau aurrekari bihurtu daiteke egia, justizia eta erreparazioaren bidean. Orain aste batzuk, martxoaren 5ean, torturatuak izan diren 100 pertsona batu ziren Bilbon eskainitako prentsaurreko masibo batean. Torturaren afera Euskal Herriko agenda politikoan barneratzeko asmoz. Euskal Memoria Fundazioak 1957 garren urtetik 2014 urtera 5.057 tortura kasu egiaztatu ditu Euskal Herrian. Zenbaki horien arabera, urtean 75 pertsona torturatuak izan dira. Beraz, datuek adierazten digute, tratutxarren erabiera sistematikoa izan dela Euskal Herrian. Eusko Jaurlaritzaren bake eta bizikidetzaren idazkaritzak bultzatuta, Francisco Etxebarria forentzea ikerketa bat egiten ari da. Errealitate hau egiaztatzeko, oraindik behin betiko emaitzak kaleratu ez dituena, baina aipatutako aurreko txostenaren bide bertsutik doana. Tamalez, egiaztatutako kasu horietatik 20 baino ez dira zigortu, auzibidean, eta inguruabar horrek agerian uzten du,
kidego ezberdinetako poliziak impunitate osoz aritu izan direla urte guzti hauetan. Horregatik, honako akordio proposamena luzatzen diogu udalbatzari bere onarpenerako. Lehenengoa, Getxoko udalak elkartasuna eta babesa adierazi nahi dio Sandra Barrenetxeari bere aurka tratu txarrak eman izanagatik Bilbon segurtasun indar eta kidegoetako funtzionarioen aurka berriki izan den epaiketaren arira. Bigarrena, Getxoko udalak erakunde publikoei eskatzen die torturak Euskal Herrian izan dituen ondorioen gaineko ikerketa sakon bat egiteko asmoz, mekanismoak ahalbidetu ditzaten. Hirugarrena, Getxoko udalak erakunde publikoei dei egiten die aitortza, egia, justizia eta erreparazioa eman diezaioten tratu txarrak pairatu dituzten pertsonei. Era berean, hamarkadetan bere erabilera sistematikoa ahalbidetu duten egiturak desaktibatzeko eskatzen die. Laugarrena, Getxoko udalak Estatu Espainoleko erakunde publikoei dei egiten die torturaren prebentziorako batzordeak eta gainerako nazioarteko erakundeek emandako gomendioak jarraitu ditzaten, torturaren aurkako hitzarmenarekin batera. Esker, Enrique Olaso, zurea hitza. Arratsaldeon berriro, transakzio testu bat badaukagu. Bai, zeharkako proposamena, beraz. Esker. Bai, Enrique Olaso, ekin irakurtzeari, mesedez. Eskerrik asko. El Grupo Municipal Guk Getxo formula enmienda de sustitución de la propuesta de acuerdo por el que se propone a continuación. Primera, el Ayuntamiento de Getxo exige el máximo rigor y protección de los derechos humanos en el juicio por la denuncia de torturas de Sandra Barrenetxea contra funcionarios de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Segunda, el Ayuntamiento de Getxo apoya la investigación sobre la tortura coordinada por el forense Francisco Echevarría a instancia de las instituciones vascas. Tercera, el Ayuntamiento de Getxo defiende la coherencia en el reconocimiento, la verdad, la justicia y la reparación para todas las víctimas de la violencia y, por lo tanto, insta al amparo de las víctimas de los malos tratos y la tortura. Cuarta, el Ayuntamiento de Getxo reclama respetar las instrucciones contra la tortura derivadas de las 9 sentencias europeas, las 2 del Tribunal Constitucional y la del Tribunal Supremo por la no investigación efectiva de las denuncias de torturas, así como las recomendaciones del Comité Europeo para la Intervención de la Tortura. Gracias. Le corresponde a RH Bildu. Beraz, onartuta geratzen da, eta mozioa aldatu egiten da proposamen honen arabera. Jarraitzen dugu beraz eztabaidarekin. Beste norbaitek, hitza hartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Bai, Susana Ekos. Arratsaldeon. Egia da, joan den martxoaren 14 epaitzen ari dela. Bizkaiko auzitegian Guardia Zibil batzuk Sandra Barrenetxearen kontrako tratuengatik. Hemendik aurrera nik datu batzuk emango ditut, desberdinak EH Bildukoek bere emozioan eman dituztenekin alderatuz, eta hasiko naiz gogoratuz. Barrenetxea 2010ean atxilotua izan zela ekinen kontrako operatibo batean, etako terroristei laguntzeko akusaziopean, ihes eginak eta gainera banatu izan Ezker Abertzaleko zenbait dokumentu. Baita ere, esan behar dut, gauza hau artxibatu izan dela 3 aldiz Bilboko 2. auzitegian. Baita ere, esan behar da,
gogoratu behar dugula, eta atxilotu ematen zaizkien pauten artean daudela beti salatzea tratu txarrak eta ez berreste epailaren aurrean. Kide hauentzat bete behar baten da. Instituzioen demokrazia zalantzatan jartzeko badago baita ere, eskuliburu bat, zeinetan esplikatzen zaienetakoei zer lortzen den salaketa hauekin. Eta esaten da, lekukotasun impactantea sortzen direla Euskal Herriari dagokionez eta bideak sortzen direla nazioarte mailan Euskal Herriaz interesatu daitezen eta alderdi politiko, soziedaden arteko elkartasuna sortzen da, tensioak ere bai, estatuko segurtasun indarreak desmoralizatzen dira eta baitere esaten diete salatu behar direla. Torturak edozein atxiloketaren aurrean hori motza eta esanguratsu ez bada ere. Eta hori Espainia osoan atxiloketa, bakoitzari salaketa bat eta ez gelditu epailaren aurrean eserita ikusi arte. Azkenik eskuliburu honetan baitere motivazio bat ematen da hau egin dezaten. Eta esaten diete beraien salaketaren ondoren Estatuaren aparato judiziala, mugimendua bertzale jartzen dira martxan. Zuzara aktorea eta zugabe filmerik ez dago zuzalatu ondoren kolektibo batzuk kapoiatuko dute eta denak norabide berean iritsiko gara gure helburuen bukaerara. Ezaztu zure atzean prensa dagoela tokiko kolektiboak gazteenak nazioartekoak kartzeletako frente eta sortea baldin badago, alderdi oportunistaren bat. Zure esku hartzea sekula ez da antzua izango. Hau beste datu batzuk dira, bilduk eman dituenak ez ziren hauek. Eta orain bai garbi utzi nahi dut alderdi popularretik edozein degradazioaren kontran gaudela baita, beraien antzekoekiko inolako errespeturik erakusten ez dutenekiko ere bai. Guk erabakitzen, guk errespetatzen ditugu organo judizialen epaiak garbi dago, sekula ez duela denen gustora euririk egiten, baina sistema juridiko honek besten ditu eta definitzen herrialde honetako hiritar guztionak lehenago aipatutakoak barne, baita alderdi popularretik esaten dugu, elkartasuna edozein beraien askatasunaren kontrako violentzia jason dutenekiko eta alderdi popularretik eskatzen dugu aitortza, egia eta erreparazioa terrorismoaren biktima guztientzat. Eta hau esan da, bakarrik esan guk ez dugula mozioaren alde bozkatuko. Eskerrik asko. Susana Escalante, Teresa Escalante, ezer baino lehen, itxaron beharko litzateke epai bat egotea, honelako gauzak ekarri baino lehen. Ahalik eta zorroztasun eta babesik handiena giza eskubidekiko udalak noski exigitzen duela hori, baina giza eskubideak errespetatzen dituztenen, justizia administrazioan egiten den bezala. Estatu Espainiarrak ez dituela betetzen torturaren prebentziorako erreklamazioa daudela, deno dakigu, baina jakin nahi dut Euskadiko Alderdi Sozialista izan zela buru aurreko legegintzaldian poliziaren gehiegikarien biktimen erreparazioariorako eta tortura aitortzeko emendakin bat aurkeztu genuen, EH Bilduk apoiatu ez zuena mozioa transakzionatuta dagoen bezala, iruditzen zaigu ongi transakzionatua dagoela eta aldeko boto emango dugu. Koldo Iturbe? Bai, Alderdi Jeltzaleak baiezkoa emango dio aurkeztutako zeharkako zuzenketari. Erabat ados, bigarren eta hirugarren puntuak bat datozelako iazko otsaileko osoko bilkuran adostu genuen torturaren inguruko mozioari buruz, bertan
guztiok Alderdi Popularra ezik alde bozkatu genuelako eta adostu genuelako akordio hori. Bigarren puntuan instituzio beraiek bultzatzen ari diren ikerketa horren alde gaudelako, oker ez banabil bake eta elkarbizitzarako ponentzia hortatik sortutako lanildo batetik abiatzen dalako azterketa edo ikerketa hau, eta nola ez giza eskubidea guztien aldeko defentsan izango garelako beti. Horregatik baiezko bozka emango diogu zerkako zuzenketa honi. Eskerrik asko. Esker, Santiago Sainz, zure da hitza. Eskerrik asko, alkate jana. Behin gehiagotan, badakarkizue pleno honetara kasu bat epaizai dagoena. Botere banaketa irakasten zenean eskoletan Montesquieu eta Gozoien ontzeundetan. Ez dut ulertzen Jean Locke-en estatuaren teoria jarraitzen duzue. 80.000 getxoztar ordezkatzen ditugu. Uz ditzagun auzitegiak beraien lana egiten. Esaten da ez historia arkatzez idazten dena eta berun gainean. Joan gaitezen atzera, brontzean idatzitakora. 2010an egon zen Bilbon operatibo polizial bat, 9 atxilotu, besteak beste demandatzailea ekin apoiatzeagatik barnetzea, zeinari buruz ari garen, hizketan 2016an kondenatua izan zen, urtebete 9 hilabetera entzutegi nazionaletik ekineko estrukturan egoteagatik. Eta estruktura hori epailen arabera etaren transmisio banda bat zen. Are gehiago, fiskaltzak eta estatuaren abokatuak eskatzen du Guardia Zibilen askatasuna ez zutelako deliturik bete, guk aurka bozkatuko dugu. Eta zenbait komunikabideetan argitaratua izan da, aurka bozkatuko dugu, eskerrik asko. Komentatu nahi ditu gauza batzuk. Alde batetik hemen agertu diren argudio batzuk eta gehiago dira mozioarekiko. Ez eurek onartu duten eta guk egin dugun proposamenarekiko, salto handia dago. Eta oso ezberdina da. Eta zuek aipatu dituzuen gauza asko kontuan hartzen dira. Begira, pleno honetan badagoz bi hitz, momentuz, nik uste dut prepolitikoa direnak. Eta bata izan da agertu den gizartearen partaidetza, zuzena, eta bigarrena da giza eskubideak eta tortura kasu honetan, giza eskubideak orokorrean, eta tortura kasu zehatz honetan, torturaren aurrean ze jarri daukagu. Nik uste dut, ez dakit gaur edo beste momentu baten, baina honen inguruan nik uste dut giza sustrato bat komuna daukagula guztiok. Eta guztiok tortura pasatu dena. Eta etorkizunekoa egon daitekena guztiok horren kontra gaude argi eta garbi. Eta hori landu behar dugu. Ze azkenean gizarte honek behar du guztiok batzen gaituen, gero daude eztabaida politikoak, baina behar dugu oinarrizko balore komunak. Eta giza eskubideak hori dira. Eta argi eta garbi esan behar da, torturen aurka aurrera pausoak eman behar ditugula. Eta gaur, eskertu egiten dugu, EH Bilduk onartu duen gure proposamena. Hor, pauso txiki bat da. Eskertu egiten dugu pauso hori. Eta nahi dugu aurrera pauso gehiago ematea. Benetan, uste dugu kapasa garela. Igual bideriko berena berriro esango dut, lehen esan dudana. Igual bideriko berena ez da mozien bitartez hemen eztabaida publikoa baizik eta elkarrizketa, entzutea, memoriaren plazara joatea eta entzutea gauzak, entzutea eta sentitzea minak, eta minak sentituta personak aldatu egiten gara. Eta azkenean zer da eskatzen duguna? Guztion giza baloreak
hori direnak guztion artean babestea. Eta gero baditugu beste gauza batzuk ezberdina direnak gure artean, gure burrukak, ezta? Alde, eskuma, eskerra, ez dakiz zer, burrukatuko dugu gauza askotan, baina asunto honetan aurrera pausoak eman behar ditugula. Eta ados jarri behar gara. Igual, berriro esango dut. Honetaz hitz egin behar da. Niri gustatuko litzaidake jakitea beste talde batek hau honen alde bozkatuko ez duena zer jarriko lukeen, zer egingo luke, baina azkenean torturaren aurka egongo gara bai edo. Gure etorkizunean zer nahi dugu? Zer nahi dugu? Hori izango da borrokagai bat? Ez dugu iraganari buruzko nolabaiteko irakurketa berdin bat nahi gure herrirako, guretzat? Nik uste dut nahi dugula. Ez dugu egia nahi? Ez dugu justizia nahi? Nik uste dugu guztiok eskatzen dugula hori? Ez dugu onartuko egin diren barrabasada guztiak? Bai, baina guztiak, ikuspegi integrala, min guztiak, eta batez ere indarkeria handiz sortu direnak, indarkeri politikoak hemen kristonako mina egin du. Eta horren aurrean zer egingo dugu? Oinarri etiko komun bat bultzatuko dugu, edo jarraituko dugu frenteetan. Eta noiz arte egongo gara frenteetan. Lehenkikik esan du, begira, linea bat 17 urte honen beste urte, gai honekin zenbat egongo gara. Eta nik esaten dut astu ez, inolaz ere ez. Ez astu ezeres, ez astu terrorismoa, ez astu torturak, ezke azten baditugu, etorkizunean berriro bueltatuko dira bestera baten. Horiek azten baditugu berriro bueltatuko dira, bueltatuko ditugu guk. Eta azkenean berriro esaten dut, getxon badaukagu oinarri oso on bat, honi buruzko adostasun pausoak emateko. Gaur pauso bat eman dugu, hemen pauso bat ematen da. Gaur pauso bat, eta posik nago. Eta uste dut, posik gaudela guztiok, edo postasun punto bat daukagu. Baina jarraitu behar dugu hildo honetatik. Bakarrik animatu nahi zaituztet elkarrizketan, dino, eta azken finean, ez da zuek onartzeak gure proposamena, hitz egin behar da. Bale? Eta adostu behar dira, baina oinarri etikoak ez ditugu komunak izango. Horri ere ezetz esango diogu, segatik hemen telebista bat dagolako? Ez. Mi esker, beste norbaitek? Oier Iturralde. Ara, Enrique, oso galdera zehatza bota duzu eta erantzuna ere zehatza da. Men udalotza honetan, torturaren praktika justifikatu egin da. Sandra Barrenetxearen atxiloketa bera aipatu, eta ondoren tortura horren ondorio bezala aipatzean. Horrekin dena esan dago. Hemen ez da susmo bat, hemen aipatu da, Sandra Barrenetxearen atxiloketa, eta ondorioz, halako batean, torturak salaketa bat egon zela. Beraz ez gaude kode etiko berdintxuetan, hemen gauden guztiok, inolaz ere. Horri esan da, hemen badago handik argudiak eta bat, argudiatu izateko, hemen ona ekarri dugun mozioa, zuen emendakina adostu izanagatik, eskerrak, zuei ere emendakina aurkezteagatik, baina, justifikazio bat ekarri dutona argi usteko Espainiar estatuak sistematikoki torturatu egin duela. Hemen datu berri batzuk baditugu, azte honetan bertan edo aurreko asteetan zehar agertu direnak, bai, eta hori frogatzen dutenak. Kezkagarriena agian ez da torturaren existentzia, bera. Bai, torturaren justifikazioa baizik. Ikuspegi demokratiko batetik, kezkagarriena, esan dudan bezala, Espainiako botere faktikoek, milaka Euskal Herritar torturatu izana baino gehiago, hamarkadetan zehar torturatzaile horiek jaso izan duten babes instituzionala jasan behar izatea da. Eta hori da zuzen ere orain ikusten ari garena. Eta ekar ditzagun babes horren adibide batzuk ona. Bizkaiko probintzia auzitegiak 1997ko azaroan Jose Maria de las Cuevas Guardia Zibila 4 urteko espetxealdi eta 6 urteko inhabilitaziora zigortu zuen. 5 urte lehenago Kepa Urra Euskal Herritarra torturatzeagatik. 2 urte beranduago Aznar presidente zela, torturengatik zigortutako Guardia Zibil hau indultatu egin zuen Espainiak. Hori gutxi balitz, 2001an Madrilek Guardia Zibil torturatzaile hau
bidali zuen torturaren prebentziorako nazioarteko komitera ordezkari gisa. Onuk berak salagarri gisa izendatu duen erabakia. Guk salagarri izateaz gain, iraingarria dela ere esango genuke. De las Cuevas aipatu dugun Guardia Zibil torturatzaile honekin batera, kasu berean zigortu zuten Manuel Ángel Sánchez Corbi. Guardia Zibila honen kasuare aztertzeko modukoa da. Oraingoan ordea, Frantziar estatuaren erabakia dugu aipagai. Parisko gobernuak 2015an orain dela 2 urte bakarrik, Ohorezko Legioa saria eman zion torturatzaile honi. Eta egun, vigilantzia tekniketan aditu gisa hitzaldiak ematen darrai finantzaketa publikoak lagunduta. Hirugarren kasu bat ekarri gutona, nahiko berria delako, ikusteko zein den hauen jarrera. Jose Pérez Navarrete, Guardia Zibila ere, bitan zigortu zuten torturak leporatuta. 1987an eta 1992an. Juan Agoikotxea eta Juan Carlos Garmendia Euskal Herritarrei tortura basatiak eragin izanagatik zigortu zuten. Baina Madril gobernuak indultatu egin zuen. Ez hori bakarrik, Guardia Zibilaren zein barne ministeritzaren egituran goraka bidalizu baitzuten, kargu garrantzitsuagoetan ezarriz. Eta irain zein zaurietan gatz gehiago botatzeko, Europara bidali zuten Madrilek segurtasun aholkulari eta ordezkari gisa. Zan duan bezala, askoz ere adibide gehiago ekar genitzake ona, baina horretarako udal batza oso bat beharko genuke. Eta mozio honetan, Sandra Barrenetxearen kasua, zergai badaukagu ere, oroar torturaren erabilera sistematikoaren aurkako aldarria da hemen zabaldu nahi genuena, bai. Eundaka adibide daudelako. Eta orain, esango digute, Espainiak ez duela torturatzen. Noiz arte egi hori eskutatu. Noiz arte eraginten min hori ez aitortzeko jarrera. Noiz arte segi beharko dugu halako irainak jasaten. Ipatu duzu Enrique elkarbizitza. Elkarbizitza guztion artean eraiki nahi badugu, az gaitezen guztiok eragindako mina aitortzen. Guztiok. Batzuk, jada hasi gara. Iragan astean bertan. Iragan astean, aretan. Getxon, izandako memoriaren plazan, motivazio politiko ezberdinetako bortizkeriaren biktimen testigantzak bizi ahal izan genituen. Haien hildoari segiz, aitortza eta reparazioa ezinbesteko ditugu helburu horretan. Guk ere, zuk aipatu duzu bezala, Enrique, bat egiten dugu irakurketa horrekin, eta pausuak ematen goaz. Eta ordua da, gatazka honetan parte hartu izan dugun guztiok, elkarrebizitza horretarako pausuak eman ditzagun, guztiok. Eta horrek, besteak beste, torturatzaileari bere izenez izendatzea eskatzen digu. Torturatzaile. Ez da din berri horrepikatu. Mi esker, beste norbaitek, Ana Dekoz. Bueno. Errepikatuko du, zatitxo bat bakarrik. Alderdi popularrean garbi utzi nahi dugu, edozein tratu degradatzailearen kontra gaudela. Bai? Ados? Agian, nola hitz hauek erabili ditudan, tortura hitz erabili behar dut. Erabat kontra. Edozein tortura motaren kontra. Edozeinek egiten duela ere, esan nahi dut estatuko segurtasun indarrak, esango dut. Baina aurpegi latza eduki behar da, biderbiko zuloetan jendea sartuta eduki zenutenean, hori zertzen, paseo bat? Herriz errespetoa eskatuko diot hitza hartzen dugun bakoitzean. Mesedez, nik eskatuko nuke hitzak neurtzea, nik uste dut bakoitzak esan dezakela nahi duena, indarkeri edo era gogorrenekin norabait, baina beti errespetua bermatuz. Beraz, mesedez denok horren alde egin dezagun eta diskurtsoak bideratu beti parametro horien barruan, mesedez. Jarraitzen dugu. Oier Iturralde. Argi geratu zaizu, ezta? Nor dagoen elkarbizitzaren alde. Ez dut hemen gatazkarik sortu nahi, ez dugu gatazkarik sortu nahi udalbatza honetan gai honekiko. Are gutxiago, hobe genuke guztiok adostasuna lortu. Baina ikusten da batzuk ez daudela parametro berdinetan. Enrique Olaso. Ez dakiz esan. Nik ikusten dut erantzunkizun daukagula, hau da gizarteak behar duen adostasun bat, eta gizarteak, azkenean
gizarte berak lidergoa eramaten du gauza askorena, eta gu atzean goaz. Eta beste batzuetan, gu aurreratu egiten gara, eta gizartea bultzatu egiten dugu. Gauzak erritmo ezberdinetan doaz. Nik ez dut balorazio bat egingo. Argi dago, hemen onartzen den proposamenean, ikuspegi integrala dago. Eta, Susana, zuk aipatu duzuna tortura da. Eta hemen eskatzen da egia, justizia, onartzea eta baloratzea kasu hori zuk aipatu duzuna ere. Eta lortu dugu guztiok eskatzea hori, ze hori ere tortura da. Ezta? Eta, ze tortura gehiago dago persona bat erailtzea baino. Ez genuen pasaren egunean hitz egin guztiok, han egon ginen. Lidon epailea, honelako kasu baten, lehenengo kasua, el caso Linaza, tortura salaketa baten berezkuan zeukan, eta azkenean erail zuten. Eta hori da degradantena, hori ez dugu nahi bueltatzea inolaz erez. Azkenean, giza eskubideak oso ondo jartzen ez baditugu azpian, eta kentzen ez baditugu, banatzen ez baditugu alde batetik oinarri etikoak, eta beste aldetik gure burruka politikoak, beste kaldera, ze gertatzen da, azkenean, gizartea ez dola aurrera. Eta gu joango gara gizartearen atzean, edo txarrago egingo dugu. Ze guk kristonako eragina daukagu gizartean. Hau da, guk honetan adostea edo ez adostea ez da berdina gizartearen zat. Ez da berdina esatea, ados jarri dira, betiko tirabirak egon dira, eta nik espero dut, 2 hilabete barru, apur bat gehiago honetaz hitz egin da, nolabaiteko elkartzeko puntu bat, baina ez politikan, repolitikan, baloretan, eta hau egin behar dugu, egin behar dugu, bestela gizartea gure gainetik pasatuko da, eta edo txarrago, torturatuko ditugu beste batzuk, gu izango gara torturatzaileak. Ez dago eskazua tortik. Junzetiz amaitzen, 2 minuto gainditu dituzu soberan. Barkatu. Beste norbaitek. Santiago Zain. Ez neukan pentsatuta esku hartzea, baina Enrikeren insistentziaren aurrean, zei beste ermediori geratu, nik uste dut gai hauetan puntu komun batera eraman behar dugula dena. Ze eskuduntza dauzkan osoko bilkura honek, eta horren arabera ebatzi. Badaukagu eskuduntzarik epai honen gainean erabakirik hartzeko? Ez. Auzitegiari dagokio erabakia. Oraintze bertan, ari da erabakia hartzen. Poliziaren gehiegikeriari buruzko legean eztabaidatu behar da. Momentu honetan, Eusko Legebiltzarrean ari dira eztabaidatzen bat. Guk eskuduntza daukagu, gai hau eztabaidatzeko adierazpen bat egin behar dugu bide horretan, botere banak eta auzitan jarri behar dugu, egin behar dugu zer egin behar duen bat abesteak, ez, uste dut ez, adibide txar bat ematen arituko, ginak ezuk aipatzen duzun hiritarrei, esaten ari gara hiritarrei ez dugula botere banaketan sinesten, eta demokrazia inspiratzen duenean, eta horri esker gaur indar batzu gaude hemen ordezkatuak. Eta lehenago esandakoagatik, eta orain izandakoagatik mozionen aurka bozkatuko dut, eskerrik asko. Bozketara pasatzen gera, mozioaren alde, jeltzaleak, sozialistak, guketxo, EH Bildu, abstentzioak, kontra, edo aurka, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz, mozioa onetsita geratzen da, eta hurrengora pasatzen gara. 57. puntuan zuzen, EH Bildu taldeak aurkeztuko mozioa, ezetasuna auzoko kaletegia. Maite Arraitza, zure hitza. Oraindik ere bizirik jarraitzen dute
getxoztar askoren oroimenean hondatzaileen irudia algortako ezetasun auzora sartzen. Ordu gutxitan etxeak desagertu ziren. Tresneria, oroitzapen familiarrak eta zeinbait belaunaldiren ametsak ere bai. Irudi lazgarriak dira. Egun oraindik ere askok buruan dauzkagunak. Urtebete eta erdi, igaro eta Iturribarriko baserriak bota zituztenetik. Elkarbizitza espazioa suntsitu zutenetik amets apurtuen basamortu bilakatzeko. Nola omendu ditzakegu beren etxea desagertzea ikusi zuten bizilagunek? Nola eskaini etorkizuna azten ikusi zituzten eremuan? Mozio hau sinatu dugunok, uste dugu besteekiko elkar ulertzeko unea heldu dela eta elkar ulertze honek alderdien arteko batasuna ekar dezakela. Hor bizi ziren familien aldeko omenaldi bat aldarrikatzeko. Omenaldi hau, Getxoko iruditegi kolektiboaren zati bat izango dela uste dugu, getxoztarrek ez dutelako plaka soil bat ikusiko. Berainen historioa hurbila baizik, auzokide guztien artean idatzi duten gertuko historioa alegia. Mariren biloba harremanetan jarri zen gurekin, mutil gazte bat, motagoitikoa familiaren hirugarren belaunaldikoa. Bere birraitite eta birramamak eraikitako etxean historio ugari entzunda hazitako gaztea. Motagoitikoa, Barbadoa, Areitio, Bilbao, Mentxaka, dira ezetasuneko beste familia batzuen abizenak. Behin, ezetasunean bizi izan zirenak. Horregatik, gaur, euren oroimena aldarrikatu nahi dugu. Mari Motagoitikoaren bilobak proposamen xume bat zabaldu zigun, geure egiten dugun proposamena. Motagoitikoa kalea izena jartzea bere amamaren baserria zegoen lurreremua zeharkatzen duen egun kaleari. Getxoko herrian ez da lehen aldia egondako baserri batek izena ematen diola utzitako eremuari. Hala nola hor daukagu sarri eremua eta bertan barnebiltzen zituen baserriek eman zioten izena gaur egun dagoen plazari. Baita Teietxe kaleari ere Pinaga ondoan zegoen baserriak eman zion izena. Hortaz, Getxoztarron oroimenean herri honen historia galez dadin arestian aipatutako aldarrikapena egiten dugu. Horregatik guztiagatik EH Bilduk eta Ciudadanosek udalbatzari honako akordio proposamena luzatzen diote. Lehena, Motagoitikoa kalea izena jartzea gaur Motagoitikoaren etxea zegoen lurreremua zeharkatzen duen kaleari, ezetasun auzoan. Bigarrena, Getxoko udala bertako bizilagunekin harremanetan jarri, ia beraien abizenekin horko kaleak izendatu nahi dituzten jakin dezan. Hirugarrena, bizilagunekin bildu, ondoren eta jasotako informazioaren arabera, kale berriak izendatu beti bizilagunek adierazitakoaren arira. Eta azkenik, auzokideek proposamen hau berretsi edo atzera botako dute prozesu parte hartzaile batean. Esker. Quique Prada. Eskerrik asko. Ezaguna da, guken idearioa, Iturraberri bestera batera ikusten genuen. Nahi genuen espazioa bestera batera gorde izana eta parke zentral hori Getxoko oraindik ez daukana. Ezaguna da baita ere guketik iritsi ginen bitartean eta gaude adi kaltetutako pertsonai laguntzen. Ezin dugu utzi plano baten lerroak pertsonen bizitzati pasatzea Iturribarrin askotan gertatu den bezala eta beste ingurumen kasu batzuk ere. Orain kontura ez datozenak EH Bilduk, gai hau abiarazi du eta guketik ondo ikusi dugu, baina berehala buko egin behartzaio proposamenarekiko errespetuz eta familiarekiko errespetuz uste dugu. Izena jartzeko eskari aurretik, egon beharko litzatekela gizartearen apoio bat, zonan, auzoan landua, eta oraindik hori ez da egin. Gure taldetik eta abstenituko garen arren proposamen honetan esandako arrazoiengatik, prest gaude apoio popular hori lortzeko, deseo hori errealitate bihurtu dadin, eta alkate animatzen dugu pertsona eskudun bezala, gaia honen ardura hartu dezan. Hau ez da puntu bat, puntu eta parte bat, eta horregatik espero dugu gai honekin aurrera jarraitzea, baina abstenitu egingo gara. Berriro
diogu zein nahiko genuken. Nola landu nahiko genuken gai hau auzoan, eta noski ez dugu inundik ere itxitzat ematen. Eta prest gaude batzen jarraitzeko, eskerrik asko. Koldo Iturbe. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Nik azteko uste dute kontrasan bat dagoela proposamenan bertan, mozioan, lehenengo puntuan, esaten dalako Motagoitikoa kale izena jartzea gaur Motagoitikoaren etxea zegoen lurreremua zeharkatzen duen kaleari, etxetasun auzoan, eta hurrengoan, bizilagunekin harremanetan jarri, ia beraien abizenekin horko kaleak izendatu nahi dituzten, kale berriak izendatu eta auzokidek proposapen hau berretzi edo ez prozesu parte hartzaile batetan. Eta ez dut ulertzen ondo, Motagoitikoa kaleren idazpizan izendapenak ez du behar inongo prozesurik, ez da berresteko prozesuko parte hartzailerik eta besteak bai, nun dago ezberdintasuna. Benetan galdera zintzoa eta ez galdera trampa galdera bat. Bata zuzenean ezarri barko litzateke eta besteak parte hartzea prozesu baten bitartez ez dugu ondo ulertzen. Bueno, banoa mozioaren edukira. Dakizuenez, kale izendegia, kalea izendatzearen eskumena alkateari dagokio, eta guk nik errespetoa nahi diote zuzendu Mari Motagoitikoaren zenideei, bilobari batez ere, Aitorrek gaur goizean uste dut zuzendu egin digula eskutitz bat baita ere politika eztabaida guzti honen gainetik kentzeko eta baztertzeko, eta errespetua berari erakutsitzen nahi diot, baina guke gobernu gauden aldetik interes orokorra babestu behar dugu, naiz eta batzuetan interes orokor honek ez duen bat egiten interes partikularrarekin edo pertsona bakoitzaren nahiekin. Eta horregatik izen berririk jartzekotan, ondo baino eto dakizue, udal honetan daukagun irizpideak eta toponimoak edota emakumeen izenak dauzkagula irizpide gisa. Azkeneko prozesu parte hartzailean ikusi eginda, Txikia plazaren izen aldatu egindanean, bertan aukeran eman diren izenak, toponimo bi eta emakume beten izena izan dira. Eta bertan prozesu parte hartzaile bat izan da tartean. Eta holako ekartzen dituzuen bakoitzean, beti adierazten dizuet, urtero ailegatzen zezkigun eskaerak bata bestearen atzetik kale eta beste espazio batzuei izena jartzeko. Ramiro Pinilla, Elias Amezaga, Jon Bilbao, Marisabel Plaza, hainbat eta hainbat eta hainbat. Zer esaten diegu pertsona hoiei? Zer esaten diegu pertsona hoien zenideei, zergaitik batzuei bai bestei ez. Horregatik irizpideen beharra. Eta horregatik irizpide horiek behar dugu. Eta horren inguruan, gogora arazi nahi dizuet, azkenengo osoko bilkuran, laugarren berritasun plana onartu egin genuela, eta bertan horitareko irizpide bat onartu genuela, 24. Orrialdean, eta horrela esaten du horrek, emakumezkoek, jende arteari egindako ekarpenak aitortzea balio simbolikoa duten hiri elementuen bidez, ala nola kaleak, eraikin ere esanguratzuen izenen, monumentuen edo antzekoen bidez, hor jasota dagoela hemengo irizpide bat. Berriz diot, alkateren eskumena da, irizpideak hoie dira, inondik inora ez da baztertzen ez baserri horren izena, ez pertsona horren abizena edo inguruetako beste baten izena aztertzea horko kale barriei, dirudienez kale bi berri izan litzezke hor eremu horretan, ez da baztertzen hori, baina honek prozesu behar bat du eta horretarako errespetua baita ere eskatzen dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Maite Arraitza. Bai, bueno, lehenengo aipatu eta eskerrak eman familiari, etorri dela. Gero, Koldo, erantzuna da prozesu parte hartzailea izan guztiet. Baita ere Motagoitikoa kaleari ere parte hartzailea. Kike Prada. Sí, efectivamente, coincidiendo con H. Bildu. Bai, H. Bildurekin, bat, azpimarratu gure nahia zein den, honek ibilbide bat eduki dezake, horregatik egin diogu alkatetzari eskari aukera hau,
kontuan ardezala, landu, eta errespetu osotik planteamentuari eta familiari uste dugu honek herritarren adostasuna piztu dezakela eta beraz horren alde lan egiteko prest gaude. Santiago Sainz. Guretzat iniziatiba hau gustatzen zaigu, asko gustatzen zaigu. Espazio bat, edo izen bat ematea da, espazio horri familia baten izena, belaunaldi askotan bizi izandako familiarena, eta uste dut guk udal bezala hori eman dezakegula. Eta abisatzen dugu alde bozkatuko dugula. Eta zergatik ukatu hain gauza merke bat, arrazoia familia hauei, eta batez ere proposatu duen taldeari esan alde bozkatuko dugula. Pasatuko inateke, bosketara beraz, mozioaren alde, EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, Alderdi Popularra eta gu getxo, kontra, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 58. puntuan, EH Bildu, Ciudadanos eta guk udaltaldeek elkarrekin aurkeztutako mozioa, Romoko Nagusinetzea eta Euskaltegia eraikin multzoaren hartapena. Nork, Paola Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, moción por el mantenimiento. Mozio hau sinatzen dugun alderdi politikoak argi adierazi nahi dugu eraikinak eraiztearen aurka gaudela. El municipio se desarrolle social y urbanístico. Haien helburu nagusia udalerriaren hirigintza garapena auzokidekiko errespetuan oinarritzea da, hirigintza modu ordenatuan planifikatuz. Horregatik salatzen dute egungo nagusien etxea, kulturetxea eta euskaltegia biltzen dituen eraikinaren eraizpena, Romo eta Getxoko ondaratzearen galera handia litzateke eta mozio sinatzen dugun alderdi politikoak argi adierazi nahi dugu eraikinak eraiztearen aurka gaudela. Eta gure proposamena da. Udalak behar bestekoa izango den partida ekonomikoa bideratuko du egungo Ibar Nagusien etxea, kulturetxea eta euskaltegia biltzen dituen López de Vega 12 zenbakiko eraikinen mantenimenturako elkarte horiek etxoztarren zerbitzuaren alde lanean jarraitu dezaten herritarren behar sozialak asetzeko ezinbestekoak baitira. Eskerrik asko. Joseba Arregi. Vamos a empezar por decir que compartimos evidentemente la necesidad y además lo tomamos como obligación de que toda actuación municipal responda a los parámetros de lo que hoy en día se considera desarrollo urbanístico sostenible o desarrollo urbano sostenible simplificado. Pero partiendo de ello queremos poner sobre la mesa también algunas cuestiones para la reflexión. Hay que hacer un poco memoria. La ya construida Romo Kulturechea nace de una necesidad de disponer de equipamientos para la enorme actividad sociocultural desplegada por nuestra ciudadanía y tejido asociativo en Romo Las Arenas en particular y en Getxo en general. Y nace tras una decisión estratégica de construir un nuevo equipamiento tras analizar la situación de los equipamientos existentes en aquel momento. Hablo de las antiguas escuelas de Santa Eugenia, del edificio del Euskaltegi, del edificio del Nagusien Etxea y apartamentos tutelados y del edificio del Mercado de las Arenas. A ello había que añadir lo que nos dice el plan general que podíamos hacer en todos estos suelos. Y se tomó la decisión de implantar el nuevo equipamiento en uno de los lugares más emblemáticos del barrio de las Arenas Romo y que posibilitaba además mantener la actividad sociocultural mientras se construía el nuevo equipamiento. Y ello, además, dentro de la apuesta que este ayuntamiento ha hecho por la regeneración urbanística del municipio y muy especialmente por el barrio de Romo. Peatonalizaciones, paseos, parques, calles, polideportivo, adecuación hidráulica del Gobela en Arcagane dan cuenta de ello, sin olvidar también la adquisición de los denominados pabellones de Arcagane.
Errekaganeko pabiloiak. Zer nola eraiki erabakitzeko, udal talde guztiek izendatutako ordezkariek gaur egun eraikitako eraikina erabaki zuten, eta beraz, udalak horretarako plan orokorra egokitu zuen. Puntu honetara iritsita, esan behar dugu, gaurko udal gobernuak, bitalde politikoko zatua, legegintzaldi planean jasotakoa garatzen alegintzen ari garela. EH Bildurekin 2016-erako dagoen akordioa eta Alderdi Popularrarekin otarako daukagun akordioa dena hartuta ari gara lanean. Eta ez dago gaur egun nagusien etxean dagoen eraikina erauzteko asmorik. Bere lehentasuna Romo Kulturretxea martxan jarri baitan dago, baina gobernu hone baitera esaten du modernizazio plan honen barruan Romon aldenero babes ofizialeko etxe bizitzak eraiki behar da. Babestutako etxe bizitzak gure herritarrentzat eta gaur egun okupatzen duten espazioa nagusien etxeak eta euskaltegiak aukera baten da baloratu beharrekoa. Getxok etxe bizitza babestua behar du. Eta gobernu osatzen duten bi alderdiek denbora asko daramate horren aldeko apustua egiten hitzartutako etxe bizitza planetik eta orain legegintzaldi planetik. Eta hiritarren interesa beti kontutan hartu behar dugu eta apoiatuz beharrik handiena daukaten hiritarrak. Etxe bizitza behar dugu guztiok eduki dezagun gure udalean bizitzen, udalerrian bizitzen jarraitu ahal izateko. Eta horretarako aukera bat dago euskaltegiek eta nagusien etxea gaur egun okupatzen duten Orubean. Santiago Sainz. Bueno, tras escuchar la exposición del concejal de urbanismo, decir que, o agradecerle, ¿no?, el recordar que en el plan de gobierno no aparece lo que sería el derribo de la Nagusien Etxea. Ya éramos conocedores de esta situación, aún así volvemos al resto de grupos. Horrela izango zela, baina horregatik, hain zuzen ere, gu balizko eraispen horren aurka agertzen gara, eta berriz ere azpimarratu nahi dugu bertan egongo garela. Zuek erabakitzen baduzue, azkenean beldur hori eta Romon dagoen beldur hori bete araztea. Esan duzue etxe bizitza beharrezkoa zela. Bai, egia da Getxon etxe bizitzak behar dira, baina ezin dugu ahaztu, etxe bizitza berriak eraikitzeari buruz hitz egin duzulako, 3.000 etxe bizitza utz daudela Getxon, eta agian lehen etzi beharko genukeela etxe bizitza horiek merkatura ateratzea. Osoko bilkurara ekarri genuen, bizigune plana Getxora egokitzeko aukeraz. Hildo horretatik lan egin beharko genukeela uste dut, udal bezala. Gainera, oposizioko taldeak, Alderdi Popularra barne, udalari adierazi diote Nagusien Etxea eraistearen aurka daudela, edo gaudela. Hemen Getxo berri daukagu, eta hori hau, hilabete honetan argitaratu da, eta bertan adierazi dugu gure iritzia. Horrek, iragana eta orainaldia bereizten ditu, eta gure ADN-an dago hori. Gainera, horregataz harro egon gaitezke, behintzat oposizioko pertsonak harro egon gaitezke. Izan ere, Miguel Ibaberen azkenengo hitzaldian partaidetza aipatu du. Eta aurrera pauso bat eman beharko genuke alderdi politikoek gure jarrera erakutsi eta esan beharko genuke ez dugula nahi eraikin hori eraistea. Baina ez bakarrik Getxo berrin adieraztearekin. Izan ere, mozioa babestu beharko genuke eta gainera esan beharra dago eraispenaren aurkako plataformak eskatu digula hori aurkezteko. Hori dela eta
gure eskuan dagoen guztia egingo dugu, hori gerta ez dadin. Edozein momentutan gure gana etor daitezke eta haien beldurrak eta zalantzak helarazi. Kontu honetan beti babestuko ditugulako. Horregatik guztiagatik lehen esan dudan bezala espero dugu Alderdi Popularra gurekin ados egotea eta mozioaren alde bozkatzea eta Getxoberrin izandako jarrera bera eukitzea. Beste norbaitek? Iñaki Gamero? Eskerrik asko, alkate jauna. Getxoko Alderdi Popularraren jarrera oso argia da gai honetan. Gu nagusien etxea eta Romoko euskaltegia mantentzearen alde agertu gara. Babestu dugu, babestu egin dugu, esan dudan bezala, eta etorkizunean ere babestuko dugu. Hala, mozioan adierazten den bezala, uste dugu, ondarea galduko litzatekeela, bai Romon eta bai Getxon, eta gainera sentimenduen galera ere eragingo luke. Baina Alderdi Popularra harago joan nahi da, eta gainera kritika bat egingo dugu. Mozioa babestuko dugu, alde bozkatuko dugu, eta kritikoak izan nahi dugu. Nik uste dut, kritikak oso baliagarriak direla eta akatsak zuzendu daitezkeela eta lekzioak ikasi baita. Mozio honetan eskatzen da udal gobernuari eskatzeko aurrekontu partida bat honesteko eraikin horiek mantentzeko eta ondare hori mantentzeko. Baina batez ere ondare eta sentimendu galera hori ekiditzeko eskatzen da. Alderdi Popularra ez da konformatzen mozio honekin eta hori erakutsi izan dugu aurreko beste batzuetan. Izan ere, hemen 2016an onetsitako aurrekontuen eztabaidan, Alderdi Popularrak aurrekontuen proiektuan zenbait zuzenketa egin zituen kreditu gehigarrien bidez. Hain zuzen ere, 30.000 euroko bat aurkeztu genuen, herritarrek parte hartzeko proiektu bati dagokionez. Hain zuzen ere, proiektu horren bidez erabakiko zen, zer egingo den, eraikin horrekin eta adierazi behar zuten udal gobernuarekin ados zeuden edo ez. Horrez gain, 500.000 euroko beste zuzenketa bat aurkeztu genuen, babeseko ostatuak babesteko eta nagusien etxea konpontzeko. Eta proiektu hori 120.000 eurokoa zen. Beraz, neurri zehatzak landu ditugu, eraikin horiek dauden bezala mantentzeko. Ez dut kritikarik egingo, baina batzuek ez zuten gure jarrera babestu, baina orain uste dut aldatu dutela euren iritzia eta aldatu nahi dutela. Beraz, partida gehiago aurkezten direnean, espero dugu alderdi hauek kontuan hartzea. Guk udal gobernua kritikatu nahi dugu. Zer egingo da? Zer egingo da nagusien etxearekin eta zer egingo da Romoko euskaltegiarekin? Hori galdetzen dugu, uste dugulako gobernu taldearen justifikazioa, hau da, babes ofizialeko etxe bizitzak egingo direla, ez dela justifikazio osoa. Bai, badakigu, babes ofizialeko etxe bizitzak beharrezkoak direla. Baina uste dut hori bateragarria dela nagusien etxeari ematen zaion erabilerarekin edo babeseko apartamentuen erabilerarekin. Uste dut 11 daudela. Dirudienez horiek ere eraitziko dira. Uste dugu gobernu taldeak esan behar duela eraitziko den edo ez. Justifikatzea eraizpen hori nagusien etxe berrira lekuz aldatzeko pertsona horiek ez da egokia, nik uste dut pertsona horien iritzia entzun behar dela. Mozioaren alde bozkatuko dugu, baina nik uste dut baterako jarrera eta jarrera bera izan behar dugula. Eta emendakin edo zuzenketa bat aurkezten bada denok babestu behar dugula uste dut. Eta problemarik. Beste norbaitek, Oia Iturralde. Eskerrik asko. Bueno, lau ezaugarri edo lau hitz nagusirekin Erromoko afera edo gatazka hau laburbiltzen da, bai. Gure ustez borondatea, errespetua, beldurra eta inposaketa. Eta orain noa banan azaltzera egitako bakoitza. Borondateari dagokionez, borondateak edo nahiak bilatu
ditzakeelako gatazken konponbide berriak, baina aldiz bere gabeziak gatazkak gaiztotu egiten dituelako. Osoko bilkura hau borondate falta izugarriaren eredu izan da. Erromoko plataforma honek, hirigintza sostengarria lantzen duen honek, eta Getxoko auzolangilearen ondare urbanoak orden nahi duenak, ezetza jaso du alkatearengandik, udal gobernuarengandik. Pleno honetan, mozio hau defendatu nahi zuen, eta gobernu taldeak ezetz esan dio trikimailu legal bati helduta. Txosten administratiboan parte ez dutela hartu erantzun die. Txosten administratiborik ez dagoelako. Baina nola lortu txosten administratiboa abiatzea? Batzorden bitartez. Baina nor finkatzen du batzorden gai ordena? Gobernu taldeak. Borondatea beraz, legeak, arauak, arrazoia emango dio alkateari. Baina legeak eta arauak berak dio alkateak zuzentzen duela plenoa, beraz ezetz erabaki duen bezala, baietz ere esan zezakeen. Baina ez, borondate falta. Bigarrenek errespetua aipatu dut. Errespetua historiari, ondareari, auzotarrei, sentimenduei. Luze dator Erromoko gatazka hau, eta Getxo osorako eredua izan beharko luke, Erromo, bertoko auzokideak ez denak noski, baina batzuk, baina nahikotxu, eurenagatik borroka egiten dutelako. Hiritartasun aktiboa eskatzen den honetan, hiritartasun aktiboak ditugu Erromon bertan, baina udal gobernutik errespetu gutxi jasotzen dute. Historia, ondarea, ez dute soilik osatzen txosten teknikoek, sentimenduek ematen dizkiete harriei maitagarritasuna, bertan bizitako historioak, ikasketak, ikastaroak, maitasun historioak, gorroto historioak, edota askotan ikusi diren bezala borroka historioak. Horiek guztiek ondare izaera ematen diete nagusien etxe eta kulturetxe zaharrari. Gobernu taldeak errespetatu nahi ez duen arima horri. Zibilizazio desberdinen aztarrengatik ezagutzen dugu gure historia. Eraikinek hitz egiten dute, ez soilik jauregiek edo ilobiek, bainuek, etxeek, eraikin zahar guztiek esaten digute zer gertatu zen bertan, eta gobernu talde honek auzo honetako ikurra dena bota egin nahi du. Hirugarrenik beldurra aipatu dugu. Beldurra demokraziari diozuena. Eta beldur hori eskutatzeko ustezko demokrazian babesten zarete. Erromon, behin eta berriro, bozka gehien jaso den alderdia zaretela diozue. Eta hori ez dizu inor bukatu. Baina jakin badakigu bozka erabakitzeko orduan faktore asko egon daitezkeela. Eta Erromokoa bat izan da ez da bakarra izango. Alderdi baten aldeko bozka emateak ez du esan nahi alderdi horrek egiten duen guztiarekin ados egoteak. Demokrazia lau urtero bozka ematea baino gehiago da. Demokrazia herritarren nahiari adi egotea da. Entzutea, aztertzea, hitz egitea eta adostasuna bilatzea. Erromon bozka gehien jaso duzuenak baldima zarete eta zuen proiektuak erromotarren babesa handia duela seguru bazaudete, zergatik ez hitz egin plataformarekin, zergatik ez aztertu erdibideak, zergatik ez kontuan izan plataformak eskatzen duena. Beldurrarengatik, kontrakoa zan arren, ezadutelako ziur, eta beldur diozuelako herriak esaten duen horri. Eta azkenik inposaketa. Inposaketa. Hori baita arrazoia ez duenaren tresna bakarra. Beldurrak kateatuta dagoenaren irtenbide bakarra. Inposaketaz eraiki zenuten kulturetxe erraldoi hau, auzotarren ahotsa entzun gabe, ganorari gabeko inposaketa, proiektua ondo landu gabe, eta apurka-apurka proiektua landu baino gehiago, etxe erraldoi hori bete egin duzue. Zuen piramide moderno hori betetzeko beste batzuk ustu behar dituzue, eta inposaketa eskutatzeko, herriak bizi duen beste arazo bati heldu diozue, etxe bizitza. Erreala ez den eztabaida sortu nahian. Auzoak arima du, Erromok hiritar aktiboak ditu, eta hori ona da Getxorako. Baina zuek, zuen beldurrak eraginda, errespetu faltaz, eta hizketarako borondate faltaz, inposaketaz akatu nahi duzue Erromoko arima du. Hartuko hitza alkate moduan, ez, inungo alderdi baten bozeramale moduan, hemen aipatu inda, botadarria esanez alkateak erabili induela trikimaio administratibo bat alkarteari hitza emateko, eta hori ez dut inundik ere onartuko. Izatez, ondo baino beto azaldu dizkiet bozeramale guztiei zein den nire ezetzaren arrazoia. Ez da trikimaio administratiboa da, azken batean, barne araudia. Eta aurreko legealdian horrelako eskakizuna jaso genituen ere, eta ondo eta hobeto azaldu zen eta argitu zen, zeintzuk ziren hipoteziak, zeintzuk ziren kasuak nun elkarteek hartu zezaketen hitza. Eta barne araudia oso garbia da. Eta barne araudia guztientzako loteslea da, alkatearentzako ere bai.
Eta ez da egia zuk aipatu eta azaldu dozuna. Esan dozu, azken batean dena dago lotuta, inundik ere bidea zabaltzeko elkorti bati osoko bilkuran hitz hartzeko momentuan. Eta hori ez da egia. Ez da egia. Osoko bilkurak bi alde ditu. Alde batetik mozioen esparrua eta bestaldetik ejekutiboak diren puntuak. Ejekutiboak diren puntuak espediente bat daukate atzean. Tramitatu iten dira. Txosten juridikoa, teknikoak, batzor informatibotik pasau eta bar, eta bar, eta bar. Espediente horretan norbaitek agertzen baldin bada interesatu gisa, elkarte bat baldin bada, auto pertsona bat baldin bada, eskubide guztia dauka hemen osoko bilkuran hitza hartzeko puntu horretan. Horrek esaten du barne araudia. Baina mozioen esparruan, nola mozioak ez dakatzen atzean espediente bat, orduan ezin da. Horrek esaten du 154 garren atala, espreski. Hitza hartzeko espedientea hon behar. Eta espedientean interesatu gisa aurkeztu. Eta elkarte bat baldin bazara, bete behar dituzu 72 garren atalean exigitzen diten baldintzak. Orduan, ez ezazu esan trikimaio administratiboa denik. Ez delako egia. Eta barne araudia lotu iten gaitu guztiei. Zuei eta alkateari ere, bai? Orduan hori argitu egin nahi dut, bozeramale guztiei argitu indien bezala. Eta beraz, gauzak garbi usteko. Hori bai, nahi baldin bauzua aldatu, hor dago, barne araudia aldatzeko aukera. Eta osoko bilkurak hau badauka bere gain, barne araudia aldatzeko eskubidea eta gaitasuna. Lortu zazue, gehiengo nahikoa aldatzeko nahi dozuena. Hori da demokrazia. Eta horretarako zabaldin zen lantalde bat, eta lantalde horretatik ate egin zenuten. Bueno, errespetagarria guztiz. Bueno, bueltatu, eta egin zazue aleginak hau aldatzeko, baina nik hau bete behar dut. Nahi, eta ez, ni, zuek eta guztiok. Barne araudia guztioi lotzen gaituelako. Eta hori argitu egin behar dut. Ez dago eztabaidarik, nik argitu nahi nuen, alkate gizartu dut hitza, alkateak hartu delako erabaki, hau ez da udal talde gobernuen eztabaida. Joan gaitezen, mozioaren eztabaida nahi baldin baduzue, baina nik argitu behar dut hau, eta izatez, bozeramai guztien argitu indiet, zer dela, eta horretarako txosten juridiko bat gainera, dago mai gainean eta errestu egin da guztioi txosten juridiko bat nun agertzen den barne araudiak zer esaten duen hori buruz. Hori dela eta nire ezetza. Barne araudiak jartzen duena. Ordan, kidezagun denok gauzak garbi, ezin dugu barne araudia gainditu. Beraz jarraitu ezagun mesedez eztabaidarekin mozioari dagokionez. Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Bueno, por aclarar. Argitzearren, bozeramaileen batzordearen kontua argitzeagatik, eskatu dugu pentsatzen genuelako hutsune bat zegoela oraingo araudian. Oraingo araudian uste genuen hutsune bat zegoela. Izan ere, espedienteekin lotutako puntua bakarrik aztertzen zirenez, uste genuen eskatu alzirela. Guk eskatzen ditugun mozioak lekukoenak baino ez dira, gero ez daukagu itxegiteko txandarik, berak ez daukagu aukera askorik. Baina eraikinei dagokienez, Arregik esan du, ekipamendu berria jarri dela lekurik ospetsuenean edo garrantzitsuenean. Hain gauza handia eginda hain leku ospetsuenean eta hainbeste apurtu da ingurua, non ikusi dugun mina hortik datorren. Auzoaren historia apurtzen ari da, eta ez da bakarrik gure iritzia. Leku askotan ikusi baitugu eta pertsona askok helarazi digutelako. Sinadurak jaso dira, auzoko jendearekin hitz egin da, eta ez dugu guk asmatu. Jendeari min egiten dio Romon egiten ari dena. Beraz, plataforma batek ekartzen duen testuak ez badu balio, ez dakigu zer daukagun egiteko, uste dut, erabaki estrategiko bat dela, baina eskubidea daukagu ados ez egoteko. Horrez gain,
2015ko ekainetik, hau da, sartu ginen unetik, eskatu genuela eraikin horiek babesteko, hain zuzen ere egoera honetara ez heltzeko. Eraikin horien inguruan hitz egin dugun bakoitzean, esan diguzue babes ofizialeko etxe bizitzen aurka gaudela. Hauteskunde planetan esen jaso nagusien etxea eraistea. Eta babes ofizialeko etxe bizitza ez egoen bertan, baina horrek esan nahi du ez duzuela pentsatzen beharrezkoa denik. Babes ofizialeko etxe bizitzak egin daitezke eta beste leku batzuetan, eta nagusien etxea eta Romoko euskaltegia dauden lekuan ustea. Gu ez gaude babes ofizialeko etxe bizitzen aurka nagusien etxea mantendu nahi izateagatik, baina zer nahi du gobernu taldeak, babes ofizialeko etxe bizitzak nahi baditu eta nagusien etxea eraitzi nahi badu? Horrez gain, denok gaude oker, oposizio osoa dago oker, taldeak, hau ez gertatzeko sinatu duten guztiak oker dabiltza, gobernu taldeak esan duen guztia ez da zuzena. Hasieratik esan dugu, ez dugu nahi, eraikin horiek eraistea, arrazoi bat dago horretarako, ez da bakarrik gure kontua, ez da bakarrik gukek nahi duen gauza bat. 3 talde gara eta beste batek babestuko du. Eta nahiko genuke talde sozialistak ere hori babestea. Asko gustatuko litzaiguke. Eta ez dakigu zergatik EAJak ez duen esaten honekin ados dagoela eta aukera bat proposatu. Adibidez, babes ofizialeko etxe bizitzak egingo ditugu, baina beste leku batzuetan. Ez daukagu arazorik, proposamenak ditugu, baina gure baldintza da nagusien etxea dagoen lekuan ustea. Babes ofizialeko etxe bizitzak bai, baina horretarako baldintza da nagusien etxea dagoen lekuan geratzea. Horrez gain, gaur inoiz baino gehiago, herritarrei kontsultatzea eta herritarren parte hartzea eskatzen dugu. Ez dugu uste herri osoa egon daitekenik oker. Orain asko behar dugu hori gainera. Santiago Sainz, barkatu. En primer lugar, lehenik eta behin, hasteko eskerrak eman nahi dizkiot Alderdi Popularrari mozioa babesteagatik. Eta uste dut mozio honekin iragana eta orainaldia bereiziko direla. Eta erakusten dela, konpromisoa daukagula. Babesten dugun pertsona guztiek eta talde guztiek daukagula konpromiso hori. Zuzenketei dagokienez, aurreko ekitaldian aurkeztu ziren zuzenketei dagokienez esan beharra legoke ondo egongo litzatekeela denon artean eztabaidatzea horiek. Nik hurrengo ekitaldietan horiek eztabaidatzera gonbidatzen zaituztet. Baliteke alderdi guztiak prestegotea, ekarpenak egiteko eta horrela indar gehiago edukitzeko eta horrela erakus dezagun daukagun konpromisoa. Eskerrik asko. Bueno, primero, en nombre del pueblo como... Denok hitz egiten dugu herriaren izenean. Bakoitzak zati bat ordezten du. 2008 urtean eraikin horren inguruko erabakiak hartu ziren. Zuk pertsonalki izendatu duzu, baina esan dudan bezala, erabaki hori alderdi politiko guztien ordezkariek hartu zuten eta zorionak eman zizkioten udalari erabaki hori hartzeagatik. Ordezkari bat, Ezker Batukoa zen, edo ez dakit zein taldekoa, eta Alderdi Popularra geunden, Alternatiba edo Ezker Batua, Sozialistak eta EAJ. 4 pertsona horiek, 24 proiektuetatik aho batez erabaki zuten eraiki egin dena. Eta osoko bilkurak plan orokorra egokitu zuen, ez edozein eraikin egiteko, baizik eta hori, zehatz hori egiteko. Proiektu hori sozializatu egin zen, erakusketak egin ziren, elkarte kulturalekin aurkezpenak egin ziren, eta bar. Oraindik ez dut entzun, elkartek zer esaten duten. Ez duzue hori esaten. Romoko plataforma iraunkorreko ordezkariak ikusi ditugu, haiekin bildu gara, entzun dugu haiek esaten dutena, eta gure proposamena azaldu dugu.
2014ko Getxoberrin azaldu genuen gure proposamena eta gure hauteskunde programan ere jaso genuen. Guretzat aukera paregabea da. Aukera paregabea da orube horiek erabiltzea babes ofizialeko etxebizitzak bertan eraikitzeko. Hala ere, prest nago entzuteko zuen proposamena eta jakiteko non nahi duzuen etxebizitza horiek kokatzea. Eztabaida dezakegu eta konponbideak bilatu, baina bestea deskalifikatzea eta esatea ni naizela herria, nik ordesten dudala herria, ez, mesedez, ez, denok gara herria, denok ordesten dugu herriaren zati bat, eta erabakiak momentu batean hartzen dira, eta ezin dena egin da, administrazio kudeak eta erantzulean hartutako erabaki bat ukatu eta ez estatu, hori da erantzukizun falta izatea. Eta hori da gertatu dena, orain erabaki behar da zer egingo den bertan. Baina, erabaki hori ere aztertu behar da dagokion osoko bilkuran. Bestela, indarreko plan orokorra bete beharko luke. Horretan, zuzkidura ostatuak baimentzen dira. Hausnarketa parte hartzaileko prozesu batez ari bagara, zehaztu behar dugu kasu bakoitzean zein den parte hartzeko prozesu egokia Amaiak esan duen bezala, Enrikek dioen bezala, oso erreza da kontzeptua aipatzea, baina gero lurreratu behar dugu. Parte hartzeko prozesu oso zaila egin izan genuen, orain dela urte batzuk, eta emaitza eman du. Hau, beste prozesu baten emaitza izango da, eta gure proposamena idatzita dago, babes ofizialeko etxebizitza Romoko auzoarentzat. Yolanda. Oso labur, esango dut gauzatxo bat, Paulak gure izena aipatu du, baina nik uste dut sozialistak ez duela programan jaso eraikina eraistea, baina programan ez zeuden gauza asko defendatzen ditugu, ezin dugu dena jaso programan. Hala ere, proiektu estrategikoak defendatuko genituela, adibidez Getxo Antzokia edo Romon Kulturetxea. Ez dakit gogoratuko duzuen, baina sozialistak alderdi sozialista jarrera berezia izan zuen. Altuerak aldatu genituen, sotoak beste jarduera batzuetarako erabili ziren, eta ez da jatorrian proposatu genuena, baina argi daukagu hori dela guk defendatzen dugun proiektua. Arrazoia ez da bakarrik orain dela momentua, baizik eta premiazkoa dela iruditzen zait. Nik uste dut Romoko auzoaz dugula gaizki tratatzen. Niretzat nahikoa izango litzateke bertan dauden ekipamenduak jartzearekin eta bertan egin diren inbertsioak ikusita. Niretzat nahikoa izango litzateke esan dudan bezala. Ni saltsidun bizi naiz. Implizituki, kulturako ekipamendua babestearen barruan sartzen da ekipamenduak ez bikoiztea. Batez ere iraunkortasun ekonomikoko arrazoiengatik. Errespeta daitezke sentimendu guztiak, monjen konbentu zaharra, parrokia, eta bar. Baina bertan eraikin horietan ez dago historia idatzita. Ezin dira ondare kulturalean sartu, ez daude katalogatuta, ez daude babestuta, eta zer, balioa daukate auzoko pertsonentzat, baina nola neur dezakegu balioa? Sinesten duen pertsonarentzat bizitza guztiak dira sakratuak, irigintzari dagokionez, nik uste dut, auzo hauetan mota horretako neurriak har daitezkeela. Batzuetan mingarriak izan daitezke, baina niretzat agian mingarriagoa izan zen Santa Eugeniako eskolak eraistea, edo Arangoseko mataderoa eraistea, baina batzuetan bizitzan erabakiak hartu behar dira, eta nik uste dut hori dela momentu hau, erabakiak hartzeko. Romoko diseinuari begira, nik uste dut proposamen egokia dela. Josebak aipatutako aurrekariak kontuan hartzeaz gain. Baina nik uste dut ja proiektua abian dagoela, nahiko heldua dela, eta ondo legokela bete araztea osorik. Iñaki Gamero, eskerrik asko, alkate jauna, Joseba, gobernu taldearen ordezkari gisa, Imanol, alkate gisa, errespetu osoz esaten dut, baina ez dakit gezurra esatea den, ez esatea egi guztia, edo egi osoa. Ez dut esan nahi, gezurrak esaten dituzuela, baina ez duzu egi borobila esaten. Errespetuz esaten dut benetan.
Bi gauza nahasten ari zarete. Kulturetxearen proiektua, nagusien etxea eraiztearekin. Bi gauza desberdin dira. Kulturetxearekin esen inor agertu, Romon kultur etxe bat jartxaren aurka agertu. Baina proiektua garatzen zen bitartean ez geunden ados oso handia iruditzen zitzaigulako. Baina kulturetxea egiteko zegoenean, esaten dudan egiez bada, gezurtia naizela esan. Baina aurkakoa bada, nik bakarrik esango dut, ez duzuela egi osoa esaten. Ez da egia esan zela, proposatu egin zela, kulturetxea egitean gure nagusiak 3. solairura lekuz aldatuko zirela nagusien etxea birgaitzeko eta 4 milioi euroko proiektu bat aipatu zela, gutxi gora behera. Egia da edo ez? Guk aukera hori aldarrikatu genuen eta horregatik esaten dugu kulturetxea eta nagusien etxea bateragarriak izan daitezkela. Eta beti egongo gara kulturetxearen alde, baina ez nagusien etxeko pertsonak lekuz aldatzeko aitzaki gisa. Uste dugu erabilerak bateragarriak direla, besterik gabe, egi osoa esan behar da. Joseba Arregi? Nik esaitut, gezurti, esango. Memoria falta izango da, baina oker zaude, baina ala ere ez dizut gezurti esango. Ez duzu gezurrik esaten, baina ez duzu egi osoa esaten. Oso prozesu luzea da, eta horrela egien batuketa bat da. Argi dago proiektua horrela proposatu zela, baina ez da egia Romo kulturetxean dagoen eraikina honetzi zenutela. Galdera hori utziko dut argi dagoelako erantzuna. Paperetan dagoelako, aktetan jasota dagoelako. Egia da. Baina hasierako itzulera horren aurretik parte hartzeko prozesu bat egon zen. Eta behin betikotzat josen leku aldatzea. Kostua garestia zelako. Eta guk proposatu genuen berriz ere nagusien etxera ez itzultzeko, baina bai, egia da, arrazoi ekonomikoengatik izan zela. Izan ere, nagusien etxea modernizatzea zaila da, zaila zen une hartan, eta zifrak publikatu genituen. Horrez gain, egia da, prozesu parte hartzailearen ondorioz, ekipamendu berrietan zerbitzu berriak jarri direla. Nik uste dut, oso gai garrantzitsu eta estrategikoak direla udalerriarentzat. Beraz, ez litzateke mozioen bidez zuzenean jorratu, eta hori pertsonalki esaten dut, hau da nire iritzi pertsonala. Hain garrantzitsuak dira non aurretiazko izapideak burutu behar diren, eta ez bakarrik ona ekarri mozio bat eta hemen eztabaidatu. Nik esaten dudanak ez du zuen iritzia aldatuko. Horrela oso zaila da akordioetara heltzea udalerriari dagozkion alderdi hain estrategikoetan. Romoko kulturetxearen kasuan, baita nagusien etxearen kasuan ere, erabaki estrategikoak hartu behar dira ekipamenduari eta hirigintzari dagokienez. Hori egia da, eta hori da nire ikuspegia. Hau da, pertsonala eta benetan bihotzez esaten dut. Bosketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde, guk etxo, EH Bildu, Alderdi Popularrak eta Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara, 59. puntuan, taldeak aurkeztuako mozioa, konstituzio kontrakotasunezko 2012/2015 arazoaren ebazpena. Santiago Sainz. Sí, pero están hablando un poquillo, así que no. Santiago zurea daitza. Eskerrik asko alkate jauna. Bueno. Moción
2017ko otsailaren 16an, Konstituzio Auzitegiak Konstituzio kontrakotasuneko 1012/2015 auzia ebatzi zuen. Adierazitako auzia administrazioarekiko auzien Gipuzkoako epaile batek egin zuen hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergari buruzko 16/1989 foru arauaren udal gainbelioaren gainekoaren lau bat, lau bi, a eta 7 artikulei buruz. Manu horiek Tokio Gasunei buruzko legean Bizkaiko 8/1989 foru arauan eta karga hori arautzen duen gure ordenantza fiskalaren berdin-berdinak dira eta konstituzioaren kontrakoak naiz deusezeak direla adierazi dira. Izan ere balioaren gehikuntzarik ez dagoen egoeretan zerga ordaintzera behartzen dute. Ebazpen horrek agerian uzten du hautazko exigentzia daukan zerga hori ez egokia araututa dagoela halaber gure udalerrian etxe bizitzak eta lokalak eskualdatzeagatik inolako onura gainbaliorik eskuratu ez duten zergadun askori ordenketak egitera behartu die. Izan liteke ordenketa hautespen pertsonalagatik, beharragatik edo legez ezarri izanagatik egin izana, hipoteka betearazteko kasuetan bezala. Esan behar da Donostiako udalak erabaki duela gainbalioen zergaren izapideak 3 hilabetez eteteak Gipuzkoako Batzar Nagusiei astea emateko zerga hori arautzen duen araudia aldatzeko. Gainera, Auzitegi Konstituzionalaren epaia jende aurrean erakutsi aurretik, udalak 50 errekurtso inguru zeuzkan erregistratuta zentzu horretan aste eskaz batean beste 30 jaso ditu eta reklamazio berriak egotea espero da. Hori adibide harturik beharrezkoa da Getxoko udaleko osoko bilkurak, premiaz eta kogiko administrazioen eskumenen barruan, zergadunaren benetako gaitasun ekonomikoaren arabera zerga exigitzea naiz bete beharra izan gabe, zerga ordaindu dutenen egoera zuzentzea lortzen duten neurriak arbitratzea. Horregatik guztiagatik ondoko jakinarazten diogu Getxoko osoko bilkurari eztabaidatzeko. Erabaki proposamena lehenengoa Getxoko udalak moratoria bat emango du sarreran, ariketa jakin arte zein kasutan ordaindu behar den eta zeinetan ez. Bigarrena, Getxoko udalak horretarako ezarretako prozeduraren bidez, giza baliabideak eta baliabide materialak xedatzea horien bidez, Getxon kokaturiko hilezinen eskualdaketarekin gainbaliorik eskuratu ez duten zergadunek hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren kontzeptupean ordainduko zenbatekoak erreklama ditzaten eta hirugarrenak Getxoko udala Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio ekainaren 30/8/1989 foru araua. Hiri izaerako lursailen balioaren gehikuntzari buruzkoa eta irakurriko dut proposamen honen sarrera. Otsaileko plenoan etzitzaigun onartu urgentziaz mozio bat zentzu honetan eta berriro dakarkigu, zeren ezin baita gaia gehiago atzeratu. Monteskiek zioen bezala, eta berriro diot, gauza bat ez da justua legea delako baizik, legea behar du izan justua delako. Plusbalien zergan Auzitegi Konstituzionalak erdi asmatu du. Zeren, esaten baita, zergapean geratzen direla baliorik ez zuten gauzak. Eta baita ere, txosten juridiko bat bidali zitzaigun udal taldeoi, zerga honen arautzeari buruz, eta uste dugu baita ere zaharkitua geratu dela Auzitegi Konstituzionalaren epaiaren ondoren. Gure 3 eskariak dira. Lehenik, moratoria bat jartzea, zergaren kobraketan, jakin arte zein kobratu behar den eta zein ez. Eta hemen gure artean, Eudeleko presidentea daukagu, zeren organismo monetatik ja Araba Gipuzkoako udalei gomendatu baitiete plusbaliak ez kobratzeko. Hori inkonstituzionalitate epaiengatik. Bizkaiko Foru araudia besten antzekoa da, beraz ez dugu ulertzen, zergatik Eudelek, gure alkatea bere buru dela, zergatik ez duen beste zirkular bat bidali Bizkaiko udaletara, hor berdinarekin. Agian, beste inkonstituzionaltasun epai baten zai egongo ote dira, guk susmori daukagu. Behin gehiagotan, uste dugu kobraketa etetea zentzu osoa daukala,
Zeren Donostiako udalak, Auzitegi Konstituzionalaren epaia baino lehen, bazeuzkan ja 50 bat espediente errekurrituak. 116 zeramatzan orain astebete gaur, segurenik gehiago. Laguardiak ere erabaki du ustezko kasu guztien kobraketa etetea. Gasteizko udalak ere eten egin du. Faktura bidaltzea galerak egon diren kasuan, bigarren puntua. Bitarteko material eta humanoak jartzea, esan behar da, Salamankan, Alderdi Popularrak gobernatuta, neurri ikuspenak egin dituzte esan duten plusbaliarik ez dutela kobratuko, hiezin baten salmentan, etekinik ez dagoenean. Eta formulario bat jarri da, bidean, transmititutako hiezeinak balio gehikuntzarik ez dakarrenean hori akreditatu dezaten. Eta beste dokumentatu bat ere jarri dute abian, zerga kobratu eta uste badute ez zitzaiela tokatzen, itzultzeko eska dezaten. Eta baldin eta hori egin baldin bada azken, ordainketa egin bada azken 4 urteetan. Horrelako zerbait nahi dugu Getxon, gauzak erraztea gure herritarrentzat, eta horregatik gure ordenamentu juridikora jo dugu. Getxoztarrek plusbaliarik lortu ez dutenean ordaindutako kantitateak erreklamatu alditzakete, erantzuna da bai, ze foru arauak esaten baitu, azken 4 urten barruan egin baldin badute ordainketa, eskatu ahalko dutela diru hori itzultze horregatik guztiagatik, gure herritarren dirua berreskuratzeko eta gauzak erraztearren, puntu honen aldeko boto ematen dugute 3. Foru aldundiari eskatzea foru arau aldatu dezala, badauzkagu, 2 epai, bata Arabako eta bestea Gipuzkoako foru arauen kontra. Aginte publiko guztientzako loteslea da, eta Bizkaiko foru araua esan bezala Gipuzkoa eta Arabakoen antzekoa da, horregatik eskatzen dugu baita ere, puntu honi baiezko ematea eta gainera, Espainiako udal eta provintzien federazioak eskatu du ja zerga horren aldaketa. Itxaron behar aldugu, Bizkaiko foru araua inkonstituzionaltzat jotzen zai egon behar dugula zerbait egiten azteko erantzuna da, ez. Herritarrek segurtasun juridikoa behar dute, ezin ditugu horrela abandonatu, azken batean aldatu behar da udal zerga, eta horregatik dakarkigu osoko bilkulera honetara mozio hau, 3 akordio hauekin, onar ditzazuen, ala iritziz gero, edo ala ez balitz, ez, baina espero dut baietza. Hola, amiga. Bai, desde GUK queremos presentar una enmienda transaccional. Vale, perfecto. Guken aldetik irakurtzen baldin baduzue proposamena. Aurrera. Hola, amiga. Eskerrik asko. Guk Getxo taldeak lehenengo puntua ordezkatzea proposatzen du testu honekin. Getxoko udalak bertan behera utziko ditu zergaren likidazioak baita baldin eta gaitasun ekonomiko gabezia baldin badago. Alegia transmisio momentuaren terrenoaren balioan gehikuntzarik ez bada.
egon Bizkaiko Foru Aldundiak dagokion araua aldatzen duen bitartean. Eskerrik asko. Bideratutako zuzenketa hori onartziala ez. Beraz, Santiago Sainz zure da hitza. Bueno, pues... Ikusiaz aukeraetako bat dela Salamankako adibidea jarraituz onartu egingo dugu zerkako emendakin hau. Geratzen da. Eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbaitek. Inazio Uriarte. Arratsaldeon, eskerrik asko. Decirá tanto Lehenik Ciudadanosi eta guk getxori esan, zeharkakoa, jatorrizkoa baino zehatzagoa dela. Baina, guk esandako esango dugu, komunikabideen bere momentuan galdetu zutenean esan genuena, alegia. Ondoren, baita ere gauza bera esan genuen, informazio batzordean, bilkura honen aurretik egindakoan, non parte teknikoak eta politikoak eman zituzten azalpenak. Eta kasu honetan, zuhurtasunaren printzipioarekin jarraituko dugu. Eta nola aplikatzen da zuhurtasuna kasu hauetan? Nola aplikatzen duen gobernatze ez dagokionak, alegia ez dugu desinformatuko. Ez ditugu gauzak zuzenak ez direnak esango, eta testu ingurua dagoen tokian kokatuko dugu. Zerga agentzia, Nafarroako Ogasuna, Bizkaia, Gipuzkoa, Arabakoa, getxo Bizkaian dago. Gipuzkoak eta Arabak, inkonstituzionaltasun, epaia daukate. Balio errealaren gehikuntzarik ez daukaten hilezinetan. Eta legelariari auzitegi konstituzionalak esaten du arautu behar dela. Eta Bizkaian foru aldundiari dagokio eta Araba eta Gipuzkoarekin koordinatu egiten dira. Eta egingo dute, presa gehiago daukate Gipuzkoakoak eta Arabakoak, eta Gipuzkoa eta Arabari jakinarazi zaie, eta Gipuzkoako foru aldundiak gaur bertan onartu du dekretu bat, uste dut gaur bertan, edo hobe atzo, dekretu bat gai honi dagokiona. Alegia, auzitegi konstituzionalaren epaiaren ondorioz. Eta esaten da, martxoaren 25 ondorenetik aplikatuko dela. Beraiek larritasun hori daukate, Bizkaian ez daukagu larritasun hori, ez dago inkonstituzionaltasun errekursori, beraz, Bizkairako dagoen araua indarrean dago. Eta zuhurtasuna kudeaketatik ere aplikatzen da, hurbilpen bat egin daiteke, zeren oraingo zerga kitatzeko ezakontuan hartzen erosketa prezioa, eta egiten da hurbilpen bat, eta zuhurtasunarekin likidatzen joango gara, baina gaur arte likidazioak ongiari gara egiten. Eta gainera, epairen bat, irabazi egin dugu horrela egin denean, araua betetzen ari garelako. Beste kontu bada, zuhurtasunarekin kudeatuko dugula. Ez dugu inor kaltetuko. Hori esplikatu genuen ja, batzorde berri emailean. Eta esan genuen, gauzak esatea baino hobe dela egitea, zuhurtasuna aplikatzea, kudeaketari eta esekuzioari. Eta hori egiten ari gara, lehenengo epaia atera zenetik. Badaukagu abantaila bat, Bizkaian ez dela gertatu, beraz, arauaren barruan gaude. Beste gauza bat, eta iritsiko dela, eta iristen ez bada, Ogasunen koordinazio bidez etorriko da. Eta
uste dugu bide hori gertatuko dela eta eudel ere badago, ogasunak koordinatzen ari direnak, eta moratoriak eta ezakitzer esan partez, zurragoa da, esekutatzea daukagun informazioaren arabera. Eta berriro diot, araua da, indarrean dagoena, batez ere Bizkaian. Baina Gipuzkoa ugari da pauso ematen, bide erakusten. Ze orain, Valor Real kontra-benta deitzen duen horri aplikatuko zaio, eta konstituzionalak ez du hori hartzen. Hori batzorde berri emailean abisatu genuen larritasuna, bai? Baina badakigu araudiaren barruan gaudela, aurre ikusten da aldatuko dela, baina ez auzitegi konstituzionalaren gati, baizik ogasunen arteko koordinazio bateku planteamendu horrekin ari gara lanean. Eta gero gainera esaten da, Foru Aldundiari eskatu behar diogula egiten ari den zerbait egiteko, bueno, bere eskuduntza da, eta badakigu, egingo du. Aldundiari eskatzea normalean egiten duena egiteko, kasu zehatz honetan egiten ari dena egiteko, ez dugu beharrezko ikusten, ez gatoz bat. Udalak dagokion egingo du, egiten duen bezala, eta ongi egingo du, nik uste dut ongi egingo duela. Eta berriro diot, zuhurtasuna baitere aplikatu behar da, kasu honetan Santiagorekin, zuri esaten dizut, zuri ere esaten dizut. Gauzak behar bezala esan, ez oker, zeren errealak ez diren, itxaropenak piztu ditzakezu. Artikuluak, arauak aipatu dituzunik, ez dut bat bera aipatzen, baina uste dut garbi ulertzen zaidala. Eta aldiz, esaten ari zara nagatik, badirudi esaten ari zarela hemen, norbaitek ez daukan eskubide badaukala. Beste kontu bada, etorkizunean edukitzea, baina momentuz ez. Baina hemen, zuhurrak izango gara, kudeatuko dugu, ez dadin gero errekursorik egon. Zeren arau berriak ateratzen direnean, atzerakotasunak eta abarregon daitezke. Aipatzun duzunean, gehiago da desinformatzea eta ez ergapekoari informazioa pasatzea. Hori ez da zuhurra. Eskatzen dizut erantzukizun horrekin joka dezazula, zuhurtasun hori aplikatzeko eta trasladatzen duzuna benetakoa izatea. Bestela etzazu ezer trasladatu. Ez ditzagun nahaztu Salamankakoa ogasuna Bizkaikoarekin, ez Bizkaikoa Araba Gipuzkoakoarekin, gure foru ogasun bada, beste gure bi foru arauekin koordinatua dago, baina ez dauka zer ikusirik agentzia, zergapeko agentziarekin. Zerga agentziarekin, eskerrik asko. A ver, ¿por dónde empiezo? Sinceramente... Nondik hasiko naiz, Ignacio. Ez dut uste desinformatu dudanik. Nik alternatibak eman ditut. Hasieratik esan dut, inkonstituzionaltzat joan direla 4 2 7 4 Bizkaiko eta Arabako foru arauetan. Errepikatzen ari da eta irakurtzen. Auzitegi konstituzionalak dioena. Irakurtzen, beraz egia esaten ari naiz. Gaurko araua, bai, aplikatu egin behar da, bai. Baina baitere kontuan eduki behar da, zuk aipatu duzun ogasun batzordean, esan digute badaudela espedienteak errekurrituak. Eta segurazki epai honen ondoren, esan zitzaigun, gehiago etorriko dira edo etorri dira. Baitere erregulazio aldaketaren ondoren, egongo dira gure auzokoen erreklamazioak. Gauza simple bat eskatzen ari gara. Udal administrazioak esku hartu dezala, errekurso horiek iristen direnerako, behar bezala kudeatuak izan daitezen gure funtzionarioak ez kolapsatzeko. Horretaz aparte, baita ere,
ez dugu ezer txarrik ikusten esatea udalari aldatu dezala araudia, horretarako eskuduntza daukan erakunde bezala. Ez da alarma sozialik eragin, egia esan dugu, eta ez gara inolako interese izkuturekin egiten ari. Funtzean, bideak jartzen ari gara udala ez dadin kolapsatu, gure ustez esaten ari gara ze bide jarraitu beharko litzateke, Salamankarena, baina gukek egin duen transakzionala da, PNV Gasteizen jarraitzen ari den bidea da. Eta zuen gobernuak, PNV-renak Donostian, baita ere, zuhurtasunagatik, segurtasun juridikoaren gatik, horixe bera egin du. Hori egiten ari dira, zuen udaletatik, ez dira erregimen komunekoak, baizik zu beraien foru ogasunen barruan daude. Ez gara beste munduko ezer eskatzen ari. Eskerrik asko. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Voy a empezar por donde ha terminado Ignacio, y es verdad, y vuelvo a lo mismo que hay que tener prudencia a la hora de presentar mociones. No se puede tirar mociones a base de PowerPoints que se publican en Twitter, que vienen de Madrid, y lanzar y inundar Twitter diciendo a la gente cosas a las que no tiene derecho y que no son reales. Una sentencia, partiendo de esa sentencia ha habido innumerables interpretaciones de juristas sobre el contenido de esa sentencia del Constitucional. No es una sentencia sencilla que se entienda a primera vista, hay que entenderla. Por eso pedimos explicaciones el otro día en la Comisión de Hacienda y 2 técnicos municipales o 3 nos dieron las razones por las que estaba trabajando el equipo de gobierno en prudencia, una prudencia hasta que se sepa para dónde va a ir el legislador nacional, el legislador foral. Es eso, prudencia. Lo que no se puede hacer es lanzar andanadas con cosas que son ilegales, inciertas. No se puede establecer. La ley que está vigente es la que está vigente. Entonces es la que hay que aplicar. Que existan sistemas de reclamar, y existe. El que está a disgusto con lo que resuelven los técnicos puede recurrir. Que estemos a la Diputación no va a resolver, pero hay que interpretar las sentencias. Lo que no se puede es lanzar y lanzar flyers a las redes sociales engañando a la gente y trayendo al Pleno una cosa sobre una moratoria, sobre un impuesto de probabilidad, que no se puede hacer. Es que esto es engañar a la gente. Entonces, a mí me parece que, vamos, te has lanzado a una piscina que yo creo que, bueno, pues sí, bueno, muy bien, te mandan de Madrid el argumentario, tienes que lanzarlo, pero vamos, que tener un poco de seriedad a la hora de presentar mociones en un Pleno. Gracias. Eskerrik asko. Edo bestela eusketara pastuko ginateke. Bai, Ciudadanos, Santiago Sainz. Azkenengo txanda. Ilegala moratoria bat planteatzen dugu ikusteko ja ze kasu. Hori ilegala da? Ez. Zerga bat. Udalaren ahalmenpekoa dena, agian tokiko ogasunen lege irakurri beharko zenuke jakiteko zertaz hitz egiten ari zaren. Bezala isilduko nintzateke. Horretaz aparte esan. Udal desberdinetan egiten ari dira. Bai, erregimen komuneko eta erregimen foraletakoetan ere. Esto es todo. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Vamos a ver. Inaziok esplikatu dizu, udal teknikoek esan dizute eta gaur goizani bulegoan. Ez baduzu ulertu nahi, zurera. Ignacio Uriarte. Arratsaldeon berriro Gabón eta mila esker alkateona. Yo sí me preocupa el que se aplique la prudencia. Ni bai kezkatzen hau. Santiago Berriro diot, zuek ere, nahi nuke zuhurtasuna aplikatu dezazuen transmititzen duzuen informazioan. Esan dituzun kasu guztietan ez duzu Bizkaiko udal bat bere ere aipatu, eta ez duzu aipatuko Berriro diot. Bizkaian ez dago oraindik inolako inkonstituzionalitate errekursorik. Baina zu jarraitzen duzuna, azten toki bateko eta besteko herriak, eta Bizkaiko ogasuna Bizkaikoa da, eta hori garrantzitsua da. Hori esaten ari naiz. Kezkatzen hau, ematen ari zaren mezuak. Kezkatzen nau, kudeaketan zuhurtasuna aplikatzeak. Etorkizuneko errekursoak errekursoetan ez eragiteko eta lasaitasunarekin egiten ari gara.
horren berri eman dugu batzordean. Ez dago zertan publikoki esan egin, ez horren beste hitz egin, baina zuk hitz egiten duzunean, trasladatzen duzu sensazio bat egiazko ez dena, eta jendeari pentsarazi diezaioke badauzkala eskubide batzuk ezagozkionak. Gipuzkoan data bat jarri dute, martxoaren 25. Hor bai zeukat enpresa, koordinatuko dira ogasunak, 3 foru ogasunak. Zerga agentziare bai, seguru, behin baino gehiagotan egin dut, eta gainera herritarrentzat ona da. Eta eskerrak, eta guki eskertuko diogu, hobetu duela mozio hori. Eta agian ez genuen gauza hain moral legalaz hitz egingo. Moratoria, bueno, kontuz. Bai, kezkatzen hau, eta desente, trasladatzea, benetakoak ez diren gauzak, benetakoak ez diren itxaropenak piztu ditzaketelako. Nastuz, lurraldeak, ez du gehiago errepikatuko, ja bigarren aldiz errepikatzen ari naizelako, baina ez diazu kasurik egiten, baina ez duzu kontutan hartzen egiten dizudan eskaria. Agian, orain, hobeto ulertzen didazu. Horrela hitz egin da, zurra izan zaitezela, mesedez. Gainditu dituzu soberan, zeure 2 minutuak. Eta bosketara pasten gara. Mozioaren alde, guk Getxo eta Ciudadanos, abstentzioak, EH Bildu, kontra, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Eta hurrengora pasten gara. 60. puntuan, idazkari jauna kontutan hartu EH Bilduren artean ez dagoela Oier Iturralde zenbatzeko momentuan. 60. puntuan, Ciudadanos udal taldeak aurkeztuako mozioa merkatari dendarien belaunaldi aldaketa. Santiago Sain. Moción para el relevo generacional de comerciantes. Exposición de motivos. En España se pierden 50.000 negocios cada año por falta de... 50.000 negozio desagertzen dira urtero, enpresan ondorengorik ez egoteagatik. Nahiko maiz entzuten da, zenbait negozio itxi direla ez arrazoi ekonomikoengatik, baizik eta jabea den familiaren erabakiengatik, familia hori ez baitago prest, lokala irekita izateko edo ondorengo izateko aukerarik ez egoteagatik. Bestalde, negozioak eskualdatzeko prozesuan dauden oztopo burokratikoek eta zergakargek enpresa jarraitasunerako balazta ere dihar dute askotan. Ekonomiatik kanpoko balizko galerari desagertzen diren negozioetako batzuk, tradizionaltzat, edota ospetsutzat jotzen dira negozio bat, negozio eredu bat, edo dagoeneko finkatuta dagoen marka bat desagertzetik ondorioztatzen diren galera guztiak eitzen zaizkio. Negozio bat ondaretik arauntzago doan zerbait da, bezero zorroa eta horiekiko harremana, eraginkortasuna, antolaketa, ospea eta fama edo esperientzia aktibo inmaterialak dira. Modu isolatuan zehaztu ezin direnak, balioa ematen dutenak, eta beraz, merkatuaren ohiko errentagarritasunetik gorako mozkinak eskuratzea ahalbidetzen dutenak. Jada, finkatuta dagoen negozio bat abantaila izan daiteke lehiatzeko orduan. Aldi berean, salmenten eraginkortasuna areagotzea eragin dezake, eta merkatu estu batean kuota zehaz bat izatea ahalbidetzen du. Proiektu baten alde egin, produktu bat merkaturatu, edo bezeroak aurkitzeko orduan jada finkatuta dagoen eta posizionamentu ona daukan enpresa bat egoteak marketing kostuak murriztea eta enpresa alegina produktuaren edo zerbitzuaren hobekuntzan biltzea ahalbidetzen du. Enpresa ingurunearen esparruan finkatuta dagoen enpresa bateia da fidelizatuta duen bezeroak informazio handiagoa dutenak izatea ahalbidetzen du kontaktuak eta hornitzaileekiko eta banatzaileekiko harremana enpresa ingurune horretarako funtsezko beste 2 pieza dira enpresarentzat balioa sortzen
dutenak eta dagoeneko finkatuta dagoen negozio bat egoteari onura ateratzen diotenak gainera. Ziurazki abantaila handiena enpresaren balioaren gehikuntza izango da. Finkotasuna aktibo garrantzitsua da krisi garaian. Finkatuta dagoen enpresa bat gogorra agertzen da une zailean, adibidez, kontsumitzaileen gustuen aldaketak aurrean eta gainera lehiakideen erasoen aurrean oztopo bihurtzeko abantaila dauka. Horri dagokionez, neurri batzuk garatu behar dira jardunean dauden negozioak eskualdatzea eta alden neurrian enpresan ondorengorik ez duen negozio baten gainbera saiheste albidetzen dutenak. Horretarako administrazio eta zerga neurriak har daitezke lan autonomoaren elkarte adierazgarrienek bermatutako eraginkortasuna agertzen dutenak eta autonomia erkidego batzuek dagoeneko emaitza honekin aplikatu dituztenak. Horregatik guztiagatik, Ciudadanos herritarrak taldeak honako hau aurkezten du. Getxoko udalaren osoko bilkurak gobernu taldeari eskatzen dio honako neurri hauek sustaditzan autonomoen belaunaldi aldaketa eta enpresan ondorengorik ez duten negoziaketan jarduerari eta enpleguari eustea errazte aldera. Enpresan ondorengorik ez duten negozioen erregistro publikoa sortzea. Bertan, enpresan ondorengorik ez duten negozio guztiak inskribatu ahalko dira. Ekiteko prest dauden langabe guztiek kontsultatu ahal izateko. Erregistro publiko horretan inskribatuta daunen negozioek orientabide eta tutoretza baliabideak eskuratu ahalko dituzte eskualdaketa prozesuan baita 3.000 euro inguruko laguntza linea bat ere lokala zahar berritzeko eta egokitzeko gastuak, aktibo higiezinen erosketa, eskualdaketa bideratzeko kostuak eta abar estaltzeko helburua duena. 2. Foru aldundiei eskatzea, oinordetzan eta doaintzen gaineko zergari eta ondare eskualdaketan eta egintza juridiko dokumentatuen gaineko zergari buruzko araudia berrikusteko banakoko enpresa bat, negozio profesional bat edo jardunerako sozietate entitateetako partaidetzak osatzen dituzten ondasunen gainean berapenak eta obariak gehitzeko ondorioetarako zerga kargaren kostua saiheztuta, haien eskualdaketa erraztu eta balizko itxiera ekiditeko eta horrela jarduera ekonomiko eta lanpustuak desagertzea eragozteko asmoz. Beste norbaitek hitzartu nahi baldin badu, hoxe da momentua. Ignacio Uriarte. Bueno, el fondo, la preocupación y el ocuparnos sobre el relevo generacional. Belaunaldi releboa ez bakarrik merkatarien artean, baizik enpresa guztietan horretan danok bat gatoz. Baina, akordio proposamenean neurri zehatzak daude, berriro foru aldundiari eskatzen diogu, berez egiten duen zerbait, bere egitekoetako baten dela, eta egiten du, beraz norbaiti eskatzea egiten duen zerbait egin dezan, eta gainera ongi egin, nire ustez, ez dut uste horrekin bat ez gatoz. Baina, zerrendatu nahi ditut honi buruz, Eusko Jaurlaritza, Aldundia, Merkataritza Kamara, FP, udala parte hartzen ari da, zer egiten den, zeren horrela lan egiten baita. Hasiko gara esan ez, 2015ean, ez orain dela horren beste denbora, Euskadin, familia mailako enpresen elkartea sortu zen, berria da, orain 2 urte sortua, ez da 2 urtetara iristen, eta ongi dago horredukitzea, zeagian etzen nuen ezagutzen baduzu erreferentzia bezala. Berriz enpresa eta belaunaldi erreleboan Merkataritza Kamarak, Eusko Jaurlaritza, FP, eta Getxoko udala ari gara Merkataritza Kamararekin lanean, jubilatu nahi duten pertsona Merkataritza Kamararekin harremanetan jartzeko eta teknika bat eta gorretarako arduratua udalean. Eta zehazki, tekanika erakunde arduratzen da FP-ko ikasleak harremanetan jarriko ditu lurralde historiko bakoitzean, eskualdatze kasuetan interesa dutenak, berriz enpresa, Eusko
Jaurlaritzak sustatzen duen enpresa bat da. Esan bezala, berriz enpresa, merkataritza, ostalaritza eta abarrei zuzendua dago, eta teknikak transmisio programa eta belaunaldi arteko enprendimentu programa ere. Eta guk parte hartzen dugu merkataritza kamararekin. Bestalde, baita ere Euskal Herriko Unibertsitateak badauka katedra berezi bat, zeinetan enpresa familiar egoera ikerlanak du izena, familia enpresa da katedra. Foru Aldundiak baita ere demaren bidez badauka programa berezi bat, enpresa familiarrentzat, eta Foru Aldundiarekin egiten dugu lan. Eta denak elkartuta, edo horietako gehienak elkartuta, ostiral honetan Bilboko Merkataritza Kamaran, ni ezin naiz joan, nik hemen kudeak eta lan garrantzitsu batzuk egin behar ditut, zuk ezin dituzu kudeak eta lan horiek egin beharko, liberatuta zaude edukiko duzu denbora, gonbidatzen zaitut egitatzera. Como gestionar con éxito, bueno, da gai honen inguruko lan saio bat izango dute, Bilboko Kamarak, CBK-ek eta UPV, EHUK antolatua Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Gonbidatzen zaitut parte hartzera, ezagutu dezazun zer dagoen, eta gero trasladatuko ditugu proposamen zehatzak. Hauek era koordinatuan lantzen dira, udalak ere parte hartzen du. Eta ezin dizut besterik esan, eskerrik asko. Bozketxara pasten. Santiago Sain, zurea da hitza. Bueno, en primer lugar, agradecer... Lehenik eskerrak, hemen eman digun eskola, eta hortik aparte esan, oso ondo iruditzen zaizkidala egiten diren gauzak. Baina datuak eta txostena jakin nahiko nituzken neurri horien eraginkortasuna ezagutzeko. Zure azalpenari hori falta zaio, nik nire erantzukizun ariketa egin nuen, eta orain hilabete batzuk eskatu nuen elkarrizketa bat, zeinetan beste taldeak ere gonbidatu ziren, erakusteko zer egiten den sustapen ekonomikoan hemen Getxon, eta baita ere beste erakunde batzuen aldetik, Foruena kasuan laguntzeko merkataritzari eta industriari Getxon, eta oraindik ez zai gaude, bilera horren zai, eta eskola horren zai, baina, bueno, esaten dizut, guk ere zai jarraitzen dugu. Egin genion eskaera horri, eta zain baita ere, adibidez, bere txostenak, jarduera hauena guztiena, Foru Aldundiari dagokionez, ongi legoke eskatze aldaketa fiskal hauek, ikusten dugulako ez direlak egiten fiskalitate aldetik nahiko gauza gai hauetan. Eta horregatik baita ere, sektoreko jendearekin hitz egin nuen, eta gu proposatzen genuenarekin ados zeuden, beraz uste dut hobetzeko aukera badagoela. Hori egin dezakegu guztion artean, zergatik ez eskatu Aldundiari, ez dut uste zer ilegal egiten ari garenik, eta horretaz aparte. Tamalgarria iruditzen zaigu bere jarrera eta guk jarraituko dugu era honetako iniziatibak aurkezten eta espero dugu bere aldeko tasunarekin kontatzea datozen bilkuretan. Eskerrik asko. Edor Andrade. Señor alcalde. Señoran, guk bat gatoz mozioarekin, enpresa familiarra babestu behar da, Inaziok esan du, ze arazo dauden. Hemen esaten den guztia oso ondo dago, baina ematen den soluzioa gutxi landuta dago. Ez gatoz bat, erregistro publiko bat, negozioena, familia mailako negozioena. Konsultatua izan dadin langabetuek, edozein langabetu hor sartu eta konsultatuko du. Ez dirudi landu egia proposamenak. Edozein langabetuk erregistro hori konsultatzea,
agian patronalaren bidez, edo merkataritzaren bidez, merkataritza kamararen bidez, normalagoa litzateke, eta gero ja diru bat ematea, 3.000 euro, zergatik 3 ez 4 edo 5. Ideia ongi dago, proposamen orokorrago bat, agian onartuko genuen, baina era honetako konponbideak, familia enpresen transmisioak, arreta bat eduki dezan, berriro diot, ez daude oso landua, eta zerbait landuago eduki zain, orduan bai onartuko genukelako. Santiago. Zara doz egongo nere hitzekin, nere jarrerarekin ezin, ez dizudalako izan. Nik ere itxaronen nahi dut, proposamenak egiten dituzunean, emaitzak ekartzea, guri ez zigitzen diguzu, zuke frogatu zazu, baina hasieran ez zuri eskatu ondoren gomidatzen zintudan, ze egia da, aipatu behar zaituztegu, zita bat egin behar dizuegu, baina 5 jardunaldi eduki ditugu bost goizetan, sustapen jasangarriaz, goize ziren, batzuk, zinegotzi lana, beraien beste lanekin kompatibilizatuko dutelako, baina zu liberatuta zaude. Zu etor zaitezke, 5 goiz oso pasatu ditugu. Orain hilabete, ez duzu, ez lehenengo, ez bigarren, ez 3, ez 5 eratxara etorri. Eta aipatu dituzun, eskatu dizkidazun gauzetako batzoi buruz hitz egin da. Gutxieni minutu bat egon izan bazina, 25 ordu, ez bai da, hemengo enpresarioekin, kezkatauzkaten enpresarioekin. 25 ordu, 5 egunetan, gehi ondorioak. Guretzat ez dira existitu. Nahiko denbora zeneukan parte hartzeko. Taldiz, eskatzen duzu gero, nire eskaintza bada, nire zerbait da. Eta gai espezifiko bat eskatzen duzu, egingo da, guztientzat, bai. Baina, aukera bikain bat eduki duzu, lehen eskutik jakiteko, parte hartzeko, zure iritzi emateko, bertako enpresarioekin partekatzeko, eta baita kultur kezkak, bizitza osasungarri, turismoa, ostalaritzan, lanbide profesional aurreratuetan, horri guztiari buruz hitz egin dugulako, zure liberazioarekin, guztiz bateragarria, etzaregun bakar batean ere etorri. Hori bai, gobernuari eskatzeko, denbora gehiago eskaintzeko, ez daukazu inolako arazorik. Agradecerle al concejal de Hacienda sus palabras. No las comparto, ya que yo, por ejemplo, yo soy único concejal de mi grupo y me tengo que dedicar a varias cosas del ayuntamiento, desde Hacienda hasta urbanismo. No tengo todo el tiempo del mundo. Sobre todo, eso me gustaría remarcarlo. Aparte de... Hori azpimarratu nahiko nuke, alere, baitere, gogoratu. Alderdi Popularreko zinegotziari, gutxi landuak, aurrekontuei proposamenak, bera bota zietelako. Hori izan zen, aurrekontuen plenoa 2016an. Horretaz aparte, askoz lotxa gehiago emango lidake, gero besteengatik esaten ez dutela lanik egiten, berak ekarri zuen proposamena tapen ekonomikoarena gabonetarako, ala moduzkoa zen baita ere. Beraz, ez nuke kritikarik egingo zentzu horretan, hau askoz landuagoa denean, askotan, ekonomia sustapenerako aurkeztu dituzuenak bera. Benetan, nahiko zabala, osoa, landua dago, onargarria, eta onar genezaken guztion artean ikusten dut ez dela hori. Bi indarren gutxienez interesa, baina berriro azpimarratu.
nola lan egiten den edo ez, errespetu erakutsi behar da, zeren kontuz, batzuk hanka asko sartzen dugu. Eskerrik asko. Edor Andrade. Aipatu nahuelako. Nik ez dut esan lanik ez denik egiten, esan dut proposamena etzela landu egia. Eta gu idearekin baten gaude, familia enpresak babestu behar dira ados, baina proposatzea erregistro bat egitea, jarraipenik gabe daudenena, herritar guztiak joan da izenara ikustera ia enpresarin hori utziko dioten, hori jartzen du, hori hemen jartzen du. Langileek kontsultatu ahal izan dezaten. Joan eta begiratu eta esan begira, honek ez dauka ondorengorik jarraitzeko. Ez dut esan lanik ez duzunik egiten, baina, lan egin duzu baina okerreko bitean. Bestea. 3.000 prozesuan, baita 3.000 inguruko laguntza linea bat, 3.000, 5.000, aldakizu lokal bat irekitzen zema kostatzen den, 3.000 euro, ikusten da asko ez dituzula ireki. Foru aldundia eskatzea, obarietan eta berapenak egin ditzaten, BBVako akzioduna baldin bazara, ez dute esaten lanik ez duzunik egiten, baina okerreko bidean ez gatoz bat, honek norabide zuzen badaukanean, orduan alde bozkatuko dugu bitartean esaten dugu, etzaigula proposamena gustatzen, sentitzen du. Pasatuko gera, ala dirudi, bai. Mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak sozialistak guketxo EH Bildu kontra, Alderdi Popularra, bertan bera geratzen da mozioa. Bai, Ibon Rodríguez dauka hitza EH Bilduko boskaren justifikazioa sartzeko. Bai, egia Hemos estado pensando entrar en el debate, pero poco se ha hablado sobre la sucesión, cómo desarrollar, garantizar el futuro de esas tiendas. Trukaketa bat izan da gehiago, orduan, ez dakigu. Horregatik ez dugu parte hartu dena den. Santiago hori bai esango nioke gure ustez mozioaren asmo hona dela, baina Alderdi Popularretik izan den bezala guretzako proposatzen diren ekintzak edo oso ez dira egokiak, nola izateko, guretzako ez dira egokiak, baina mozioa ondo etorria da, berdin eta horrekin hasten gara denok horren inguruan lanean, ze Inazio Ribe esango nioke, agian lan asko egiten da beste erakunde batzuekin, baina horrek ez du kentzen, getxon programa berezi bat horren inguruan sortzeko, beraz, bide bat izan detekelako. Eskerrik asko. Zuri, urrengo mozioa partzen gara, beraz, 71. puntuan Ciudadanos Taldeak aurkeztuko mozioa urrentzako jolaslekua Romoko Santa Eugenia plazan ezartzea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Ciudadanos Taldeak aurkeztutako mozioa aurrentzako jolaslekua Romoko Santa Eugenia plazan ezartzea. Hemen gauden guztiok udaleko osoko bilkurara joan ginen otsailean eta hilabete geroago argi geratu da ura utzik egon zela. Ez dirudi udal baten organo nagusia denik, eta gero eta agerikoagoa da zein rol ahula darabilen oposizioak udaleko bizitza politikoan. Hain zuzen, honetzi diren bi mozioz ari gara. Batetik, guk Getxo Udal Taldearena, Santa Eugeniako herritarren parte hartzeari buruzkoa, eta bestetik gure mozioa, Ciudadanos Getxo Udal Taldearena, Romoko Santa Eugenia plazan jolastokia jartzeko mozioa. Biak honetzi dira, baina kontuan izanik ondorengo egitateak bertan amaitzen da haien ibilaldia, testigantzasko onespenean. Izan ere, martxoaren 14an, asteartea,
Prentsan argitaratu zen Imanol Landa alkate jaunak Romoko etorkizunaren inguruan adierazitakoa. Hau da, zehazki, hau esaten zuen, Santa Eugenia UNESCO-entzako espazio zabala bihurtuko da, erabileran itxekoa, eta arrastuko du jarduerak aire zabalean egitea. Romoko kulturetxean egingo direnak osatzeko. Besteak beste, kontzertua, jaialdiak, erakusketak eta lehiaketak. Baita merkataritza jarduerak eta herritarren proposamena ere. Hitz horien aurrean zer esan ez jakinik, osoko bilkurara etorri gara berriz, eta gobernu taldeari eskatzen diogu bere Romoko etorkizunaren ikuspegian txertatu dezala udal talde politikoek adostasunez onetzi dutena. Bereziki Santa Eugenia plazari dagokionez. Hots, jolastokia jarri dezatela. Udal talde honek ondo ezagutzen du plazarako planteatu den proiektua. Horregatik, gobernu taldeari zein oposizioko gainerako talde politikoei eskatzen diegu, pragmatismoa baliatu dezatela herriaren aldarrikapenei erantzuteko. Izan ere, jolastokiak entzeko erabakiaren ondorioz hasi ziren eta proiektuaren aurkako kanpainak naiz iritziak ugariak dira. Ciudadanos Getxon uste dugu, pragmatismo horren erakusle izan daitekela jolastokiak jartzeko aukera guztien azterlana egitea. Hain zuzen, sabu desmuntagarria jarri daitezke, plazan egiteko antolatu diren ekitaldi eta jarduerengatik. Gainera, azterlan horrek sabuen estetika ere baloratuko du, programatu den inguruarekin bat egin dezan. Badira jolastokia jartzeko hainbat arrazoi. Nagusiki inguruetan txikien entzat moldatuta dagoen gune bakarra dela eta, besterik gabe, bertako familia giro adierazgarriari eutsi nahi zaiola. Horregatik guztiagatik, ondokoa adierazten diogu udalbatza honi. Erabaki proposamena lehenengoa azterlan egitea, aukerarik egokienak analizatzeko, praktikotasunari zein estetikari dagokienez, Santa Eugenia plazan jolastokia jartzeko, adintarterik txikienetakoentzat, 5 urtera arte egokituta. Bigarrena, Santa Eugenia plazan jartzea azterlan horren ondorioz aukeratutako saguak. Zuri, Joseba Arregi, zure hitza. Bueno, en el Getxoberrian. Aurreko Getxoberrian, esan genuen edo adierazten da, erakusketa bat egongo dela kultur etxea eta Santa Eugenia plaza berri ezagutzera emateko. Horren bidez, herritarrak gonbidatu genituen interesak eta nahiak helaraztera. Horrela, plaza ikustera gonbidatzen genituen eta esatera zer gustatuko litzaiekeen bertan egitea. Nik uste dut, mozio hori, edo nola ere, apirilean aurkeztu beharko zela. Izan ere, orain, plazaren ikuspegiak jasotzen ari garelako. Ez dakit, ikuspegi osoa daukasun, baina parte hartzeari buruz hitz egiten ari gara, eta oso bitxia da. Martxoan, parte hartzeari buruzko mozio bat onartu genuen, Santa Eugenia plazari dagokionez, eta orain jolastokiari buruz hitz egiten ari gara. Beraz, erabaki behar dugu, parte hartzea, jolastokia, Santa Eugeniako herritarren parte hartzea, gauza bat edo bestea. Orain daukaguna da, proposamen bat. Proposamen horren inguruko partaidetza prozesu bat egiten ari da, plazaren ikuspegien inguruko iritziak helarazteko, eta koherenteak izan behar gara zentzu horretan. Besterik gabe. Benetan, mozioaren azkenengo 2 paragrafoak ezaizkit bat ere egokiak iruditzen. Botere manaketa aipatzen duzu askotan, eta hori berrikusi beharko zenuke. Osoko bilkurak bere eskumenak ditu. Beraz, ez jokatu horrekin, zuk beti aipatzen duzulako. Besterik gabe, prozesu bat ireki da, erakusketaldi publikoko prozesu bat ireki da, apirilaren 12an bukatuko da, ondorioen txosten bat egingo da, eta horren arabera jardungo dugu. Beste... Bueno, nosotros... Aurreko osoko bilkuran, Joseba Arregik esan duen bezala, gure jarrera erakutsi genuen, eta alderdi politiko guztien jarrera argi geratu zen. Mozio hori ekarri genuen hain zuzen ere kontuan hartzeko, herritarrek nola erabiltzen dituzten gune komunak. Eta uste genuen haien eskaerak entzun behar zirela. Zerbait eskatzen dutenean entzun behar ditugu. Parte hartze prozesu bat egon da,
orain sozializazio bat egiten ari da, ero horrela deitzen da, eta besterik gabe, guk uste dugu, alderdien jarrera argi dagoela. Beraz, ez dugu oso ondo ulertzen, zergatik Santiago Sainzek behar duen gobernu taldeak horren inguruko adierazpen bat egitea berriz ere. Arregik esan duen bezala, horretan daude, eta hurrengo hilabetean ikusiko dugu emaitzaren inguruko berririk daukagun, ala ez? Santiago Sainz? Funtzean, azaltzearen eta mozioaren arrazoia azaltzearen esan beharra dago beldurrak egin gaituela hau ona ekartzea. Zenbait proposamen egin dizkigute herritarrek eta uste dugu agian ez direla haien nahiak errespetatuko. Zenbait prozesu egin dira eta horietan herriaren nahia adierazi da. Hori esaten dut, sinadurak bilduz zituztelako herritarrek, eta esan beharra dago 400 inguru hartu zituztela, eta horien bidez eskatzen zuten jolastoki hori mantentzeko eta birgaitzeko, hau da, hobeto jartzeko. Sinadurak bildu zituzten, eta horrez gain, aurrekontu parte hartzaileak egin ziren, eta horietan zenbait proposamen zeuden honetara bideratuta zeudenak. Baina zer gertatu zen? Azkenean ez dira horiek aukeratu, 8 aukeratu dira, eta horiek ez dira horien barruan egon. Beraz, ez dugu hori ezerezean geratzea nahi, eta horregatik hain zuzen ere ekarri dut ona. Eta hurrengo hilabetean beharrezkoa bada berriz ere ekarriko dut ona. Espazio hori mantendu dadin. Herritarrek bere nahia adierazi dute behin baino gehiagotan. Eta eskaera horiei erantzunez ekartzen dugu mozio hau osoko bilkurara. Horrez gain, Josebak esan duzu, bai, prozesua abian dagoela, eta prozesu parte hartzailea abian dagoela, ikusteko zer nahi duten herritarrek egitan. Baina lehen aipatu da, aurreko osoko bilkuran ere, aipatu zen inguru hori lizitatzeko prozesua. Baina lizitazio prozesua atera zen prozesu parte hartzailea egin aurretik. Beraz, arraroa ematen du, behintzat. Gutxienez arraroa. Badakigu zer nahi dugun plaza horretan egitea. Guk gure jarrera erakutsi dugu, baina osoko bilkurara ekarri ditugu 2 ekimen hauek. Bai, herritarren ekimena eta udalak egin duena aurrekontu parte hartzaileei dagokienez. Horrez gain, herritarrek, Getxoko herritarrek, haien nahia helarazi digute, eta horregatik ekartzen dugu berriro osoko bilkurara. Gogora desazuen, inguru horretako auzokide askok, jolastoki hori nahi dutela. Eskerrik asko zuri, Oier Iturralde. Bai, eskerrik asko, guk egingo dugu bakarra izango da, horreko otsaileko udalbatzan esan genuen berreberean berreztu, hori baino ez, berretxiko duguan esan genuena, prozesu parte hartzaile horri zilegitasuna ematen diogu, fiskalizazio lana egitea dagokigu oposaketan gauden alderdioi, herritarrei parte hartzera dei egiten diegu eta besterik ez. Han erabakitzen dena bete da bila, hori bai. Esker. Josu Arregi. Una aclaración, porque sí. Argitzea baino ez dut nahi, lizitazioa nahazten dugunean, nahazten gara. Obra da, lizitazio bat denean, esan nahi dugu, plaza handituko dela, espazioa handituko dela, eta plaza horretan egin daitekeena dela, erabilera batzuk baimentzen dituzten instalazioak jartzea. Nahazmendu hori ez da egokia inorentzat. Plaza horretan eraikitako ekipamenduarentzako zerbitzuak daude eta bertan dauden elkarteentzako zerbitzuak ematen ditu. Eta horiek dira erabiltzeko baldintzak, baina erabilera gehiago baimendu daitezke eta horregatik nahi dugu espazioa handitu. Esen zuretzat, baizik eta oro har egitea garrantzitsua zela uste dut. Ematen du aldatuko dugula eta ez, obra bat da. Hori zen argitu nahi nuena. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Egia esan. Gaueko 9:30 dira.
are okerrago, oraindik. Eta marmotaren eguna deritzonean gaude. Andy McDowell eta bar zeuden pelikula horretan, eta antzeko gauza da. Otsailaren 22an hemen egon ginen, 2 mozio egon ziren gai beraren inguruan, bata zabuen ingurukoa eta bestea parte hartzeari buruzkoa, eta bat-batean heltzen da Santiago Laguna, eta berak erabakitzen du gauza beraz hitz egingo dugula. Beti hitz egingo dugu gai horri buruz, baina uste dugu jadanik onetsita badago, gainera lekukoa bada mozio hori, ez dauka zentzurik egitea. Saltzen duzu, egiten duzula, ez duzulako nahi udalak herritarrak ahaztea eta beldur zarela. Beldur zarela ezote diren herritarrak ahaztuko. Ez dakit, Santiago, jakingo, duzun agian leizetik atera zarela eta ez dakizun negua luzatuko den edo ez, baina mozio hau ez duzu asko landu eta lehen esan dugun gauza bera esango dugu errepikatzea eta aurreko osoko bilkuran esan zena errepikatzea. Beraz, urrengo hilabetean, apirilean, martxoko osoko bilkura errepika dezakegu eta horrela. Egon gaitezke goizaldeko 5etan errepikatzen gai guztiak ahaztuak izan ez daitezen. Ahaztu ezin dena da gure lana. Gure lana da oposizioaren papera aldarrikatzea hilero, baina ez jadanik aurkeztu diren mozio berberak aurkeztuz. Bestalde, esaten duzu, alkateak prentzan esan zuela martxoaren 14an, zeintzuk izango ziren plazaren erabileran, baina Joseba Arregik esan zuen zeintzuk izan ziren erabilera horiek otsailean. Beraz, zuk esaten duzuna, otsailaren 22an esan zen, eta ez martxoaren 14an. Beraz, mozio bat egiten duzunean, mesedez, eskatuko nizuke, ez erabiltzea auzotarren aitzakia. Baizik eta landu dezasun eskatzen dizut. Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, Ciudadanos eta guk getxo, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak EH Bildu kontra, alderdi popularra, ez azaldu baldin baduzu, ez dago ja esaterik. Ez dago empate ez. Hor faltatzen da gukeko kide bat, faltatzen da, beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Barkatu? Mozio honetan bai. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Amaitzen dugu osoko bilkuraren gai zerrenda galde eskeen esparruan. Beraz, dakizuenez, zinegotziek dauzkazue aukera alkateari zuzentzeko galde eskeren bat. Horrela baldin bada hoxe da momentua. Bai, Enrique Olaso. Ez momentu baten bakarrik. A ber, nik uste dute batzarrunetan gauza batzuk nik uste dut lantzeko modukoak geratu direla. Badago gauza bat agertu dena. Momentu baten Kiker ez dago orain, baina bere gaia atera denean, atera da enpresa handi bat, aipatu dugu enpresa handi bat, Iberdrola eta gure arteko harremana, beste aldetik, pasaren eguneko komisioan, zuk aipatu zenuen diru sarrerak, importantea direla. Eta diru sarreretaz hitz egin behar dela, eta egia da. Eta ekartzen dut gauza bat, diru sarreren artean dago, erakunde instituzionalak eta enpresen arteko harremana, eta zenolako harremana daukate, eta eure kristonako indarra daukate, eta guk indar gutxiago, baina badaukagu eta erabili aldugu. Datorrean astean mundu mailan egingo da paraiso fiskalen kontrako ekintza pilo bat mundu mailan. Eta hemen bertan, pasaren nien nintzen zinegotze izan, baina postu nintzen pilo bat, pasaren urteko azaroan uste dut, onartu egin zela, Osfamek bultzatuta horren aldeko, pauso batzuk eman behar direla. Gaur berriro agertu da hemen gauza bera. Eta gu
instituzioak baditugu gauzak egiteko hor. Galdera da. Egingo ditugu, dinot, agertu dira 3 hitz klabe pleno honetan. Bata izan da, nire ustez, partaidetza hiritarrentzat, eta zelan egin eta hori landu behar dugu gehiago, bestea da giza eskubideak eta giza eskubideen inguruan agertu dira gauza ezberdinak hemen, baina zelan landu guztiok, eta 3. izan da daiteke lan amankomun bat hau, zelan egin aurre, zuk atera zenuen gaiari. Azkenean guztiok, eta ia bide bat daukagu komuna hori lantzeko. Da proposamena eta galdera batera alkateari egiten dio dana. Honen inguruan. Hau da, alde batetik, onartu dugu, onartu zenuten gauza bat, orain dela 3-4 hilabete, zenolako bidea ikusten diozun horri, nik uste dut bide bat eman behar diogula. Eta, a ber, igual ez daukazu argi eta hitz egin aldugu. Ez dakit. Aizea hitz egiten paraiso fiskalei buruz? Bai. Paraiso fiskalek eta horren gainean udalak egin alduena. Horregaitik. Bueno, a ber, gauza bat, eta beti guztiok egiten dugu, beti gogoeta berdina, baina zoritxarrezia guztiok ez dugu inoiz betetzen. Ezin duguna da munduari irtenbide guztiak eman osoko bilkura honetatik. Udalek daukagun eskumena daukaguna da. Paraisu fiskalen kontra juteko udalek badaukagu eskumenik? Ez dakit. Nik uste dut logikoa denez azinda direla eskumenak dituztela, maila honetan edo horretan lan egiteko. Orduan, nik eskatuko nuke pixkat gogoeta bat egitea eta zehazteko zein den gure esparrua, ze karo, izatez udalen arazoa beti izan da gure eskumenetik haratago joan garela, hainbat esparrutan, eta azken batean aurrekontu badekogu eta ejekutatzeko gauzak eta kudeatzeko gauzak gaitasun bat dekogu. Ezin dugu frente guztia zabaldu eta frente guztia aurre egin. Noski nahiko genukela. Baina momentu batean horregaitik lehentasuna jarri behar dira. Eta horregaitik adibidez gobernu bezala landu dugu legealdi plana. Zehazteko zertan jarriko ditugun gure lehentasunak. Ze bestela arrisku hori egon badago. Nola udalkudeak eta hain zabala denez eta azken batean nola lehenengo administrazioa garenek auzokidei erantzuna emateko eta auzokide guztiak etortzen direnez eskatuz eta galdezka eta auzokidek ez dakit eskumenei buruz. Beti daukago arriskua eta batzutan sartu iten gara gure eskumenak ez diren esparrutan. Horregatik batzutan egin behar dago eta esan, bueno, hause da gure esparrua eta nahiko deko, esparrua nahiko zabala da. Horretarako zehaztuen da udal legean ere legebiltzarrean zein den gure esparrua eta oso zabala da gure esparrua. Esparruetan nahiko lan dekogu, nahiko bete behar ditugu eta nahiko erronka ditugu beste batzutan sarteko. Orduan, gauza bada gogoeta eta konpromiso politiko bat hemen bideratzea eta hartzea eta gestea gauza da hori nola finkatu dezakegun aztertzea. Bueno, egin dezakegu hortik ere gogoeta bat. Bai, nik ez nago hortan itxita, baina bai esaten dizuet, kudeaketari dagokionez, pila bat erronka ditugu aurrean. Eta guztiei ezin dugu aurre egin. Eta berriz azpimarratuko dut, legealdi plana ez da bakarrik udal gobernuaren plana. Ze legealdi plana gure hauteskunde programetik edan egiten du, baina baita ere H Bildurekin sinatutako aurrekontu akordiotik eta baita Alderdi Popularrarekin sinatutako algortako bai oinezkoen eta bai ibilgailuen trafikoaren ordenakuntza horren inguruan. Beraz, legaldi plana nahiko zabala da eta nahiko aberastuta dago eta are gehiago, akordio berriak gertatzen baldin badira, posible da legaldi plana hori aberastea. Hor daukazu ez zuen eskuan, adibidez aurrekontuen negoziazioan sartzeko. Baina zehaztu behar dira esparroak ze bestela galdu egiten gara. Edozein kasutan, hartzen dut mezua eta egin dezakegu lehenengo irakurketa bat edo planteatu. Bale? Ni esker. Beste norbaitek?
Horrela ematen dugu amaitu itzat osoko bilkura. Oaintxe amaitu ondoren jakin baki zue hausokidek badakizuela txanda edo aukera itxartzeko, baina horretarako ere beti egiten dugu tartetxo bat, 10 minutuko tartetxo bat, bai eskatuko genizueke esatean nortzuk nahi duzuen hitza hartu, zuek 3 aurrekoak, baina emango diogu lehentasuna atzean dagoen gizonari, ez gizona delako, baizik eta egon direlako osoko bilkura ia osoan hemen hitz egiten. Beraz, lehenengo emango diogu gizonari eta gero zuek 3, baina lehenengo ingo du tartetxoa 10 minutukoa, bale? Mila esker.
10 minutu pasatu indira, eta mesedez eskatuko nizueke jesarlekora juteko, eta Bai. Bai, gauza bat eskatuko izuet, hitzartu baino lehen esan nortzuk zareten eta edo elkarte edo mugimendu baten izenean aritzen baldin maziate edo a título particular, nola baitezteko, si digo, dos advertencias que siempre hago, una primera... Beti esaten dudan gauza bera da, identifikatzeko, banaka satozen edo elkarte baten izenean satozen jakiteko. Adierazi beharra dago galdera edo eskea alkateari zuzentzen zaiola. Gainerako taldeek ezin dutelako erantzun. Beraz, beste alderdiei zuzendutako zerbait esan nahi baduzue eskatuko nizueke haiekin hitzordu bat eskatzeko. Baina ez aipatu bestela babesgat betasun egoeran egongo ziratekelako. Robo plataformaren izenean nator gaur. Eskerrik asko, osoko bilkuran hitz egiten usteagatik, baina gustatuko zitzaigukeen aurretik egin izana, gure iritzia kontuan hartzeko bozketa egin aurretik. Plataforma ordezten dut, eta plataforma horren helburu bakarra da eraikin horiek babestea, hau da, nagusien etxea eta udal euskaltegia hartzen duten eraikinak babestea, izan ere gure auzoko identitate kolektiboaren irudia dira. Romoko auzoa trenbidearen ondoan hasi zen eta beti izan gara langileak bertan bizi izan garenak. Umila izan da beti. Eta ez da nahaztu nahi beste auzoekin, ez da desagertu ere. Ekipamendu berriak gustatzen zaizkigun neurri batean, kulturetxea bezalase. Hala ere, obrako barandan agertzen zen bezala, pentsatzen dugula kulturetxea bai, baina ez horrela. Izan ere, ez da berririk eraikitzen. Oraindik erabilgarria izan daitekeena eraitziz. Getxo herria bere tradizioaz arro dago eta gu auzo bat gara. Ez dugu nahi horrela astea Romoko auzoaren desagerpena. Espero delako eta beldur garelako beste obra batzuk egingo direla bertan. Ez esan olatuak ikus ditzakegula bertan. Guk ez daukagulako umore hori. Kontserbadoreak zarete, beraz kontserbatu hori. Agian etorkizunean gogoraraziko zaituztete auzoa desagerrarazi zuten pertsonak bezalase. Eta horregatik babestu behar da. Mesedez, ez erabili etxe bizitzaren aitzakia. Behar batzuk besteen aurka jartzeak ez duelako konponbiderik konpontzen. Eta ez du irtenbiderik proposatzen. Zuek hautatuak zarete. Getxoko ordezkari zilegiak zarete. Eta oraindik konponezina izango den zerbait saiestu dezakezue. Eta gainera horretaz damutuko gara etorkizunean. Hau da, berehalako eraizpena edo atzeratutako eraizpena. Nagusien etxearena, noski. Zerbait errepikatu nahi dut, oso ados gaude. Ondarea galtzen duen herri batek identitatea ere galtzen du. Zuk esan zenuen hori, alkate. Eskerrik asko. Eskerrik asko, esan duzunagatik. Daki zuen bezala, Romon bizi izan nintzen, aurra nintzenean, Urkizu kalean hain zuzen ere. Romo ezagutzen dut, Santa Eugenia plaza ezagutzen dut. Orduan, ni txikia nintzenean plaza ez zelako, eskolak baizik. Romok beti eskatu eta exigitu egin du bigarren mailako auzo bat ez izateko. Beti eskatu dute
dituzte ekipamenduak. Eta beti eskatu du bizi kalitate ona izateko, Getxon dagoen kalitate bera izateko. Eta ni oso harro nago, 2007 urtetik, Romon inbertitzeko prozesu horren buru izateaz. Zenbait jarduera edo jarduketa aipa ditzaket. Errekagane kalea, errekagane barkea, aurrezki kutsaren petrolizazioa, Gobelondo, orain Kresaltzu egokitzen ari gara auzo proiektuaren ondorioz, lurperatutako edukiontziak, eta bar, oso harro nago, orain Romon ekipamendu soziala dagoela, eta 6.000 metro karratu inguruko ekipamendu soziala dago, eta horretaz oso harro nago, eta beti egongo naiz harro horretaz. Romok merezi zuen auzoaren mailan dagoen ekipamendua, eta hori da Romo kulturetxea, eta ez da broma. Ez da broma olatuak Romoko kulturetxearen gainetik. Zuk ezagutuko duzu nik bezala Kresaltzu kalea. Beraz, galdetu nondik datorren hitzaren jatorria. Agian ezagutuko duzu horrela zein den Romoko auzoak daukan harremana itsasoarekiko. Ez da broma. Da Romorentzat naturala den esparru bat aipatzea, hau da itsasoa. Hori espazio naturala da, Getxon, areetan, badakigu zein den Gezoren iragana. Beraz, ez da broma. Kresaltzu. Parean, Kresala. Ulertuko duzu. Hori alde baterik. Bestetik, argi dago ez dugula Romo desagerraraziko, baina bai, Romori behar dituen ekipamenduak ornituko dizkiogu, eta hori da gure apustua. Behingoz, Romon ekipamendu modernoa egongo da. Nik ere nostalgia neukan eskolen kontuarekin, noski baietz. Baita eskolen patioarekin eta frontoiarekin ere, txikia zen, baina pilotarekin bertan jokatzen genuen. Baina eskolak ez ziren irisgarriak. Arrakalak zituzten, hotzak ziren, ezetasuna zegoen, eta bertako elkarteek, hau da, erabiltzen zituzten. Elkarteek eskatu zituzten berritzeko. Oso harro nago, Romon egongo delako liburutegi handiena. Nik nahi dudana da, Romon, areetan, Getxon, kulturarako sarbidea egotea, bibliografiarako sarbidea egotea, interneterako sarbidea, eta ezagutza eskuratu ahal izatea. Eta beste baliabide batzuk ez dituzten pertsonek horiek erabiltzea nahi dut. Eta izango da, udalerriko handiena, esan dudan bezala. Gazteleku bat nahi dut Getxon ere, 12 eta 18 bitarteko gazteek espazio bat edukitzeko, eta hezkuntzan oinarritutako aisialdia bermatzeko. Aisialdi hori doakoa izango da, eta hezkuntzan oinarrituta egongo da, eta hori Romon egongo da. Horrez gain, bebeteka bat nahi dut Romorentzat, eta horrez gain, pop, rock, edonolako bandek entzaiatzeko eta grabatzeko espazio bat izango dute. Hori nahi dut Romorentzat eta hori izango dute. Koralek ere izango dute entzaiatzeko espazio bat. Gizatiar bezalako elkarteek, 1000 bazkide baino gehiago dituztenek, tailerrak egiteko espazio bat izango dute. Eta zuk esaten duzu Romo desagertuko dela, nik esan nahi dut ekipamendu hori guztia jarriko dela Romoko herritarren esku. Eta oro har Getxoko herritarren esku. Bilera bat izan genuen zuekin, orain dela astebete, gutxi gora bera. Eta argi esan nuen orduan, aurre ikusten dela egingo duguna. Hori esan nuen bileran eta hori berresten dut orain ere. Bilera horretan, esan genuen biok, Joseba eta biok, aurre ikusi daitekeela. Zer egingo duzue zuek euskaltegiarekin eta nagusien etxearekin? Hori izan zen zuen galdera, baina esan genizuen. Hori esan genuen 2014an, Getxo berrin adierazi genuen hori. Beraz, ez dakigu zergatik hori galdetzen den orain. Hemen agertzen da gobernu taldeak proposatzen du babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzea nagusien etxea eta Romoko euskaltegiaren orubeetan. Horrez gain, kulturetxea berezi bat argitaratu genuen, herritarrek jakin zezaten zer egingo genuen. Romoko kulturetxeak hartzen badu nagusien etxea eta euskaltegia, esan genuen.
babes ofizialeko etxe bizitzak eraikiko dira. Bertan hori da gobernu taldearen proposamena. Beraz ez dago inolako espekulaziorik. Orduan, 2014an esaten zen etxe bizitzak eraikiko zirela. Eta dirua behar genuela, eta dirua bilduko genuela, eta salduko genuela etxe bizitza eraikitzeko. Baina ez, babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko da. 2014an esan genuen hori. Eta 2015ko hauteskundeetan, hemen daukagu EAJaren hauteskunde programa. Eta hemen agertzen da, ekipamenduak. Babes ofizialeko etxe bizitza berrien sustapena Romoko nagusien etxea eta euskaltegia dauden orubetan. Beraz, aurre ikusi daiteke egiten duguna. Normalean, herritarrei helarazten diegulako zer egingo dugun eta zerengan hartu dugun konpromisoa. Bi esaldi entzun ditut gaur. Alderdi Popularraren ordezkariak esan du, mozio batean, gobernadorea naizela, hori frankista bada ere, gobernadoreak esaten zituen gauza, baina gero ez zituen betetzen, eta niri buruz hitz egiten ari zen. Baina niri ez litzaidake gustatuko nire zikloa amaitzean esatea nik ez ditudala esandako gauzak betetzen. Eta beraz horregatik ari naiz hau egiten. EH Bilduko taldearen EH Bilduren beste mozio batean esan da, aurrekontuak hitzartu ditugu, nolabait bete behar ditugulako gure konpromisoak herritarrekiko. Eta noski, hori da herritarrekiko ditugun konpromisoak. Beraz, nolabait, aldudan neurrian bete behar ditut nire konpromisoak. Hori da herritarrekiko daukadan kontratua. Baina, bilera horretan esan nuen legegintzaldi plan bat daukagu, sozialistek eta jeltzaleek osatutako gobernu honetan, eta horrela lehentasunak ezartzen dira legegintzaldi honetarako. Eta programa honetan, legegintzaldi plan honetan, ez da aurre ikusten eraistea. Legegintzaldi planean ez da agertzen. Horrek ez du esan nahi, konpromiso hori hemen ez dagoenik. Eta babes ofizialeko etxe bizitzak sustatu nahi ez ditugunik. Beraz, zer esango dizut? Eroso nago hautestontzietan. Auzoak pentsatzen duena aipatu duzu, herriak pentsatzen duena. Eta askok uste duzue herritarren ordezkari bakarrak zaretela. Eta askotan entzun izan dut hori aurreko legegintzaldietan. Baina ez dugu eskutatzeko ezer, herritarrek dena dakite. Eta 2011-2015ko hauteskudeetan, Getxo Antzokiaren inguruko polemikaren ostean, Romoko kulturetxearen ostean, eta Romoko manifestazioak eta gero, EAJaren proiektua izan zen Romon pertsona gehienek bozkatu zutena. Eta ez genuen ezer eskutatu, hemen jarri genuen, babes ofizialeko etxe bizitzak. Beraz ni eroso nago interes orokorra defendatzen. Izan ere, gure proposamenak babes handia jaso du. Eta uste dut egokia dela babes ofizialeko etxe bizitzak egitea Romon. Romok ere berezi duelako bertan babes ofizialeko etxe bizitzak egotea. Eta nik errespetatzen dut zuen irizpidea eta zilegi iruditzen zait udal talde guztien irizpidea. Nola ez? Haiek azaldu beharko diete herritarrei babes ofizialeko etxe bizitzaren alde egiten duten eta zergatik. Hala, Alderdi Popularren hauteskunde programak aztertzen baditugu, ikus daiteke batzuk oso gardenak direla. Ez gobernu honaren gardentasunari dagokienez, baizik eta gardenak ez dutelako ezer esaten. Gauza, lausoak esaten dituzte bakarrik eta horrela modu desberdinen interpreta daitezke. Horregatik, batzuek partaidetza aipatzen dute ez daukatelako konpromisorik herritarrekeko. Ikusiko dugu zer esaten duten eta horrela aldatuko dut nire irizpidea. Ez daukadalako konpromisorik. Eta hori da, gardena, beraz, alda dezaket. Haizeak nora jotzen duenaren arabera, alda dezaket. Eta guk ez dugu hori egiten. Hemen daukagu idatzita argi eta garbi egingo duguna. Eta argi daukagu gobernu taldeak, sozialista eta jeltzaleek osatutakoarekin, sinatu dugula plan bat, eta konpromiso batzuk ditugula, baina zein da kontua? Gobernadoreak betetzea promesak, edo zer da, EH Bilduk esan duena, hauteskunde programa bete nahi duela, guk ez daukagu eskubiderik lan egiteko eta gure plana betetzeko?
edo beste modu batera esan da, nork esango zigun guri herritarrek babesa ematen digutela hauteskundeetan gure konpromisoak betetzen ez baditugu? Zilegi da esan dudan bezala. Babes ofizialeko etxebizitzaren aldeko apustua egingo dugu eta eroso gaude apustu horretan gure gobernuko bazkidekin eta edonora joan gaitezke apustu horrekin. Hauteskunde eztabaidan egon nintzen Romon eta naturaltasunez defendatu nuen proposamen hau. Izan ere, uste dut Romon ere onartuko zela proposamen hau, hori uste dut. Eta ziur nago, eta horregatik defendatzen dut. Horregatik defendatzen dut. Beste batzuek azaldu beharko dute Romon zein da euren jarrera. Guk gurea defendatzen dugu eta hortik aurrera jarraituko dugu akordioa bilatzen, adostasuna bilatzen eta ez dakit erdibideak egongo diren. Ez da izango lehenengo aldia oposizioaren estrategia hauek aurkitzen ditugula. Gobernua kritikatzeko jarrera batzuk izaten dituzte, baina niri kezkatzen nauena herritarrak dira. Nik konpromiso bat daukat eta hori betetzen saiatuko naiz. Hortik aurrera, Romoren aldeko apustua egingo dut eta orain dela denbora asko egon gara Romoren alde apustua egiten. Zuek plataforma hori sortu aurretik egon ginen ere Romoren aldeko apustua egiten. Jarduketa asko egin ditugu eta egingo ditugu. Alokairuan atera ditugu aparkaleku plazak, 200 baino gehiago, eta gauza asko aipa ditzaket, eta egiten jarraituko dugu. Romon eta Getxon herritarrek erabiltzeko moduko ekipamenduak egon daitezela nahi dugu. Romo ez da desagertuko, baina beldur horrek ez dauka zentzurik. Bukatzeko gauza bat esan nahi dut. Bilera horretan egon nintzen, eta zuek apuntatu zenuten. Kontuan hartuko dugu herritarrei esango diegulako eta apuntatu zenuten esaten genuena. Beraz, eskatuko nizueke orain eztabaida honekin, egia esateko eskatuko nizueke. Zuek bilera eta 2 egun beranduago ohar bat atera zenuten, sare sozialetan eta auzoan ere edatu zenuten, eta bitxia da, baina esaten zenuten udal erantzuleek esan zuten, Romo kulturetxea egingo zela, ekitaldi honetan, 5 milioi eurokoa izan da proiektu hori, bai? Naiz eta esan zuten babes ofizialeko etxe bizitzak egingo zituztela. Baina, astu duzue, zehaztasun hori. Babes ofizialeko etxe bizitzez ari gara. Beraz, eztabaida osasuntsua nahi badugu herrian eta auzoan, egia esan behar dugu eta errealitatea kontatu behar dugu. Esan behar dugu zer gertatu zen egitan bilera horretan. Ez da gauza bera esatea etxe bizitzak edo babes ofizialeko etxe bizitzak esatea. Herritarrek ez dute modu berean interpretatuko etxe bizitzak jartzen badugu edo babes ofizialeko etxe bizitzak jartzen badugu. Beraz, eskatuko nizueke eztabaida osasuntsua sortzeko. Hau da, errealitatea hartzeko oinarritzat. Eta guztion ikuspuntua helarazi dezakegu horrela. 2009 urtean, plangintza aldatu genuela esan zenuten, saltzeko, eta hori esen egia. Zuek esan zeniguten, uste genuen egia zela, baina ez zen egia. Hemen, 2009an, osoko bilkuna honetan, plangintza aldatu genuen Romo kultur etxeari dagokionez, baina ez euskaltegiaren edo nagusien etxearen gela kudeatzeko. Beraz, eztabaida osasuntsua nahi badugu eta ona egitea nahi badugu, errealitatea adierazi behar dugu. Bestela, eztabaida biziatuta dagoela pentsa daiteke. Ez da gauza bera esatea, etxe bizitzak egingo dituztela, espekulatzea nahi dutela, esatea babes ofizialeko etxe bizitzak egin nahi dituztela. Horretan, ados egongo gara, ezta? Hortik aurrera, entzungo zaituztegu, horretan jarraituko dugu eta lanean jarraituko dugu. Baina gure proposamena mahaiaren gainean dago. Eta berriz ere esan nahi dut, proposamen honekin guztiz ados gaudela. Defenda dezaket proposamen hau Getxon, Romon, eta berdin zait babes ofizialeko etxe bizitzaren proiektua defendatzea edonon. Nire proiektuan babes ofizialeko etxe bizitza dago. Zuen proiektuan ez, bileran esan zenuten. Ez dugu nahi babes ofizialeko etxe bizitza. Esan zeniguten, uste duzuela, arazoa dela, utzik dauden etxe bizitzak kudeatu ez direla.
Ez da nire iritzia, nik uste dut konponbide desberdinak bateratu behar direla. Gu, bagaude, babes ofizialeko etxe bizitzen alde, eta zuek ez. Horretatik abiatuz, ez da bai da dezakegu, eta eskatuko nizueke, mesedez, ez da bai dan, errealitatea hartzeko kontuan. Eskerrik asko benetan, hainbeste denbora itxaro izanagatik, badakit luzea egiten dela, are gehiago hor, eta nahi duzuenean berriro ere hitz egin dezakegu, behar baduzue, gure proposamena kontatzeko. Mila esker. Eta barkatu hain berandu izateagatik, baina osoko bilkuraren gai zerrenda oso luzea zen. Bai. Getxoko mugimendu feministaren izenean nator, eta zalantza bat daukat. Ez dakit Paula Basoloren mozioa entzun duzuen. Epaiaren 5 hilabete baino ez ditu beti. Eta epaia, hau da, zigorra luzeagoa zen. Beraz, ez du zigor osoa bete. Ez dakit irakurriko zenuten. Ez dago zalantzarik, denok irakurri dugula mozioa. Gainera, mozio bat aurkeztu da hemen, gure iritzia helarazi dugu, alderdi politiko guztiok, beraz, nik helarazi diren iritzi guztiak berretziko ditut. Kasu honetan, ordezkariek eman dute iritzia, eta ez daukat beste ezer esateko zuen proposamena zuzenean aztertu da hemen. Beraz, gure ordezkariek eta bozeramaileek esan dutena berresten dut. Oso argi esan dela uste dut. Uste dut argi dagoela, EAJaren bozeramaile bezala, planteamendua guztiz babesten dudala. Osoko bilkuran, pertsona batzuk non grata aitortzeko proposamenak izan ditugulako. Pertsona horiek oso delitu larriengatik zigortzeko proposamenak zeudenean, koherenteak izan behar gara. Alderdi jeltzaleak ez zuen horren alde bozkatu, beraz koherenteak gara, eta saldu dugu zergatik. Guztiz kontra gaude, argi dago. Delitu sexualen aurka gaude guztiz, eta mota horretako delitu guztien aurka gaude, nola ez. Izan ere, gobernu bezala berdintasunaren aldeko politiketan aurrera egitea da gure konpromisoa, eta aho batez onartutako berdintasun plan bat daukagu, eta zuek berdintasun kontseiluan zaudete, eta zuen iritzia eta irizpideak hartzen ditugu kontuan. Hortik aurrera, pertsona bat non grata aitortzeko orduan, uste dut, kontuan hartu behar dela ere, sistema judizialean bere mekanismoak daudela, beste pertsona batzuek oso delitu larriak egin zituzten, eta hemen ez genuen esan non grata pertsonak izendatzearen alde. Gainera, ni gizarteratzearen alde gaudela. Imagina dezagun pertsona batek norbait hil duela, zigorra jaso duela eta hori bete duela. Argi dago, erailketa beti salatzen eta zigortzen dela, baina zer, beti gogoraraziko diogu, bizitza osoan gogoraraziko diogu. Proportzionaltasunean oinarritu beharko gara, bai? Ni Lur Moragezaitua naiz, eta berak ez daukan ez aukerarik erantzuteko, gauza bat argitu nahi dut lehenik eta behin nire galderarekin hasi aurretik. Berdintasun kontseiluan parte hartzen dugu mugimenduko kide diren talde batzuk, baina ez mugimendu osoak, orduan ezin da orokortu. Eta, bada, ere pleno honen nahiko antzekoa non botere harremanak existitzen diren, naiz eta berdintasun kontseilua deitu, ez? Horrek daukan paradoxa guztiarekin. Baina, ni orain beste galdera bat egitera noa. Esan duzu ez, egiten duzuela kanpaina, eraso sexisten aurka, berdintasunaren alde, puntu morearen kanpaina dago martxan, tolerantzia zero, izan duzu ez, terminoa erabili izan duzu, baina ikusi dugu, ez dela zuentzako tresna baliagarria, pertsona non grata izendatzea. Naiz eta, izan daiteken, zuen eskumenen artean ez, eta dauzkazuen tresnen artean, posizionatzeko eukidezakezuen tresna leun eta erosoenetako bat, ez? Orduan, horren aurrean,
Eta ikusita, ere gogorarazi nahi dugu, hitz egiten ari garen pertsona honek ez duela kondena bete, nahiz eta esan duzuen birritan kondena bete duen, ez du bete, kondenatua izan da 3 urte eta 3 hilabetetara, ez banago oker, eta 5 hilabete baino ez ditu eman, baina ez dut horretan sartu nahi, ez? Orduan, nik galdetzen dudana da, ia zer proposatzen duzuen, pertsona honek, futbolari honek duen jarrera publiko eta arroarekin esango nuke, ez? Eta bera babesten duten instituzioek bere futbol kluba dela kasu edo beste udal batzuek, zabaltzen ari diren mezuaren aurrean, ez? Ze jarrera hartzen duzuen. Ze honekin zabaltzen ari den mezua da, badagoela jendea nahi duena egin dezakeena. Bortzatzea bada ere. Beste pertsona bat, nahi ez duen gauza bat egitera behartzea bada ere. Orduan, honen aurrean, mezu honen aurrean, zein da, zer egin alduzue, zuen eskumenen artean? Nik dakidanez, eta zuen testua aztertuz, zuen testua esaten da argi eta garbi pertsona hau kondenatua izan zela, ez dakite, uste dut 3 urtetara izan zela, egon zela kartzelan 5 hilabete, uste dut prisión preventiba zela eta gero agertu zen indultoa. Eta indultoaren arabera, indultoa izan zen partziala. Hori zuen mozioan esaten dozue. Eta uste dut, okerez baldimanago, indultoaren arabera, kondena jeitxin zen 2 urtetara. Baina kondena 2 urtetakoa izan zen. Beste gauza bat da, kode penalaren arabera, 2 urte baino gutxiagoko penetan ezarela kartzeleran sartzen. Baina pena egon zen 2 urtekoa. Orduan, zeingo dugu, salbuespena? Gauza da, sententzia bete inzuen. Kode penalak ezartzen duen bezala. 2 urteko sententziarekin ez baldin baditu antezedente penalak ezara kartzelan sartzen. Baina ez berak, edo zeinek. Orduan, bete inzuen. Eta nik uste dut, eta ni behintzat, nire uste da, sententziak izan behar dela eta penak izan behar direla gizarteratzeko helburuarekin. Bai, kasu honetan eta beste kasu guztietan. Eta alde horretatik ez dago salbuespenik, nire ustez. Pertsona bat bete baldin badu sententzia, ez dago salbuespenik. Gero, eztabaidu daiteke indultuari buruz eta hortan hitzein dezakegu luze. Nik ere indultuaz hitzein dezaket eta nire iritsia daukat, baina sententzia izan zen 2 urtekoa, indulto partzial horren arabera, baina dozeinek kondenatua izaten baldin bada 2 urtetara eta antezente penak ez baldin badut, ez da sartzelan sartzen, eta berdin da zein da delitua. Eta esan duzu, eskatzen zenutela leuna eta erasoa zela, edo erosoa zela guretzako, hain zuzen ere persona non grata izendatzea. Egia esaten dizut, niretzako, guretzako, gure herrian, pertsona batek, persona non grata izendatzea, ez da, ez leuna eta ez eroso. Da, azken batean herri bezala, sekulako balorazio txarra bideratzea eta niretzako oso garrantzitsua. Ez da, gauza, edozein gauza. Orduan, kontuz, berriz esaten dizut. Ona ekarri egin dira, persona non grata izendatzeko beste izen batzuk, oso delito grabeekin, eta ez dugu ere babestu, jeltzale bezala. Orduan, ez dugu hortan, salbuespenik egin eta koherentea gara. Hori dela eta gure boska. Ez dago, bai. Eta berdintasun kontseiluari dagokionez. Ez dakite, claro, jakin bakite, igual ez zaretele bat etorriko kontseiluaren filosofiarekin edo baina hor zaudete, batzuek, hor zaudete, eta zerbait adierazten du hor baldin bat zaudete. Zer, niko ez dut uste, edozeinek daukala denbora galtzeko nahirik. Eta hor baldin bat zaudete, zerbaiten gandik da. Eta nik uste dut gainera, esaten didaten arabera, oso aktiboki zaudete bertan. Eta nik eskertzen dizuet, baina hor baldin bat zaudete, zerbait egaitik izango da. Foro egokia delako zuen ustez,
dakit, zuen proposamenak bideratzeko edo batek daki, baina hor zaudete. Bueno, zaudetenak. Nik esaten du zaudetenak. Bai, azkenengoa mesedez. Oian enaiz, betxoko talde feministetan parte hartzen dut. Y bueno, a nosotras lo que nos parece es que con tu claro no a la moción... Ez duzu mozioaren alde bozkatu, beraz, erasotzailea babesten duzu, eta abandonatuta usten gaituzu emakumeak oroar eta biktima, zehazki. Horrez gain, argi usten duzu, edo gure ustez horrelakoa da, erakundeek eskaintzen dizkiguzuen tresnek ez dutela ezertarako balio eta ez dutela funtzionatzen. Beraz, nire galdera da, zertarako balio du salatzeko prozesu horretatik igarotzea, epaiketak sustatzea eta epaiketetara joatea, gero epaiak indulto baten bidez murriztu ahal badira. Hori zorizkoa bada eta gainera pertsona zehatz bati egindakoa bada, gainera aurrekariak esar daitezke. Beraz zeintzuk dira zuk ematen dizkiozun konponbideak pertsona horiei, abandonatuta geratzen direlako. Eta guk uste dugu zuen jarrerarekin hori da, inzuzen ere egin dizuena. Gure iritzia errespetatzen dut, zilegi da, baina nik uste du zuzenbideko estatua deritzona existitzen dela, eta horrela antolamendu juridiko bat esartzen dela. Sistema judizial bat ere badago, eta araudiek arautzen dute hori. Kode penala, epaitegi penalei dagokiena, eta bar. Bermeak esartzen ditu, baita bete beharrak eta eskubideak ere. Nik nahi dudana da justizia, benetan zilegi eta bidezkoa izatea. Baina justiziaren ikuspuntu hori errespetatzen duen antolamendu batean oinarrituta. Hau da, interesatzen zaigunean justizia bidezkoa da, eta bestela ez, hori ezin da izan. Justizian prozedura batzuk daude, kasu honetan ere, epaiketa bat egin zen, epai bat eman zen, eta horrela beste mekanismo judizial batzuk daude. Ni abokatua naiz eta jurisdikzio penalean jardun dut, epaiketa penaletan instrukzioa dago, ikerketa dago, eta ahozko epaiketa egiten da. Eta epaia ematen da, eta gero errekurtsoa jar daiteke. Eta gero indultoa ere eman daiteke. Agian ez zaigu gustatzen, edo bai, ados egon naiteke ere. Pentsa dezaket ez dela egokia. Nik esaten dut, justizia da nik nahi dudana. Baina ez dut utziko, esatea, osoko bilkurara pertsona non grata aitortzeko proposamen bat ekartzea, beste delitu larri batzuengatik egindako proposamenak ekarri direlako, eta ez ditugulako horiek onartu, ez da. Guk jarduketa esparru bat daukagu eta horretan jarduten dugu. Beste esparru batzuek, beste eskumen batzuk izango dituzte, baina gu udalean gaude. Berdintasun plana daukagu, aho batez onartu da, eta abian dago, laugarrena izan da, eta hildo beretik lanean jarraituko dugu. Guk beste mezu batzuk helarazten ditugu. Etengabe helarazten ditugun mezuak berdintasunaren alde emakumeek askatasuna izan dezaten mugitzeko eta edonora joan ahal izateko, eta beti egiten dugu jaietan eta beti. Eta jaietan beti agertzen gara erasoen aurka. Sexuala izan edo ez. Hori argi dago eta beti egiten dugu ahal dugunean eta alditugun baliabide guztiekin eta horrela egiten jarrituko dugu. Nola ez? Ados? Mila esker.